martxan goiz hastekoa gara. Gogotsu, markatutako lerrotik irten zaleak, gureetakoak eta zuenetakoak. Gure sustrai eta zarro gaude, bide berriak bilatzekoak gara, izan ginen eta izango gara. Beti horregotekoak gara, konturatu ezarren. Eta oso argituko, gure meta bakarra. Hauxe da, etxe ondo gara. Jaun Andreok, arratsaldeon, ongi etorri, itzuliko azken etaparekin gara. Ekitaldiko etapa, mendeurreneko itzuliko etapa gaurkoa da. Jotzen astelena hasi zen erlojupekoarekin Irunen. Gauzak estu daude, astea ez da badezpadako izan, astea gogorra joan da. Eta daudenak daude, eta daudenak esaterako, 23 lagun minutuaren barruan daude, hori diogu gaur minutua ez delako aldea. 128 kilometroko etapa honetan, 7 mendate dituzte, etapako bigarren mendateari dire. Xabi Orosabiaga, arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon Fermin. Zirt edo zart. Esan duguna, 23 lagun hau etzen askotan gertatuko itzuliaren historian. Minutuaren barruan eta pentsazenoako etapa duten orain aurretik. Etapa beldurgarria eta denetarako prest daude gainera txirrendulariak. Azken urte hauetan, 3 behintzat azken etapa, salkapen nagusia irauli eta lider dagoen txirrendulariak ezin izan du irabazi, uste dut horretarako aukeran gaudela, eta bereziki 2 taldek izan dezaketela giltza. UAE taldeak eta UAEk 2 ordezkari sartu ditu iesaldian, eta baita ez salkapen nagusia baina etapa garipena lehiatzeko intentzio biziarekin atera den Visma taldeak ere. 3 gizon sartu dituzte, gaur Lidl Trek taldeak galtzak betelan izango ditu Eskilmoseren liderzari usteko. Itzulia izen batzurekin hasi zen, hautagai nagusi nabarmen batzurekin hasi zen, itzulia Irunean, 3 ziren denen gainetik aurkeztu genizkizuenak, haiek etxean direla. Ikus dezagun une honetan hautagaien talde txori zertan den, aldeak nolakoak diren eta zein dauzkagun. Matias Eskilmos lideraren eta Victor de la Parte Euskaltel Euskaldiko ziklistaren artean minutuko aldea dago. Eta tarte horretan, 21 lagun. Hau da, 23 ziklista 60 segundotan. Askok lehia bitxirrundari den kontua izango dela uste dute. Eta favorito argitzat jotzen dituzten Lidl Trekeko Daniarra eta Juan Ayuso, Borako Maximilian Sassman bigarren zelkatua ahaztu gabe. Hala ere ibilbidea proposada zira-ziratik mugitzeko eta talde estrategiak garrantzia handia izan dezake. UAE da talderik indartsuena alor horretan. Ayusok 2 taldekide ditu ondo kokatuta, McNulty 6. da 13 segundora eta Del Toro gaztea 32 segundora dago. Soler ere ez dago aparte. Pello Bilbao 8. da 15, gaur ere seguru zeresana emateko prest izango dela Gernikarra. Eta Buitrago taldekidea berriz 37 segundora dago. Jon Izagirrek erorikoekin denbora galdu zuen aurreneko etapetan, baina 13. da Eskilmoseren gandik 34 segundora. Gainera, ondo baino beto moldatu izan da Eibarko etapa honetan. Azken edizioetan bezalaxe, argi dago aurten ere gainsariek garrantzi handia izango dutela. Eta gainsariek aurrekoetan baino, are eta handiago izan dezakete. Horre ikusten zan, ibilbide honekin azkeneko gune arte etzala erabakiko itzuli honen garaia eta tala izan da, ez. Jende desente gaude segundu gutxitan eta nik uste etapa politia izango dela ikusteko. Nik uste talde ezberdinak, helburu ezberdinak dauzkate, isaldian sartzea jendea, etapa garepenen bila, salkapen nagusian bila, mendiko sarean bila, orduan seguro gerra ikusiko dugula. Eta ea guk abertze pedal kolpekin gauden eta ea maiza polit balortzen dugun bukaeran.
Bueno, ja nekauta ez, azkeneko egune, gaina gogorrena da, atzeko egun eta gero gaina, hondikan neke pixia gehiago, baina, gogokin gare eta egunez egun hobeto sentitzen nahi nez, hasi que, gaur ja dana ematea eta ber noño aiau daikeun. Bai, arazoa da, neu inoiz baina aukera hogeiakin, beste 10-12 bat txirrindulari bai aukerekin irabazteko, ez oso lehia estua egonda, ez dau diferentzia handirik, eta edo zer paseu leike, kilometro bat faltan den aldatu leike, beraz, gaur ez da bakarrik hanka kontua izango, baita esfortzuak ondo kalkulatzea eta momentu egokia aukeratzea. Eibarren abiatu da etapa eta hor duzue, Alex Aranburu, maillot berdearekin, erregulartasunaren sailkapeneko lider baita. Ordu biak 10 gutxi inguruan izan da, irteera. Ibarko alkate jauna, bere aldamenean Julian Eraso, antolakuntzako zuzendaria, Unanue jauna. Eta pelotoia prest, eta hori orain dela minutu batzuk, zeia da sua dago errepidean. 23 laguneko talde daukagu, lasterketa buruan, 23 laguneko talde horretan, UAEk gaur gertutik jarraitu beharreko taldeak 2 gizon sartu ditu, hor ordezkaritzarik handiena batetik DSMek eta bestetik Fismak dute, batak zein besteak ia aukerarik ez du sailkapen nagusian. Ibilbide hautsia, ibilbide zaila, etenaldi labur-laburra, eta ja etapan sartuko gara buru belarri, 27 gradu, udan ere askotan gaurko temperaturaren behetik. Ibili izan hori gara, hortxe dituze, mailotak, horia eskilmosek darama, berdea Aranburuk, mendiko amainkesek eta urdina, gazterik onenaren mailota Ayusok eta Eibarko helmuga honetatik, Andaluzia aldera, Sevillara agur bero bat bidali nahi dugu, agurra eta agurrarekin batera, munduko animo guztiak, atletik eta atletizale guztiei, gaur gabeko partidurako. Jakintzazue, Euskal Herrian gaudenok ere, bertan bageunde bezalaxe, ari gera lebizatzen azken egunotan. Zorte hon eta gozatu, hemen etenaldi labur bat egingo dugu, eta ia, gaur etenaldirik egin beharrik ez dugu, jarraitzeko moduan gara, beraz, azurkin gora, talde handi bat lasterketa buruan, talde honetan sailkapen nagusian Brandon Rivera da aurreratuena, minutu eta 21 segundora dago Ineosko gizona, esan dizugu Fisma 3rekin dela, hemen Crashwick da hemen buruan ageri zaiguna, hain zuzen ere, mendate honetan orain urrena, bera izan zen lasterketa buruan. Steven Crashwick. Hor garbi ikusten da, Bismak atzo bezala etapa garaipen bat lortuta aldegin nahi duela itzuli honetatik. Eta mugimendu horrek eta maila handiko txirrendulariak izateak Lidl Treki kalte egingo dio. Ez zuzenean, Bismak inor arriskutsuri daukalako, baina beraiek sortuko duten mugimendu honetan. Eta mugimendu horretan sartuko diren sailkapen nagusiko beste talde eta gizon batzuk tarteko, horrek talde honi Lidl Trek taldeari mina handi egingo dio. Uste dut gaur Lidlek eta Pello ere alaxe esan du, hankak bakarrik ez, buru askorekin jokatu beharko duela. Eta Lidlentzat albisterik onena izango litzateke, alde neurrian sortzen den iesaldia UAerentzat mesedegarria ez izatea hartara, UAek ere kontrolan egin dezakelako. Baina UA ez dago gaur Lidl Treki laguntzeko kontra egiteko baizik. Eta pentsa zen olako pagotxa daukan estrategikoki zerbait antolatzeko. 4 gizon dauzka 57 segunduren barruan. Ayuso 4 segundura. Magnalti 13, Del Toro 32 eta Marsuler bera, apartesiago 47, baina arkere bere ekarpen egingo du Lidl Treki eta Eskilmoseri lehendabiziko postu egetzeko. Beraz, ja iesaldian 2 gizon sartu dituzte, jokorako 2 gizonik aulenak, Igor Arrieta hoietako bat eta Bax bestea, baina hor garbi ikusten da UAek gaur zerbait garrantzitsua antolatu nahi duela, eta horregatik uste dut. UAerekin eta Bismarekin eta Lidl Trekek egingo duen defensa lanarekin gaur sekulako etapa ikus genezakeela. Julian Bernard jarri da pelotiaren aurrealdean. Julian Bernard, Bauke Molema, Gaigan Hart, Eskilmose.
Lana uste dut izango dutela, nahi baino gehiago, seguruenik atzo ere estu hartu zuten Eskilmose taldekidere gabe, ustea lortu zuten. Uniketako bigarren eta azken igoeran eta gaur ia azurkin gora, hor da. Bi aurretik, beste bat atzetik darama, beste taldekide bat. 3 minututik gora doa aldea. Aurrean esan dugu, Ribera da Eskilmoseren gandik gertuen ageri dena sailkapen nagusian, minutu eta 21 segundora dago, errepidera egin behar dugu, Alfontxo, arratsaldeon. Bai, alan ekarri, azurkin gora dira ziklistak, 23ko multzoa apurtzen ari da, hori da metro batzuk hartuta, Steven Kreisbeck eta Reins Taramae, atzetik gainotzeko 20 ziklistak, esaldean duazen 20 ziklistak, hor dira besteak beste, Gorka Izagirre eta Igor Arrieta, zuek esan oso moduan ondueko batuta doan Brandon Rivera da, eta pelotoia 3 minutura doa, benetan zalapartatxoa izan da hasiera. Elogoi barren Xabier Mikel Azparren eta saiatu dira, iesaldia antolatzen, baina ondoren antolatu da, elkorrietan iesaldia, eta Fismak, gaur ere Fismak, bere oldarkortasuna erakutsi du, eta hortxe sartu ditu 3 gizon, Milan Bader, Kreisbeck eta Kus, eta hor da, zuloa itxinaian, Kreisbecken eta Taramaen zuloa itxinaian David de la Cruz, eta multzo hortatik atzean geratzen ari dena Bismako Milan Bader da. Atzealde honetan, Fermin barkaidazu, iruditzen zait gaur. Eskilmosek arazo gutxiago izango dituela berak, bere zuzeneko aurkariekin buruz-buruko lehian, estrategian baino. Estrategiek eman diezeioke gaur benetako mina. Eta arazo gutxiago izango du nere ustez gaur. Igoeretan, non atzo ere erakutsi zuen indartsu dagoela eta igoeretan bereak uste dut ondo egingo dituela, arazorik handiena gaur, mendatetik mendaterako tarte horietan etorriko zaio. Hor, sekulako aldea dago, buruan lanean aritu edo babesan joan, mendatetan ez dagoen hainbesteko aldea, mendatetan denek ere antzeko lana egin behar dute, lanen aritu edo babesan joan, antzeko egiten dute, ordekan askozera handiagoa dago, eta talde estrategiaren bitartez, askozeren mina handiago egingo diote. Ordekan, aldapataman. Sepp Kuss, buelta garailea, buruan, esan dugu Alfontxo, Milan Bader, ja geratu egin dela. Sepp Kuss eta Kreisbeck ditu beraz, Fismak hemen. Taramae da, Intermarxeko gizona, eta Igor Arrieta hemen. Aizek hemen gogor jotzen du, gogor jotzen du azurkin gora aizeak, saietxetik, eta benetan, tento handiz, ibili beharko dute ziklistek, Ogoize, zakarra dabil, bai. Oso zakarra ere. Eta esan duguna, temperatura altua 27 gradu, bai, haizea antzematen da. Begiratu besterik ez dago. Eta gaur etapa osoan izango dute horrela, Fermin segurazki. Bai, eta etapa osoan gainera, atzetik ezpada aurretik, eta aurretik edo atzetik ezpada saietxetatik. Ze hemen bueltak ebili behar dute. Gaurkoa den etapa izan da, haize babeserako arriskurik eta ez dago, izan ere ez baitute horrela eremu zabal bat harrapatuko eta distantzia luzean, baizik eta gora eta bera beti baiaraz baiara ibiliko dira batera eta bestera. Baina haizea jeisterakoan dare, bere garrantzi izango du, zeren hor beti esaten dugu. Profil altuko gurpilekin eta kontu zibili behar da, bizikleta kontrola gaitzagoa, azkarragoa bai, baina bizikleta kontrola gaitzagoa egiten du haizeak batez ere saietxeko kolpetxo horiek jotzen dituenean, eta eroritik aste honetan nahikoa izan dugu, kupo hori beteta dago, beraz ez aldugu horren albiste eta malgarrerik eman beharko gaurko honetan. Mailotoria, Eskilmose, iaz Suitza irabazi zuen Eskilmosek. Hori du Golturreko garaipenik handiena aurten Paris-Nizan etapa irabazita da. Eskilmose, Paris-Nizan zerri falta izan zaion ordea. Sailkapen nagusiaren jokoan azken egunetan Lakorsi Lupeko etapa irabazi zuen. Magnalti eta Jorgenson, menderat eta besteak beste. Horiek izan zituen atzetik eta atzerago. Renko Evenepoel. Berak irabazi zuen etapa horretatik ondorio bat atera behar du. Berak irabazi zuen etapa hartan Renko Evenepoeli favorito nagusiari estrategiaren bitartez eman zioten min. Evenepoelek ez zuelako ondo erantzuten jakin une erabakigarrian. Eta beste batzuekin, Jorgensonekin eta bat egin zuen, iesaldia burutu eta garaipena lortzeko. Gaur kontutan hartu behar du, hori bera, berari egiten saiatuko direla bere aurkariak. Eta horregatik, eskarmentura balietu beharko luke buruz jokatzeko. Bera baino gehiago, zuzendariak behar du patxada, zuzendariak behar ditu
eskuartean datuak, datu bilketa egin, eta une bakoitzean zer komeni den, zenbat estutze komeni den, ze lagun jartzea komeni den, non estutu eta non lasaixo gobili, hori guztia zuzendariak kudeatu beharko du, eta uste dut gaur, bere honena ere buruz, eman beharko duela oso ataka estuetan ikusiko dute euren burua eta Lidl Trekekoak. Egia esan, Xabier, hildo horretatik jarraituz, UArentzat pagotxa gaurko azken egun hau, estrategikoki jokatzeko, pagotxa benetan zuzendarientzat. Karta asko dauzka, jokatzeko. Eta onak, Alfonso, osonak, Ayuso, 4 segundura, Magnalti 13, Del Toro 32, Zuler 47, eta oraintxe bertan, iesaldien bertan ere bi ordezkari sartuta, uste dute gaur, UAek artelan bat egiteko moduko pinturak badauzkala. Gero zer egingo duten ez dakigu, zeren beste batzuk ere jokoan sartuko dira. Borak 2 gizon dauzka, Borak Schachmannekin edozeinunetan jokalezake, oso laburren ere bai, eta atzo esprintean ere erakutsi zuen gainsariak arramazkatu ditzazkela alemaniarrak. Hindley hor dago, 47 segundura, ez dugu bere kirolbitzeko mailarik onenean ikusi, eta horren bestez berak eragin lezakeen mina, bueno, erlatiboa da. Bareinek ere 2 gizon bat dauzka, Pella 15 segundura dago, Buitrago, 37 segundura, Buitrago atzo oso borrokalari bilitzen maila honean dago, beraz, hor badira 6-8 txirrendulari mugimendu asko sortu dezaketenak, mugimendu arriskutsuak egin ditzaketenak, eta Lidl Trek taldeari horregatik uste dut gaur arazoak izugarriko horapilatuko zaizkiola. Eta gero Bisma salkepen nagusitik kanpora dago, baina etapa garaipenerako oso baliabideonak ditu, eta haiek jokoan jarri ditu dagoeneko. Madariaga auzora bidean, Madarixara, eta zerrenda luze honetan, okar espanaiz esango dira bestela, Golturrekoak denak dira, bat izan ezik, David de la Cruz, 36 puntu bostekoa. Eta gura Golturretik jaitsi berria. Atera kontuak hemen, ze maila eskatzen duen, horrelako ibilbide batean, Golturreko azkeneko etapa batean, dena jokoan eta aurreneko ordura urdenean egin den iesaldia. Gaur, ez dut esango nor, baina Golturre taldeko oraindik txirrendulari apal batik galdetu dio, ze egur hasiratik eta ez, gaur gurpilean. Bazekien, gaur ez zegoela ura, ez dagoela sasoi puntuan eta mailan protagonista izateko. Beraz, errealitate gordina irentsi eta gaur lasai egoteko erabakia irteratik izan du txirrendulari hor. Goita balagun, Taramae! Zako zaharra da, Taramae, arranasa luzeko mutila, bai bere gurpilan datorrena ere. Aurrenko postuen pasada, Fermin. Sekus, azurki gainean. Beraz, iaz, Krasvik izan zen eta zerrenda horretan jarri behar dugu. Rein Taramae. Estoniarra. Azurki aurreneko zitzulia 2012an sartu zuen ibilbidean, aurrez euskal bizikletan, egin zuten ezagun, mendate hau. Txurrokak estrenatu zuen Euskal Herriko itzuliko pasaera. Orain urna Krasvik eta gaur Rein Taramae. Eta 3 minutu pasatxoko atzerapenarekin pelotoia. Alegia. Lasterketa buruan den Chavez, 2 minutu erdira dago. Lucas Hamilton, jaikoko ieskidea 2 minutu eta 14. Eta esan duguna, Brandon Rivera minutu eta 21 segundora. Iroiek izango genituzke Riverarekin hasita behin-behineko sailkapen nagusiko aurreneko 3 tokietan. Etapako 2. mendatea dau Azurki. Elkorrita izan da aurrenekoa Azurki, lehen mailakoa, urrena berriz Gorla izango dute. Orain Azkoitiara jetxiko dira. Madariagatik barrena Azkoitiara. Eta izan dakoa, 2. mailako Gorla dute zain. Egoera hau, Fermin, 3 minututa ia erdiko diferentzi izanagatik, Lidl Trekentzat ez zait oso komplikatu iruditen. Eta esango dut, nire ustez zergatik. UAE taldeak, iesaldi horrekin, ezin du baldintza hauetan behintzat itzulia irabazi. Teorian, Brandon Rivera eta beste batzuk, bera baina asko zero hobeto jokatuta daute. Beraz, egoera hau gaiztozen hasten baldin bada, UAE taldea berak ere behar badatzean lan egin ezaketa. Lehen aipatu dut, Lidl Trek taldearentzat albisterik onena izango litzatekeela, nola edo hala, UAE kontrario baino aliatu izatea. Eta oraingo baldintza honetan, hortik gertuago dago oso aurkari serio izatetik baino.
baina beste ikuspuntu bat ere badago. UAek gero mugimendua beiretara egin dezake. Bata pelote buruan lana eginez, edo erasoan. Eta ninago, erasoari gehiago ekingo diola, Lidl Treki pelote buruan laguntzea bari. Beraz, oraingoz, lasai, Lidl Trekentzat egora ez da ingaiztoa. UA erentzat ere mesedegarri ez delako, baina UA gero hartuko duen erabakia seguraski erasoarena izango da, eta orduan hasiko zaizkio arazoak bilatzen. Gatzo pieza batzuk mugitu zituen, pieza honak, eta ondo dauden piezak, eta pieza biziak. Eraso korrak oso. Behin kezabite menatzean, mendiko liderra, Urtioko etapa irabazi zuen, Hego Afrikarra, 3 minutu terdiko atzerapena, Azurkin. 3 minutu terdi. Eta hemen aldaketarik ez da, oraingoz behintzat ez da, oraingoz pastela oso-osorik, Lidl Treki utzi dute, pastela edo iparraldeko gure lagunek esaten duten bezala bizkotxa, jandezatela eurek oso-osorik. Eta etapak eskainiko duen opilak geuk gastatuko dugu. Mendeurreneko itzuliko azken etapa. Itzule abiatu zenean azken etapan. Egoera hau, izan behar genuenik ez genuen asko esango. Nire esan dugu lehen ere, astea joan da alakoa, markakoa. Azken aldi honetan, zoritxarrez eroriek izan dira han eta hemen albiste. Hasi, Flandrian Barrena, Jasper Stuyven, Pedersen eta batez ere Wout van Aertek izandako erori larriaren gatik, gero hemen itzulien izan direnak, eta atzo bertan beste bat, non eta Paris-Roubaix ikuskatzen ari zirela, ibilbide ikuskatzen ari zen John Degenkolb, Paris-Roubaix irabazteko txirrendula alemaniarra erori egin zen, eta bihar irtengo ote den edo ez ote den oraindik ez dakite seguru. Kontua da, atzo erori egin zela eta beste bainera aste honetan Frantzialdetik ere erori hori izan dela albiste. Eta horren harira, Richard Pluk, Bisma taldeko manager nagusiak esan du, erorien kontu hauek eta albiste horiek, kirola saltzeko behintzat ez direla bat ere albiste hoena. Baina, nik uste dut, kirol honek beti izan du hortatik eta horrekin beharko du. Egia da, arrazoi txarra direla, baina nola saiestu? Hor dago koska, nola saiestu? Zerrenda ikaragarria da. 40 lagun inguru bat dira. Golturreko 40 lagun inguru honetan geldi daudenak. Aipatu duzu azkena. Flandriako turrean izan zen erorikoak ere, Van Aert, Stuyven, Kirch, kanpoan utzi zituen, Bismak une honetan, pentsa, Van Aert, Vineko, Kelderman eta Barlemen min hartuta dauzka. Grupamak, Godi, Molar, Genie, Vandenberg, Lidl Treke, Kirch, Stuyven, Tesfasion, zerrenda ikaragarria da. Intermarxak Tixen, Mari, Van Popper, Boi, Rowe, Heiduk, Narbier, Movistarrek atzo eroi eta min hartadiren Serrano Pelayo, Nairo Quintana min harta dago, boltan erorita, Javier Romo ere geldi dago min hartuta. Zerrenda bukatzen ez dena, Educazione, Rui Costa, aurrekoan hori zen Queen, UAek ere badauzka, Barontxini gaztea duka geldi, UAek min hartuta, eta negutiko da bain, eta bainek luzerako segura. Eta hundiarekin gainera. Arkeak ere bai, Kapio, Ber, Borak ere bai, Kamna entrenatzen egizela, Roglic, Roglic aparteko lartasun geztu, baina lasterketatik kanpo geratu zen minarta, Igor Arrieta, itzuliari da, ez hau bestea da, hau gaztea da, Bax, Soerk, Bax. Igor Arrieta bezalaxe, Argala eta Luzea, biak baitira, iesaldian une honetan. Soldadek, gainera, Ebenepoletan landa, biak galdu duten itzulian. Eta biak geldi, eta egun batzutan, aste batzuk geldi egin beharko dituzte. Bareine Moritz dauka min hartuta. Astanak ebai, Gatzoli eta Mulubran. Zerrenda, eta jarraitu egingo nuke. Eta bai, beti izan da, baina egia da, aurten dena
apirilean pilatu dela. Dena batera eta batez ere izen handiak. Hori da kontu, izen handiak. Horiek arrabotsa handia bat sortzen dute eta horregatik hasten da jendea horren zergatia eta ondorioak aztertzen. Eta da kontu hori badabilela. Txirrindulari geurek onartzen dute eta gehientsunek ere inglesez, orantxe pelotoiko hizkuntza nagusia inglesa dela esan genezake eta denak hitz bat aipatzen dute. Crazy. Gero eta eroago dela euren ibilia, bakarrik ez dago, presio gero eta handiagoa, garaipenaren garrantzia etaren ondorioak denen nahi dituzte, eta horre guztiak eragiten du denak adarrak hausten ibili beharra. Gero materialaren aurrerapenak ere hor daude, galgak hobeak dira, baina azken unen arte inork ez du galgarik sakatzen dutenean batzueko hobeto, beste batzueko okerrago, eta gero nik uste dut oinarrian faktorerik garrantzitsuena giza faktorea dela. Norberak duen abilezia teknikoa ez da berdina, eta gero hori guztia gainera dena batera kudeatu behar da. Zu oso trebea izan zitezke, baina zure aurretik norbaitek akatsen bat egiten baldin badu, edo aldamenekoa erortzen baldin bazizu gainera, norberak errurik izan gabe ere, hankaz gora joan daiteke eta eroriaren ondorioak sufritu. Beraz, 100 bat ezaugarri daude, eroriak eragiten dituztenak, eta eroriak saiesteko ez da nahikoa errepideko segurtasuna eta horrelako kontu batzu konpontzea baizik eta bestea hainbat aldagai ere badaudenez, konponbide oso zaila duen afera. Ez garaten behera, laster dira, azkoitian. Lehiaketaren berri berri zuegu. Atzokoa argitu behar dugu horrena, atzo udaberri klasikoa, azkeneko zein urtetan egin zen, galde egin genizuen. 2019an izan zuen udaberriko klasikoak bere azken ekitaldia. Eta Jon Arrieta berezi hartuk, esoko du Etxendoren Mailota, Iruñera doa, Etxendoren Mailota. Jon Arrieta berezi hartu, esan bezala, sariduna. Eta gaurko galdera, luzatuko dugu, bide batez, zein txapeldun handi da urten giroa eta turra kateatzekotan. Bada handi bat, urten biak kateatu behar dituena. Aukera bat, Binego, B aukeran Ebenepul eta D aukeran Pogačar. Gauza garretxamar geratu dira. Binego izan duen istripuarekin. Eta zein da? Eta Binegoren inguruan esan dute gainera, oraindik ez dakitela seguru Frantziako turrean parte hartuko duen, ala ez dago zen, asteetan erabakiko omen dute hori. Hasieran uste zena baino ere kolpe handiagoa du. Aurrena oso larria zirudien, han lurrean etzan da egontzenean, gero lehendabiziko azterketak egin eta gero lepauza jausita eta saietxe zur batzuk ere bai, baina gerora ikusi zuten motorak bat duela, eta medikuek eta esan dute normalean ezurren austurak eta nahiko protokolorizatuta egoten direla, eta badakitela gutxi gora bera, egun gutxiren baitan, ze egunetan zehazki izango den entrenatzeko gai edo lanean hasteko gai. Neumotorasak eta horrelako kontua komplikatuagoak izaten direla, eta hor ezin dutela zehaztu noiz osatuko litzatekeen Binego. Binegoren hasiera bateko planteamentua zen, orain itzulia lehiatu eta atxeden hartzea, maiatzean alturako konzentrazioa egiteko da zuen Espainian, gero ekainaren hasieran Dauphiné Libere lehiatu, handik berriro alturako konzentrazio txiki batera, Tinesera segurazki, Frantziako Alpetan aurreko urtetan ere egin duten moduan, eta gero ekainaren 29an Florentzian abiatuko den Frantziako turren irtetea. Orain, plangintza guzti hori bairalatu egin beharko dute, edo ikusiko dute ea maiatzean konzentrazio egiteko moduan izango den, edo ez den, turrian aurkezten baldin bada ere, ze baldintzatan aurkeztu daiteken, eta hori guztia aztergai izan beharko dute orain Visma taldea. Gorla. Ja, zere pasatzen lasterketa Gorlatik. Azken 3 urteotan pasada gutxik egin gabe lasterketa Gorlatik antzeko hilbidea. Izan baitu itzuliak azken urte hauetan. Carreiro, Portugaldarra izan zen, Gorlan, lasterketa buruan, iaz, orain 2 urte, Formolo. Eta orain 3 urte, Patrick Eban. Hemen talde txoba daukagu, 20 lagun inguruko taldea, lasterketa buruan. Eta tarte politarekin, 3 urte erdira pasada zurkien, oso segundu gutxi. Jandizkio pelotoiak lasterketa buruari, azurkiko jetxieran.
Eta askoitik pasaeran, ia ezbeharra ere izan dugu, ia Ineoseko autoak molema bota du, baina zorionez ez da ezer gertatu, eta susto batean bezala geratu. Harrison Bot, aurreko batean ihesaldian sartu zen Kofi taldeko txirrendularia, medikoaren autora jaitsita, zen bat, badu, arazoen bat. Kofi esek aurrean Gorka Izagirre sartu du. Kofi esek, hor dauka, Jon Izagirre saikapen nagusian. Hogeita 14 segundura. Jon Izagirre. Eta Jon Izagirrek gaur, nolabait ere bere ametxean pentsatu beharko den kontua da, azken urte hauetan itzuliak azken etapan izan duen iraultze horretan, berak pisu handi izan zuela 2019an, eta orduan, gaur baina atzerapena handiago zuela, Buchmann lidertzenean, 54 segunduko atzerapena zuen sailkapen nagusian Jon Izagirrek, eta azken etapan oso ihesaldi interesgarri bat burutu zuten, Adam Yatesek irabazi zuen, hementxe bertan, gaur helmuga dagoen leku honetan bertan amaitu zen gainera. Okerreko bidea hartuta gainera, egun hartan Adam Yates. Adam Yatesek gero hemen garaipena lortu zuen, eta Jon Izagirrek 54 segunduko atzerapena irauli eta 2019an itzulera eman zuen. Beraz, gaur nolabait burutu beharreko lanean hori gogoan izatea komeni zaio. Gero beste 2 urteetan ere azken etapan aldaketak izan dira, ez hemen amaituta, baizik eta Arreten izan ziren amaiera, baina 2021an McNulty lider zela. Roglic etapan 23 segunduko atzerapenarekin abiatu zen, Roglicek egun bikaina izan zuen egun hartan, Godirekin batera ihes egin eta Arraten Godik irabazi Roglicek eraman zuen itzulia, eta orain dela 2 urte, 2022an Ebenekulek 2 segunduko tartea ateratzen zion Daniel Felipe Martinezi, eta Jon Izagirrek Arrate gainean etapa garaipena lortuta, Kolonbiararentzat izan zen itzuli hura. Ebeneko 24 segunduko atzerapenarekin helmugaratu zuen eta. 2019an ez bezala, Jon Izagirre jende asko dauka, sailkapen nagusian aurretik, jende asko, jende ona, Del Toro, gainean dauka Buitrago, aurretik dauka Pello, aurretik dauka McNulty, aurretik dauka Bokelan, Ayuso, Schachmann, eta lidera Eskin Mose. Zabetzela, 54 segundura dago Jon Izagirre, gogoratu Pello Bilbao, 15 segundura dago Alex Aramburu, bigarren euskalduna, 23 segundura dago. Eta hirugarren euskalduna, laugarren euskalduna, sailkapen nagusian, Victor de la Parte da Euskal Teleuskadiko aurreratuena. Azurkin, 20 graduko temperatura. Eta hortxe, bidegurutzea eta gorralako igoera. Temperatura aipatu duzula eta 27 gradu lehen ikusi ditugu. Pello Bilbao eta beste txirrindulari batzuk lepatzean, Frantziako turan ikusten ditugun bezala, izotz poltsatxo bat zutela abiatu dira. Da, gorputz temperaturari bere normaltasunen eustea eta temperatur hori ez igotzea pentsa zeinen garrantzitsua den errendimendurako. Temperatura gradutxo bat igotzea nahikoa da errendimendua nabarmen jaisteko eta horregatik hartzen dituzten neurri. Gaur, abiatu ez direnak, besteak beste, Altsasuko etapa irabazi zuen, Quentin Hermans. Abiatu poltsatxoarekin egin du Pellok, abiatu horretik ere poltsatxoa zeraman. Kolkoan, bizkarrean sartuta, Pellok. Temperatura fresko mantentzeko. Hori aipatu du da. Esan duzunez, abiatu egin dela poltsatxoarekin ikusi dugula, sinadura kontrolean aurretik ere ja poltsatxoa bizkarrean sartuta zuela Pellok, bai. Ez dela zain egon abiatzeko aurretik poltsare. Egonean, hemen eguzkietan eta temperatura, hau da, ez da gainera beharrezkoa esfortzu egitea temperatura igotzeko. Esfortzu egin ezkero, temperatura beroa lima da, areta gehiago igotzen da, baina neurri horiek aldez aurretik hartzen dituzte, gorputza fresko dutela abiatu alizateko. Hau da, erlojuaren kontrako saiotan izaten dituzten txalekoak eta horrelakorik ez dizkigu gaurkoan inori ikusi, baina lepatzean bai izot poltsatxoak jarrita. Gorla eta Krasvik etorri da berriz ere burura. Krasvik bere taldekidea Sepp Kuss. Gorlan etorriko zaio zera burura McNultyri, Xavier. Bai. Hemen hartu zuen estu Alex Aramburu bereziki. Gorlan behera McNulty mailo toriarekin zela eta Pogačar aldamenean zuela. Hemen
Jarri zuten den hankaz gora, Alex Aramburu, Jon Izagirre eta Barri zentzen egun hartan. Sekulako jetxiera egin zuten eta etapa gogoangarriak bizi izan dira hemen itzulian azkeneko etapan. Ibilbideak hortarako aukera ematen du eta gaurko baldintzak ere uste dut aproposak direla. Batetik, ez dago talde oso nagusi eta zapaltzailerik. Liderra ere ez da, erabateko bermea ematen duen horietarikoa. Eta aurkari asko dauzka, maila honeko aurkariak, eta talde asko sortu nahiko dute mugimendua. Beraz, uste dut, osagarri horiekin, Fermin, gaur ezinbestean, hemendik aterako den platera aski gozoa izango da. Gaurko etapako mendaterik luzena da gorra. 9 kilometro terdi pasatxo. Benditza 5,5, bataz beste osotasunen hartu ezkero. Aurreneko erdia gorra. Bereziki. Betzen aldi batzuk eta baditu. Eta Krasvik eta erorikoak etortzen tezkegu burura. Krasvik ikusita. Eta honek izan zuen, handiena Italiako giroan izan zuen, maila arrosa soinean zuela. Añelon. Bai jauna, elurorma jota angeratu zen. Krasvik. Badira, erori batzuk beste batzuk baina askoz ere erabakigarriagoak. Eta txirrendulari batzuen bizitza aldatzeko moduen egon direnak. Bat hori da. Krasvikek giro ura iaia hankabakarrarekin ez, baina ordura arte behintzat oso ondo eraman zuen, oso sendo zegoen, gorputzez eta buruz ere bai, taldeak ere babes lanun egin zion, baina erori bazen erori, dena irauli zitzaion. Eguna gau bihurtu zitzaion eta handik aurrera gerora gainera, ez da inoiz kirol maila hartan ibili. Ordungo gorputzaldirik ez du harrapatu. Talde langile bezala sekulako lanak egin ditu, baina taldean bertan ere lider asko zero hobeak etorri zaizkio, gerora Roglic, eta orain zer esanik ez Binego, baina Roglic edo Krasvikentzat mugarri izan ziteken garaipen ura, erori hark galera zizua. Eta beste bat, horrela markakoa gelditu zaiguna, ez erori batengatik, baina segurazki bizitza aldatuko zion eta garaipen asko eskura zuena Roglicen izango da. Baina beste arrazoi batzuengatik izan zen ura, baina badira oso baldintza harrigarrietan txirrendulari batzuk ahalmena eduki garaipena lortzeko eta ahalmen hori gabe gelditu direnak. Krasvikek, iaz bertan Dauphinean ikaragarriatu zuen. Bigarren etapan erori eta lepauztaia eta pelbisa utxita erretiratu zen Krasvik. Krasvik erori egin da palmaresa da, Fermin. Ikaragarria. Ez Kelderman adinekoa, bere taldekideak adinekoa, baina batzuk badira... Honek ez dauka hautsi-ez-duen ezurri. Batzuk badira, iaia garaipenen aldamenean beste zutabe bat erorikoekin egin ezkero, ia parez pare gelditzeko moduko palmaresa dutenak. Eta hori, pena ematen du horrela hitz egitea, baina uste dut ala dela. Hori ez da kasualitatea izaten, hor gabezia batzuk badaude. Gabezia teknikoa gehientsuenetan, erabaki okerrak, batzuk beti lurrean bueltak abiltzea ez da patuak ala nahi izaten duelako. Onak direnean, euren bertuteak goraipatzea gustatzen zaigu, baina uste dut, eta jakina hemen iritziei buruz ari gara, eta iritziak zuzenak edo erratuak izan daitezke, baina uste dut, nahiko objektiboki izan daitekela txirrendulari batzuk teknikoki arazo handi xamarra dituzela. Una Krasvik egiaz Dauphinean izan zen bat, eta gero orain bi urteko turrean Alpeduzko etapan, hasieran, zer da, eta bakarrik erori egiten dela, bazakor bat gurutzatuta, ontzen hankaz gora, bera eta orduan beste bat ere bai, zakorrak Lampard ere bota zuen. 3 minutu terdirekin segitzen du iesaldiak, talde hundia, lasterketa buruan, 22 lagun, eta 22ko multzo horretan, berriro diogu, Brandon Smith Rivera da. Eskimose lideraren gandik gertuen ageri dena, minutu eta 21 segundora. Hurrengoa, Esteban Txabez izango da segurazki, 2 minutu eta 29 beraz bien artean minututik gorako aldea dago. Horregatik diogu, iesaldi honek kalte Lidl Trek taldeari bakarrik ez, atzean doazen eta itzulia irabazi nahi duten beste batzui ere egiten die. Eta hori bere txarrean, Lidlentzat abantaila batera izan daiteke. Behar bada gerora, ikusita Lidlek aurrekoekin bat egiteko gaitasunik ez duela, haiek ere lanean has daitezkelako. Edo,
erasokas daitezke. Eta hori bai da liderentzat kaltegarria. Berriro diot, nik uste dut gaurko giltzarri nagusietako bat UAE taldeak duela, txirrindulari asko, oso onak, eta Eskilmose lideraren gandik oso gertu dauzkalako. Gorran gora, eta sufritzen. Ja sufritzen. Bai, Baksari da sufritzen. eta aleka jauzen ari dira, multzo horretatik. Ziklistak oraindik multzo nagusia handia da, baina aleka jauzen ari dira. Eta igoera guztietan erantzukizuna hartu dena Fisma izan da, beti aurrean eta erritmoa markatuz. Hau, iraupen proba. Hauxe da benetako iraupen proba. Erritmo bizi-bizia jarri, bai aurrean alatzean eta hiri honetan, aleka aurreko eta hartzeko taldeak jendea galdu egingo dute. Eta aurrean, Baksari da sufritzen, eta segurazki liderlekuek ez dute penarik hartuko horrekin. UAEk hartara aurrean gizon bakaldu egingo luke, Igor Arrieta bakarrik edituko litzateke gero atzetik norbaitek eraso egin eta haiekin lotura lana eginez gero ere lanerako, eta horren bestez liderlek segurazki halako alaitasun batekin ikusiko du. Pax balarrian zen Davidela jakitea, herberetako txirrendulariak. Ezingo duelako segurazki hain ibilbide gogorrean lan oso erabakigarririk egin. Ibilbide gogorrak hori izaten da. Ibilbide gogorrarekin min eman dakioke edozeini, baina ibilbide gogorrean protagonista izateko sekulako ahalmen fisikoa behar da. Eta iesaldian sartzea ez da nahikoa izaten, gero ahalmenak laguntzen ez badin. Mateo Sobrero aurte Milano San Ramon ikusi genuen, esperoz genuen lekuan. Pollio pasata, Mateo Sobrero aurrera llegatu zen, talde txoan sartu zen. Horrengo zitzaio demora jaten ari, talde nagusia lasterketa buruari. Lasterketa buruan, jende ona dago. Ze batetik, saikapen nagusia da. Bestetik, etapa. Saikapen nagusian aukera asko ez, aukera guztia galduta dagoen jende asko dago. Lasterketa buruan eta igotzaile politak dira. Hemen da, Brandon Magnalti, hor da Juan Ayuso, hor da Castroviejo, Mar Suler, Toro, Magnalti, Eskilmose, Geigenhardt, Agnoli, Borako Hinley, Schachman. Begira, Fermin, oso ondo kokatuta, eta Borakoek ere sinisten dute, eta Schachmanek esango du. Bueno, ben gelditu nintzen, irtepa garaipen lortu eta salkepen nagusia irabazi ezin da. Behar bada kasu honetan, atzo garaipen arramazkatu nuen, bigarren postuan salkatu nintzen, garaipenan eleian ebili nintzen atzo Amorebietan Gregoire eta Hor Luis Aularrekin eta batera, eta akaso bate daki, aurten etaparik irabazi gabe itzuli eraman dezaket. Schachman sinistuta dago, Schachmanentzat urte beltzak izan dira azken hauek, garai batean oso maila honean ibili zen, baina gerora bera egin zuen txirrindulari alemaniarrak, eta hor ikusi da gainera Bora taldeak zen nolako erabaki hartu duen benetan Frantziako turra edo irabaziar izateko, hau da, Roglic sinatu dute, eta Schachmanek arazo asko izan ditu azken urte hauetan. Orain dela 2 urte bertan ere urte sasoi honetan Ardenak korritu gabe gelditu zen, Paris-Nizan urte hartan bertan erlojuaren kontrako saioan ezen irten gaixorik zegoelako, positiboan Covidean positibo eman zuen eta Mallorcan ezin izan zuen denboraldia abiatu, azkeneko 2 urtea berarentzat txarrak izan dira, txarra benetan. Berze Julian Bernard. Feline gero segitzen du. Eta egin duena aurre egin du talde honek. Terdirekin pasadira zurkien, 75 gerturatu zaio buruari. Beraz, minutu laurdena. Jandio, tarte honetan. Tarteri gozoenean da orantxe. Gorlako iguerako tarteri gozoenean.
Nik uste dut Eskimoserentzat eta lasterketaren nondik norakoan puntu garrantzitsuak Krabelin izango dela, Fermin. Helmugatik 67 kilometrora dago. Krabelinen ikusiko dugu, batetik Lidl Trek taldeak egindako lanaren ondorioak zeintzu diren, hau da. Zenbat jenderekin gelditzen den Eskimose. Azken 67 kilometroak kontrolanerako jende desenterekin osatu behar baitira. Hor segurazki ikusiko da, aurreko taldetxo honetatik ere, zein gizon abarmentzen diren. Ez pentsa, 20-22 gizon hauek Krabelinen gora dena batera joango direnik, ez da urrik eman ere. Eta bestalde ikusiko da, ea UAE taldeak, 67 kilometronen faltan norbait aurrera bidaltzeko aleginik egiten duen, edo ez, teorian, Zulerrek beharko luke, urrutienetik jotzeko ardura izango duen Zulerrek izan beharko luke, 57 segundura dago, eta gero Del Toro eta Magnanti eta zer esanik ez Ayuso, Eskimoseren gandik gertuago egonda, distantzia zere laburragoan saiatuko dira, beraz Krabelinen uste dut, 3 gauzoien entzat ikusiko ditugula. UAren erabakia, aurrean nortzuk gelditzen diren buruan, eta Lidl Trek taldeak zein egitura duen Krabelin gainera ailegatutakoa. Horrune batean Lucas Hamilton ikusi dugu, Jaikoko gizona eta Jaikoz izpare bat egin dituzke. Xabiaga, batetik Lucas Hamilton ez dela bat eribili, bola da ona izan zuen Lucas Hamiltonek, urte onak izan zituen Lucas Hamiltonek, orain diziklista beno, gazte samarra da, bestea Dunbar, talde zaldatu eta ikusi ere ez dugu egin, hemen, Eddie Dunbar. Lucas Hamiltonek, pentsa, 2008 batean Paris-Nizan laugarren amaitu zuen, Erromandian 8garren, Kopi Bartali asteari irabazi zuen lehenako, Tirna Adriatikoen etapa garaipena lortuta, eta 28 urterekin egia esan badirudik goia jo, eta ez duela gero gorago egiten. Eta antzeko zerbait esan genezake Dunbarren inguruan ere. Nik uste dut 27 urterekin txirrindulari horri batez ere egonkortasuna falta zaiola, giroan lehen urtean 7garren egin zuen bai, baina lider sendo batek ematen duen segurtasunik ez du ematen txirrindulari Irlanda. Itzuliko azken etapa erabakigarria, inoiz baino erabakigarriagoa kontuan izan da. Zenbat jende dagoen sailkapen nagusian minutuaren barruan. Hortxe duze profila, bigarren zatian sartuta Gorlako Igoranetako bigarren zatian jada etapa. Eta eridan barra ipatu eta danba hortxean, hor, 63 dosalarekin, orain zutitu den Irlandar txiki hori duzue, izketaiega izan dugun 27 urteko gizona. Giroan lehen urtean 7garren bai, Hungariako turra irabaztako gizona da, Kopi Bartali asteare bai, baina hemen itzulian eta oroar, azken denboraldi hauetan, espero zena baino gutxiago ematen ari den gizona. Eta 211 zenbaki duna, atzo etapa irabaztear izan zena, Caja Ruralgo, Aular, Luis Aular, horten garaipenik gabe da, taldeak baditu garaipenak, berak ez. Eta berak atzo ze aukera izan zuen berak eta taldeak, Golturrean, eta non eta etxean, itzulian, etapa irabazteko. Hor Luisek etxean ez, baina taldeak etxean. Hor Luis venezuelarra da. Atzo sprinterrek eta sprinterren artean uste dut Alex Aramburu eta bestaldeetan Jaiter, aipatu behar ditugula haiek ere aukera ona galdu zuten garaipena lortzeko. Uste du gainera Ineosek eta atzo ere esan nuen, nire uste zetzuela oso lan honik egin, etzait iruditzenetan Jaiter, han joan da, Carlos Rodríguezek egin zuen mugimendu egin beharko zukenik. Uste dut eta Jaiterri laguntzen ibili beharko zukeela, ari babesaman eta alduen neurrian sprinta bideratzen. Ez da sprinta bideratzeko txirrendularia proposa, baina erasoa jo eta pelotoiari atzea erakusteko ere ez, eta horregatik uste dut eta Jaiterrekin aukera gehiago zegoela zerbait egiteko Carlos Rodríguezek berak hartuako erabakiarekin baina. Ja, itzulia irratia zehari den esaten. Para la escapada a velocidad de Vergara, resaltos elevados en descenso. Attention, Galant Sistergel. Galant est en grève 51. Speedball 1 de D'Angel à Together 61. David de la Cruz, metro batzuk hartuta. Katalana. Kamustu den gizona. Garipen politako baditu, David de la Cruz, gaztebeteko probetan. Maila honetako probetan.
asko ibilitako da David de la Cruz, baina esan duguna gaur egunia kamustuta da talde aldaketa ere izan du. Egia esan, astanan etzen asko ibili. Astanak urteetan kosta intzitzaion eta adinarekin, gero eta gehiago kostako zaio, ze adinan aurrera doa David de la Cruz, eta ja senetik honenak eman da, izango dela maila honetako probetan. Bera kulturren jarritu nahi zuen eta azken unera arte itxaron nahi izan zuen, baina mai gainean zeukan eta sinetu zezaken kontratua, 34 urteko Kataluniarrak talde suitzarrena zen eta bere bitartekariak esan menzion. Obede hau ziurtatzea, bestea ez duk bate segurua eta horregatik mailaz ketxita dabil, mailaz kirol mailaz eta talde mailaz ere bai. Orain hemen ahalegina egiten ari den David de la Cruz. Hemen daukan honena da, gutxinez bere buruarentzat egingo duela egiten duena, talde handiagoetan, Astana eta beste batzuetan talde langile gisa aritzen zen, bera oso garraila ez baita izan, garaipenik handiena Naranko gainean Espainiako bueltan 2016an lortutako etapa dauka, Parin izan, hemen itzulian, Donostian irabaztako txirrendularia da. 2017 urtean, urte hartan bertan Parin izan ere garaipenan lortu zuen, eta orduan bai ematen zuen koska bat gora egin eta maila honeko txirrendulari izango zela, eta maila honekoa izan da, baina ja 34ekin Sabadoko txirrendularianek seguraski honenak eman da ditu. Garaipen polita dituela esan duzu Fermin, eta honek historia ere oso polita dauka, izan ere 19 urte zituela eta supermerkatu batean lanean ari zela mendi bizikleta bat erosi zuen eta Purito Rodríguez eta horrelako batzuekin ibiltzen zen bizikletan eta konturatu ziren txirrendulari honek ibiltzen zen gutxirako sekulako doaiak zituela. Eta ja bizikleta seriogo bat erosi, afizionatuetan korritzen hasi eta horrela erakutsi zuen profesionaltarako gaitasuna bat zuela. Beraz, historia oso polita eta horrela ikusten da, atzo Ander Okamikarrekin esandako antzeko historioa. Gaia izan ezkero, talentu izan ezkero, beranduxiago hasita ere, elitera llegatu daitekela. Hautzen gaur bezalaxe, Gran Kaminon, azken etapan egintzen agerraldia de la Cruzek. Ribadabian amaitu zen etapan, ibili zen talde txogatzean sartutan, beste Asier Etxeberria ere bazen. Gero bezperan bezala. Jonas Binego izeneko batek eman zion errematea egunari. Eta Azurkin bezalaxe, esan beharko dugu, pelotuaren atzerapena 3 minutu terdirekin segitzen du honen beste ziesaldiak. Etapako 3. mendatea gainditzera doa zenean. Hurrengoan gauzak eixego argituko dira. Hemen David de la Cruz. Aurreko batean Fermin, eta orain mendatetik aurreneko postuan pasako delarik, Meindesen inguruan badakizu nola esan genuen maila honeko txirrendulari zela, eta Frantziako turra 3 aldiz 8. postuan amaitutako gizona zela. Begira bitxikeria bat. Txirrendulari honek 7. amaitu du Espainiako buelta 3 honek ere. Beraz, maila honeko txirrendularia izan da, 3 aldiz 7. postuan zelkatzeko, 3 astetan, maila hona eta erregulartasun ere behar dira. Eta maillot gorria jantzitakoa da, David de la Cruz. Espainiako bueltan lidertzan ibilitakoa da. Donostian etapa irabazi zuenean, Euskal Herriko itzulian, Lefebvrerekin zen. Quick Step taldean zen orduan de la Cruz. Borrako azken zatian, pelotoia, maillot horia, taldekideen babesean, Ara xiromenatzean. Baren ere uste dut mugituko dela. Atzo Buitrago egon ez zinda somatuko genuen. Eta pedalkolpe honarekin gainera. Moniketako 2 goeretan agertu zen. Eta Pello Bilbao ere lanerako gogo. Hemen irten aurretik berarekin izandako solasaldian. Ez du bere nahirik eta intentziorik ezkutatu. Garbi esan du. Bai, gaur. Era bat motibatuta. Gaur motibatuta ez dagoena. Alperri da bilemen, eta uste dut Pello Bilbao, Buitrago, hoiek ere ekarpenen bat egin gauta. Pello podiumik ez du ezagutzen, Euskal Herriko itzulian, etapa garaipena dauka. Pello orain 2 urte 5. sailkatu zen, orain 3 urte 6. 2018 8. izan zen. Pello Bilbao hor dago, sailkapenean 15 segundora
Pello Bilbaok badu itzuli bat bere palmaresean, baina maila paleko itzulia Kanadan boseko turra irabazi zuen Caja Ruralekin. Nagusitu zen Gernikarra. Kulturrean, asteeteko probetan postu hona dauzka. 3 asteko itzulietan, gogoratu, Giron bi etapa bai dituela, Iazturrean estrenatu zuen. Pello Bilbaok garaipena eta astebeteko kulturreko itzulietan, azken urteotan Emilia Herrietako turrean ibili da, podiumean aurten bigarren ez zapaldu du, UAEko turrean podiuma, iaz laugarren izan zen, Tirreno Adriatiko aurreneko 10etan, Polonian podiuma, orain 2 urte, iaz Daunen podiuma, esan dagoa, etxeko lasterketan ez du inoiz podiuma zapaldu eta gaur ondo dela. Hortxe behar dugu, podiumen ezpa, podiumetik ondo gertu ikusiko dugu Pello Bilbao. 8. postuan dago, 15 segundura, segundu gutxiren baitan, dantza handia dago. Bai bezala ez bezala bai izan daiteke gaurko honetan. Horko Fidizek ezkerraldetik begira nola daraman, Jon Izagirre 2. postuan doan elastiko gorridun hori da. Jon Izagirre, badazpadak, horlako jetxieran lehen ere bera azio egindakoa denez, ondo kokatuta pasa nahi du mendate gaina. Maiot berdea, ez dut ikusten, Alex Aranburu. Hortxe eskubitik, Fermin. Bai, horrentxe eskubitik. Euskal Teleko gizon baten aurrean. Alex Aranburu, Pello bera ere, aldapa bera, zoragarri ondo moldatzen da. Teknika hona duten gizonak dira. 3 minutu eta 54 segundora, pelotoia Gorlan. Etapako 3. bota dute. Aurrean 20 lagun eta 3 minutu eta 40 segundu inguruko atzerapenarekin. Etapako 3. mendatean. Arratsaldeko 3:27 ditugu, iragarkinta eta aurreneko tartetxoa egin behar dugu. Iragarkitara bidean gogora dezagun gaurko galdera, zen txapeldun handi da aurten Giroa eta turra kateatzekotan Binego Pogačar edo Ebenepul utzi zuen erantzunak Instagrameko kontuan eta etxe ondok emandako maiotaren zozketan sartuko zarete. Esan dakoa, iragarkintza tarte labur bat eta berela gaituze berriz ere Ibartik itzuliko azken etapa ikusgarri honekin. 118 kilometroko etapa eta aurreneko 3 koskak jandizkiote profil honi. Urrengoa, etapako koskarik handiena dute, etapako mendatea dute. Kravelin.
ordu biak inguruan abietu den etapa. Bergarara gerturatzen ari da, gorla jeiztean ari baitira. Eta atzerapena hor duzue. Ia 4 minutura gerturatzen ari da atzerapena eta mendiko zerekapenean Minkesek gauzak estu izan behar ditu. Sepkus gainean du. Minkesek 20 punturekin ekin dio etapari eta Kusek jada baditu 20. Eta aurrean da orain dikus. Eta aurrena Taramae. Taramaek ere aukera polita dauka. Rein Taramae. Arnasa luzeko mutila. Eskarmentu handia duena. Banako lerroan jarrita garbi orain goz jetxiera. Giro argia. Egoizea. Bolatan zakar. Orain Bergarara jetxi. Eta Bergaratik Eibarko bidea hartuko dute. Alfontxo? Bai, bero aipatu duzu eta orain Bergaran gaude eta termometroak 28 gradu markatzen dizkigu, Bai, beheko zuloetan lehen Eibarren eroitxe izan da, hemen irtean 27 gradu izan ditugu. Goietan, haizea eta temperatura zertxoait jaisten da, baina beheko zuloetan berriz ere temperatura gora egiten du. Bueno, hoxe da lasterketa burua, gogoratu, talde handi honetan Borak Mateo Sobrero darama. Sailkapen nagusiko honena Brandon Rivera Ineoskoa minutu eta 21 segundora. Ies egindakoak ordekan, oraindik gorla jaisten pelotoia luze eginda banako lerroan abiedura bizia dagoen seinale. Eta diferentzia handia 3 minutu eta 51 segundo. Baina horrek kalte Lidl Treki bakarrik ez, baizik eta atzean garaipena lortu nahi duten beste talde batzuei eta beste txirrendulari batzuei ere egiten die, beraz Krabelinen gora segurazki gauzak aldatzen hasiko dira. Krabelinen gora uek beste geziren bat edo beste txafugoren bat jaurtir lezake. Aurrean bi ordezkari ere badituelako, Baldin eta haiekin bat egiteko aukera izango badu. Eta kaso, Bora eta Barein eta horrelako beste talde eta txirrendulari batzuk ere mugimenduan hasi daitezke hauen kontra. Lidl Trekekoen kontra. Lidl Trekek hemen aurrean sartu den Bauke Molema. Zakur zaharra, itzule ondo ezagutzen duen gizona, Herberetarra, Donostian irabazitakoa, arnasa luzeko hau ere, ondo arnasa luzekoa errojupeko saio ikusgarriak egindakoa, eta hemen oinaten egin zuen saio handia Bauke Molemak, ondo urte dezente. Eta hau urteetan aurrera joanagatik, kontratua eharki luzatuta da, zebega? Arritzeko moduan luzatuta kontratua, Bauke Molema. Urtez luzatu zioten kontratua eta garbi dago berarengan taldeburu gisa ez fisikoki baizik eta talde lider edo taldea kudeatzeko konfiantza handia dutela. Eta berak motivazioarekin jarraitzen duela eta oraindik goi mailan ibiltzeko moduan dagoela erakutsi nahi. Eta pelotoi honetan itzulian gehien parte hartutakoak aurreko multzoan dira. Bateko Gorka Izagirre. 12 aldiz izan da Gorka Izagirre. Euskal Herriko itzulian eta besteak. Ezketa izan dugun Bauke Molema, 11 izan da lasterketa honetan. Jon Bera ere, Jon Izagirre berak ere, 11 du. Mühlberger, Austriako txapelduna, talde aldaketa egin zuen, 3 urterako Movistar taldera egin zuen, eta halako agerraldiren bat edo beste izan du, baina ez du aurreko taldean adinako mailarik erakutsi Movistarren. Gregor Mühlberger, igotzaile polita. Patxibilak ekarriko zuen seguruenik, Patxibilak ezagutzen baitzuen, aurretik Mühlberger, asko ibili zen Mühlberger bolada batean. Eta Movistarren ere agerralditxo batzu izan ditu, baina jarraipena falta izan zaio. Ez
uste ez du irregulartasun handirik izan ez. 30 urte ditu eta esan genezake, bueno, behar bada 28, 29 ingurumari horretan ematen da mailarik onena. Lehen urtean Bretaña handiko itzulien 7. postuan sailkatu zen eta Alemaniako turrean etapa garaipen bat eta Alemaniako txapelketara irabazi zituen, baina uste dut espero zen mailarako ezer gutxi dela hori. Horregatik talde langile moduan dabil, gaur esaldi honetan sartu da, bere garairik onenean edo gorputzaldirik onenarekin ibilbide honetan gauza politak egiteko moduko gizona izan zen, besteak beste Dauphinean eta beti nabarmendu izan zelako, baina orain ez da behil orduan bezain indartxo. Esaldian Sepp daukago. Sepp iaz 3 itzuli handietan izan zen. Sepp iaz buelta irabazi zuen. Zer esan eman zuen. Espainiako bueltan Jumbo Fisman bizi izan zuten egoerak eta ondorioa izan zen, Roglicek taldez aldatzera bakizuelan izta kontratua jarraitzeko sinatuta zeukan. Eta orain Fismak binego turrerako, esan dute, azken berriek diote, izango te den, jarrikote den, ez dakigu jarriko den, eta bada jartzea, bizikleta gainean alegia lehiatzeko moduan jartzea, bestea orain zeukan mailan berriz ere izatea, hori denborak esango du, Xavier, eta jada nola hasi diren, Fismaren inguruan, Frantziako turrari begira, orain binego kizandune izan da, zeinak atera beharkote dituen eltzetik babak. Izan dira, Jorgensonen aldeko apostua egin dutenak. Jorgensonek maila bat duela eta Jorgenson izan litekela. Inork ordezkatu edo behintzat binego utziko duen zulo hori nolabait estaltzen modla litekeena. Jorgenson, bai, motor handiko gizona da, baina ez dakit ba. 3 asteko itzulietan oraingo zestu erakutsi orain. Erakutsi dezakeen hori ikusteko dago. Hori zorionez txirrendularitzan bulego batean baino gehiago errepide berak erakusten du nor dagoen lider izateko gaitasunarekin eta norrez. Eta egia da Jorgensonek Jonas Binego turrean izan balitz ere erantzun gizuna handi xamarra zuela. Alegia, iaia azken gizona izango zela Sepp Kusekin batera mendatetan eta lan egin beharrekoa. Beraz, orain Binego osatze espaldin bada edo erdipurdi osatzen baldin bada uste dut erantzun gizun hori Sepp Kuss eta Jorgensonen artean eraman beharko dutela. Baina ezin zaiela jarri, nere ustez, ez batari eta ez besteari garaipena erronkatzat. Helburua Bismarentzat behar bada hori salduko dute, baina Binegorik onena eramate espaldin badute, uste dute podiunak eta etapa garaipenek eta horrela beharko luketela. Nik ez dut ikusten ez Jorgenson, ez Sepp Kuss, Frantziako turra irabazteko moduan oraintxe bertan behintzat. Irabazteko, baino taldeko gizona izateko. Bai, batek edo besteak, hor ez dago besterik. Ez, turrean beti behar izaten da, bakarren bat, sailkapen nagusirako eta Bismak areta gehiago behar larria dauka, Binegori gertatu ondoren, eta zein izan hotelitekeen ba, sailkapen nagusia lehiatuko duen Bismak idea, eta, bueno, batzuk. Bai, Kuss edo Jorgenson. Nola Kuss beti morroi lanean ezagutu dugun eta bueltan iesaldi bati esker lortu zuen lidertza eta gero irautea lortu zuen eta buelta irabazi zuen eta Kusse berak ere iruditzen zait esango duela. Hemen honi. Bai, esango du, sobera esango du, Fermin. Eta elkarrizketetan esan du gainera. Eta berak esan du, etorkizunean Frantziako turra irabazteko gaitasunare bere buruari aitortzen diola. Niretzako adierazpen baikorregiak dira, gauza bada Espainiako buelta irabaztea. Bestea da, Espainiako buelta berak lehen urtean ze aldagairekin eta ze baldintzatan irabazi zuen, eta oso bestelakoa da Frantziako turra irabazteko gai izatea. Beraz, batzuetan garaipen batek ematen duen euforia horretan halako mozkorraldi baikor bat ere izaten dute, eta uste dut hortik etortzen direla gero egiten dituzten adierazpena, baina nire aburuz, eta iritzia besterik ez da, baina Sepp Kussentzat, gaur egungo Sepp Kussentzat, eta izango dituen kontrarioekin, Frantziako turra hitza handiegiak dira. Soa duzeko, saietx bidean, aldapatxoan, kotxo batzuk hartuta.
Jules Jensen eta Igor Arrieta. Ara? Ja, ez du hotzik izango. Dagoen giroarekin, mozorro hori gainean. Hori zertzen, zuen ingurutik aldegindako gentilen bat edo zertzen hori Fermin? Zezen gorri emate da. Egun da iruita zazpiarekin, Gorka Izagirreren gurpilan doan gizon hori da unionetan, lider Euskal Herriko itzulian Brandon Rivera, Ineosko Kolombiarra, horrein urte pare bat. Honek ere horiko txarra zentzuen, entrenamentu saio batean. Eta auzipakirakoa da. Eta ospitalera eraman zuten, eta ospital hartan zein egongo, eta Osabega Bernal zegoen, 3 egun lehenago. Haundiagoa hartuta. Bai, haundiagoa, Osabega haundiagoa. Arkenea ze txikizio izan zuen. Baina? Jarri eginda. Jarri eginda. Jarri eginda eta jartzen ari da bintzat. Lehengo maila oraindik ez du harrapatu, baina bidean da. Bidean da. Ailegatuko den, ikuskizun. Eta gero beste ikuskizun bat egongo da, lehengo maila harrapatuko balu ere, ea horrek garai hartan bezala balioko lioken Frantziako turra irabazteko. Nire erantzuna ezezkoa da, uste dut geroztik Frantziako turra irabazi izan duten txirrendulariek, Pogačarrek eta Binegok orduan Bernalek emandako errendimendua baino hobea eman izan dutela, eta ordungo mailarekin ez dagoela turrik irabazterik, baina berarentzat izugarria litzateke berriz ordungo gorputzaldia eta kirol maila harrapatzea. Horrek erakutsiko luke, batetik zelan egin duen, eta nolabait ere gorputz altsu horiek batzuetan nolako mirariak iaia egiteko gaitire. 3 kilometro barru, hasiko dira hauek, aldapa gora. DSM-ko txirrendulari bat, Oskar Ronley ere oso txirrendulari polita da. Miguel Indurain sarian ere protagonista izan zen, uste du sasoi honean dagoela, urten denboraldi hasiera oso txuguna egin zuen gainera 21 urteko Britaniar gazte honek, pentsa 21 urte besterik ez ditu, eta Dan Ander itzulian 4. postuen selketu zenan Willunga Hillen garaipena lortu zuen, Richie Porteren etxe atarian, esan genezake, eta Miguel Indurain sarian 3. postuen selketuta, uste dut iesaldi horretan, etapa garaipenaren atzetik eta ibil daitekeen edo helburutzat hori hartuta egon daitekeen txirrendularitako badela Oskar Only. Indurain sariaren aurretik aurtean Birungan etapa egintzen bai, eta honek gaztetan hau DSM-ren aztegian ibilitakoa da. Honek balda hostan Txarbinian irabazi zuen. Atera kontua, ze maiatako igotzailea den, Oskar Only. Lepauztaia hautsi berritan etorri da gainera itzulira. Aipatu du, 4. izan zela eta etapa garaipen bat irabazuen Down Under itzulian. Gero Gade Leban saria lehiatu zuen, eta han erori zen. Eta martxoa mairar arte itxaron behar izan zuen ie berragertzeko, lepauztaia austeren ondorioz, baina orain ikusten duzue, nolako mailan dabila. Eta Only zari garela, eta Onlyren maila uste du zerbait argitzen digula, esaterako Kroaziako turrean, orain 2 urte, Binegorekin izan zuen lehiak. 2 etapetan, bai Primostenen, ala azkeneko etapan, Labinen, 2etan, estu hartu zuen Oskar Onlyk Binego, nahiz eta Binegok menderatu zuen batean zein bestean. Eta Kroaziako turrean, gazterik onena izan zen Oskar Only, sailkapen nagusian 3. bukatuta Moritz eta Binegorekin. Bai, oso maila honeko txirrendularia eta orain 21 urte, orain 2 urte hori eginda. Hori ere zalantzarik ez dago. Txirrendulari bikain goiztiarren sorta horretan kokatu beharra dagoela. Eta begira hemen zer izango duten aurki. Kravelin azitaindik barrena. Bataz bestekoa, ia 10-ekoa, maldarik handiena 17,7, 5 kilometroko luzera, hor igitaiak bezala okertuta ikusiko ditugu txirrendulariak. Aurrean Galba elan egingo du eta atzean UAE tiroka has daiteke. Erne Jaun Andreok, estutu lokarriak, Kravelinen gora ikuskizuna izan genezake eta lasterketa iraldatzeko giltzarri izan daiteken gunetako bada Kravelin. 14 minutu inguruko lana izango dute, honenek, Kravelin,
laugarren ez behar du Euskal Herriko itzuliak, iaz, iesaldia izan zen, Guerreiro. Orain 2 urte ere, iesaldian, formolo pasatzen. Orain 3 urte, iasua piztua zen, gorlan behera. Roglic izan zen asterketa buruan. Iasekapen nagusiko honenak elkartu ziren. Roglic, Godi eta Karzi izan genituen egun hartan. Igotzailerik honenak. Ea gaur. Tusbelt ari delanean. Tarte politarekin iesaldi. Bai. Oso tarte da, politarekin. Eta kontuan izan da, lehen esan duguna, ze mailatako igotzaileak elkartu diren hemen. Horregatik uste dut atzean, Lidl Trek taldeari dena uzten baldin badiote, Lidl Trek taldeak segurazki ez dauka, hau dena zapuzteko gaitasuna. Atzean beste norbaite zerbaitetan hasi beharko du. Zerbaitetan hastea da, edo pelotoian tiraka hastea, edo erasoka. Uste dut, UAEk duen garaipenerako aukerarekin eta daukan oparotasunarekin erasoari ekingo diola. Baina zerbaitetan hasteko unea ailegatu da. Helmugarako 67 kilometroren faltan dago. Gravelingo gaina, Zirte dozart, hemendik aurrera berrik eta gutxi, ja estrategiak eta goizean arbelean marraztutako marrazkiak joko jarri behar dire errepidea. Euskaldunak elkarren ondoan, Gorka Izagirre eta Igor Arrieta, orain betaurretak kenduta, bai. Errezago... Ezkero, lurruna egin zaie Fermin eta aurki pista lausoto ere bai. Errezago desberdintzen direla. Igor Arrieta eta Joer Bax erberetarra, hemen betaurretak kenduta. Ikusi dugu, hauxe da. Eta ez da gaztea, Honek 27 urte baditu, Joer Baxek. Ziklista luzea. Taldea paletan ibili da. Eta Alpezinetik. Alpezin urte bakarra eginda. Pasatzen iaz UAEra. Tusbelt hemen denbora guztien erritmoa jarrita. Erneatzen bada mugimendu pixka bat. Dekatlongoak inondik ere eskuinadetik aurrera eginaz. Alex Aramburu ere begira hor. Kokapen onaren borroka horretan sartuta. Dekatlongo aurreratuna Armirel da. Armirel badabil, baina... Oiek baukalan eta oiek ez ditut ikusten gaur. Ja, sailkapenak erakusten duen bezain ondo Fermin. Uste dut, orain arte itzulia sailkapen nagusiaren zailtasunei dagokienez zozoantzean joan da zailtasunik gabe eta ja uste dut hortik atzera egin beharren izango direla bereziki txirrendulari frantziarrak. Bokelanen ondoren Gregoire dago. Gregoire ere ez. Armirel, etzaiguri ditzen. Maila honetako gizona izan litekenik. Era honetako ibilbidean. Jegat ere ez, 10. postuan dagoena. Aiter bera ere ez. Hortik atzerakoak hor Isaac del Toro eta Jon Izagirre beste Buitragorekin batera indartxua ikusten ditut. Eta gero, gainean daude, Hindley, Souler, 57 segundora bat azin besteak, Carlos Rodríguez, 50 segundora dago, zerrai falta zaio oraindik, Rodríguezi, baina maila duen mutila da Rodríguez. Eta hori uste dut, iazia erakutsi zuela, Frantziako turrean. Bueno, atzean Lidl Trek, Eskilmose taldekide bakarrarekin gelditu da hor aurrean lanean aritzeko. Aurkariak ez dira zer izango. Gizon bakar batekin, azken 70 kilometro hauek ezin dira kontrolatu. Añoli ari da hor lanean, Gaigan Jartek ez du aparte behar, eta ala beharko du kontrolana modu honetan egin nahi baldin badute behintzat. Eta hau ikusita, Lidl Trek taldeak arazoak izan ditzakelako erritmoa gogortzeko, UAEk hartu lezake aginte makila. Hor dago Magnalti ondo kokatuta, atzeraxago zuti datorren gizon hori Isaac del Toro da, bizikleta dantzatzen ari dena, erne hoiek atzo bezalaxek gaur ere, erasoari ekin diezaiokete eta. Hemen Txabez, molema hemen darama, bestalde Eskilmosek. Hor datorri Igor Arrieta. Hor datorri Igor. Errepida gortzen denean, aurre egiten du Igor Arrietak. Igor Arrietak gaur makulu lana izango du, zubilana, atzetik, bere taldeko taldebururen bat etortzen baldin bada, harentzatu ustu beharko ditu barruak. Aurren ere bizitzen ari dira ritmoa. Naiz eta aldeak behera egin duen.
Azken mendate honetara gerturatzeko tartean egin duen zuzen behera tarteak. Atzean Añoli, orain gaikan jardator, baina jak urpilean kokatu dira UE taldeko bitxirrendulari. Zuler eta Isak del Toro Magnalti ere hor da. Magnalti da bigarren postuan dagoena, Zuler dator orain atzetik aurrera, Hindley giro irabazteko txirrendularia, Bora taldeko elastiko berdedun hori ere bai. Eta gaigan ere bai, bator. Jakoski ere hortxe dator. Eskilmoseren aurrean. 5 kilometro eta bataz bestekoa, 5 kilometroetan, 9,6koa. Ikeragarria da. Eta porran bidea zenbait artetan. Frontisa dirudi, zenbait okitan mendatetzarronek. Hemen esaterako, iaz, denbora ikonena, Guerreiro, Chávez, Kreisvig, talde txoan egin zuten igoera eta iazko denbora ikonena, 14 minutu eta 9 segundu izan zen, aldiz. Karabelin igotzen hasi diren ezkeroztik, denbora ikonena, 2022ko igoeran, Binego jarri zuen. 13 minutu eta 28 segundo Binegorekin. Enric Mas, Daniel Felipe Martínez eta Jon Izagirre izan ziren. Chávez, Igor Arrieta, Oskar Onley, Sepp Kuss. Hordatoz, lehen biziko postuetan. Eta begira, Nez zortzikotea, ja hor aurrean, zortzik izonik indartsuena bakarrik gelditzen dira. James Shaw ere hor da. Beraz, Education Firstek bi izango lituzke, Esteban Chávez eta James Shaw, Karasvik eta Sepp Kuss Bismak, Igor Arrieta UE taldeak, horiek ari dira, Chávezek buru hartu duenetik, aurrean nabarmentzen. Eta pelotiek ara. Hau Lezerf da, Atzokoa, bai jauna. William Junior Lezerf eskalatzaile bikaina. Txikia, harina, bizibizia, 3 minutuko langa botata, Lezerfen mugimendua, aurten irabazita da Lezerf. Hain zuzen ere, Afrikan, Ruandako turrean azaldu zen Lezerf. Berarengan itxaropen handia dute, 21 urte ditu txirrendulari honek. Saudi Arabiako turrean ere bigarren postuen sailkatu zen aurten. Eta afizionatu mailan Lombardia txikia, Piccolo Lombardia irabazi zuen iaz eta etorkizunekoen turrean 5. izan zen. Chávez aurrean. Molema ere sartu da, Molema kontrolan ona eginez. Lidl Trekek hori izango du ondo. Eskilmosea ondo baldin bada eta aurkari jotako erasoi erantzuten baldin badie. Aurrera egiteko moduan izan detikela. Zuler da hor gurpilera. Zulerren ibilera, Lezerfen gurpilean sartuko da, Loto Sudalen aztegian ibilitako da. Lezerf. Gaur egun Lefebvrerekin baldin bada ere. 54 kiloko txirrendularia da Lezerf. En carrera, mucha precaución, hay mucho público en las últimas rampas de arrate, coches y motos, mucha precaución. Très attention à toutes les voitures qui vont en course, il y a beaucoup de public dans les derniers kilomètres de arrate, alors faire très attention, merci. Chávez ez egiten du buruan. 8 lagun, nabarmendu dira. Mulberger hor da, eta begira Zuler. Begira, Uek erakutsi duen zer nahi duen. Krabelinen gora esan dugu, gakoetako bat egon zitekela eta Giltzarriaga rua izan zitekela. Ue hasi da, salkapenean. Urrutien dagoen txirrendularia, urrutienetik bidaltzen. Nik uste dut, neurri handi batean logikak agintzen duen moduan. 57 segundora dago Marc Zuler. Salkapen nagusian eta Zulerrek bi taldekide daramatza aurreko multzoan. Bax eta Igor Arrieta. Beraz, hau bai da arriskutsua. Hau arriskutsua da Lidl Trek taldearentzat. Eskilmonseren aurkari zuzeneko bat, 57 segundura dagoen gizon bat, ies egin eta aurrekoekin bat egin ezkero ia honek kalte handi egin diezaiokelako. Eta atzean, ez Bora, ez beste inorrezta lanean hasiko UAren ahalegina zapuzteko. Hori guztia Lidl Treken erantzukizuna izango da. Bilagunekin doa, oraindik Eskilmose, Lidl Trekeko bilagun ditu. Aurretik, 2 minutu terdira gerturatu da liderraren taldea. Hau da lasterketa burua. Chávez, Krasvik, Kuss, Igor Arrieta, zuti jarrita. Mulberger eta Molema. Boska handia dago hemen. Eta aize zakarra inguru horietan ere. Eta Zuler. Ibilera
Aldatxarekin, indarka. Krasbik. Hau, zuzen. Oso. Bizkar zabalarekin. Ezugu, Dofinen erori eta lepauztaia eta pelbis hautsita eraman zutela ospitarela eroriko asko izan dituen mutila da Krasbik eta gogoan garrina Italiako Giro irabazte hartzela. Añelo mendatean elurorma jota geratu zen. Hemen Eskilmosek ezin du oraingoz berak zuzenen erantzun, baditu gertuago dituen kontrarioak, hor gurpilen duen Magnalti izate baterako, pixka bat atzerago dauden Ayuso eta Isaac del Toro ere bai, eta horregatik oraindik ez da ailegatu berak bere honen emateko unea, baizik eta oraindik bere taldekidetan babestuta egin behar du kontrolana. Pello eta pikima da horrerago, Jon Izagirre ikusi dugu. Alex Aranburure hor da, Menbukman atzerago, jendea sufritzen ari da. Diferentzia asko jandu, minutu bat Krabelin hasi denetik pelotoiak, baina oraindik aldea handia da eta maila honeko txirrendularia daude. Atzean Lidl Trek, oraingoz, ondo esango nuke, nahikoa kontrolpean daramalako UAEren lehendabiziko gezia, Zulerrek jaurtituen gezia. Ez da oraingoz oso mingarri izaten ari. Gero etorriko direnek, seguraski, pozoi gehiago eramango dute Fermin. Marc Suler eta William Junior Reserve. Katalana, Suler. Paris-Niza irabazteko izena da, Marc Suler. Eta orduan Paris-Niza irabazizuen urte hartan entzun genuen. Alberdek nahi duen guztiera irabaziko du. Tegia da, motorra hondiko mutila dela. Eta maila ematen duenen ikeragarriak egiten ditu. Orentxe bertan begira atzen uzten ari da Lezer gaztea. Zulerrek eguna duenean erne batzuetan honek izugarriak egiten ditu eta hori Euskal Herrian ondo bakigu. Ez soilik afizionatu mailan ere Lizarten ibili zelako. Baizik eta gero ere bere palmaresean ageri diren garaipenik handienak Euskal Herrian lortu izan dituelako txirrendulari honek. Biak ala biak Espainiako bueltan Lekunberrin eta Bilbon irabazitako gizona da. 30 urteko Vilanova geltruko txirrendulari kataluniarra. Ayuso, buru mugimendua. Eta atzo ere zen mugitu, eta Ayuso ez dakiten UAEren ez dakit zer irakurri liteken hori ikusita. Baina mugimendua, burua makurtuz eta batera eta bestera astinduz. Gehien ez ere erratu egingo gara, Fermin, hori izan da. Eta ez da aurreneko aldia izango. Inor elitzateke gainera harrituko eta azkena ere ez, bide bat ez esan da. Eta ez da bile izan. Seinale txarra bestela. Hau da lasterketa burua. Sepp Kuss. Arrieta bere pare jarrita Oskar Arrieta gortz egiten du. Chavez, Krasvik, Mollema, Mühlberger. Arrieta, bai, Arrieta itzuliari da egiten. Beri, hirugarren partaietza du Igor Arrieta gaztea da. Nazioartean dagoen urrezko belaunaldi horretan Euskal txirrendularirik baldin bada, hor kokatzeko modukorik baldin bada, Igor Arrieta da. Marc Suler. Irregularra bezain ona den txirrendularia. Eranka luze horiek orpoa sartuz pedalkolpe bakoitzean. Eta beroa. Kolpe emanaz. Zera beroa duen mutila. Katalana. Makina bat imintzio eta aserrealdi ikusi izan dizkiogu. Iesalietan sartu eta bere gustoko. Hemen Igor. Estutu ematen. Puntutxo bat hartzen ari zaio. Taldeari Kuss gainean du. Ongi ere bai. Orain nik esango nuke, Fermin, taldea oso aurrera matea etzaiola komeni ua taldeari, Suler sartzea baizik. Beraz uste dut orain Igor egiten ari den lan. Ja gainean dira. Bestek egitea komeniko ditzateke lanere ustez. Arraten lasterketa burua. Igor Arrieta eta Sepp Kuss, Only, Krasvik, Chavez, Mollema eta Kitto. Eta Mühlberger izango da Fermin. Mühlberger, baita usteko txapelduna ere bai. Horentxe, taldearen atzealdean. Zazpilagun. Rivera falta da, hemen Iniozko Brandon Rivera. 2-6-7.
Lidl Treke, gauza bat daukauna, Molema horra aurrean dagoela, polizia lanak egiten. Beraz, atzekoak etortzen baldin badira, eta hoien artean Eskilmose baldin badago, Herberetarrak hor lan ona egin dezake. 6 lagun. 7 izango dira, Fermin. 2, 4, 6, 7 sartu da, bezona. Eta hemen Lidlen kezka, Suler non izan ote daiteken. Eta hor, bide tarte horretan baldin bada, kezka hundirik ere, Sulerren zatere, zail izango baita hor bide egitea. Lezer farrapatzen ari dira. Bauke Molema. Bere 11. itzulian. Austriako txapelduna, Movistarrekoa, Mulberger. Oskar Onli, DSM-koa. Bere horrean, Arrieta, hemen, Box, hemen. Duzbelt, harrapatu du Suler. Duzbelt, harrapatu du. Asko, gero jende honek berriz ere ikusteko aukera izango du, izuan, urrena. Maria Laranja hor. Berriz ere buruan gara. Orbanatu dira, mendiko sariko puntuak. Eta Kus izango da buruan. Eta hemen ez Kusek aurre hartu dio, Meinkesi sailkapenean, mendiko sailkapenean, puntuetan berdinduta baitzegoen, horrako pasaeraren ondoren 20 punturekin zeuden, utzi du, berdinketa Sepp Kuse. Marsuler. Sartu du platera handia. Bai, sartu zalea da. Metro, edo pedalkolpeko metro gehiago botako ditu orain. Abiadura hunditu egingo du. Ultrago eska batekin. Zarreko pedalkolpea dauka, Sulerrek. Banako lerroan gehiagorako lekurik ez eta jende artean. Eta Eskilmose hainbestean, Xavier, bi taldekide hemen eta Molema aurrean. Nik atzo Eskilmose bera gainera, muniketan gora oso seguru ikusi nuen. Zurua itxizuenean errazasun ikeragarria zuela iruditu zitzaidan. Eta berarentzat albiste hona atzo Juan Ayuso getzuela mugimendurako inolako inmentziorik txikiena ere egin, eta gaur ere bere gorpuz hizkuntza ondo irakurri baldin badugu, ez du ematen Tirreno Adriatikon bezain tente dabilenik Alakanteko txirrendularia. Ez du ematen, gero ikusiko dugu, behar bada orain erdipur dibilita gero hobeto ere bil daiteke, edo okerrago ere bai, beraz, baina, usteak azaltzeko daudenez, hori gure ustea. Bantxe pasada taldea Arratetik, itzuliak amaiera askotan izan du Arraten, Santutegi ondoan, bantxe pasada Maiotoriaren taldetxoa. Horrela godoa, gizon hau. Laster aldapa bera hasiko dira. Marsuler. Burua urruti xamar dauka. Marsulerrek eta Xavier Jetxira bukatu eta trabakuarainoko bideo hori luze egiten da. Oso, eta ezia kontra baldin baduka, oso eta kontra dauka. Ez kontra izango du. Mendatea Jetxi eta Markina Semeindik trabakoarako bidea hartzen dutenean aizea kontra izango dute. Horregatik iruditzen ze Fermin hor bera ikusi dugu ezkerreko eskua mikrofonora bota eta autoari galderaren bat. Eta orain ere. Orain ere bai, nik uste dut zalantzaz beteriko unea dela Marsulerrentzat. Ez dakila zer egin. Hor badakiela oso apustu zailan gelditu dela, ez aurrerako, ez atzerako, eta ea zer egin behar duen galdezkari dela. Ahalegin betean bai, begira sufrimentuaren aurpegi eta definizio petoa da hori. Berriro ere zerbait galdetu nahirik edo zalantzaz beteriko unean ua eta aldea oraintxe bertan. Han aurrean taldetxo bat ikusten du, baina hori ez da lasterketa burua. Hori lehen lasterketa buruan zikoan taldetik gelditu diren kide batzuk dira. De la Cruz, Jansen, Rivera, Tarama ez zuratu izan du. Tarama erratu da. Lasterketa buruko multzonetatik kanpora. Gizu ere bide horteko tartetxo hori egiten orain. Hemendik
Markin aldera jetxiko dira, eta handik ezkerretara hartu eta trabakuan gora. Eta bide hori, gogaikarri egiten da, edozen moduz, bereziki bakarrik joan da. Bueno, aldapa bera, hasiko dira hauek. Maillot horiaren taldea, 2 minutura tartean, hor jende asko dator, tartean, beste Sobrero, Hamilton, Gorka Izagirre, Taramae, Suterlin, Idera, Traberinen, Kus, lasterketa buruan, Harri eta bigarren, Chavez, Only eta Mulberger, beraz, 30 punturekin da, Sepp Kuss, mendiko sailkapenean. Eta ordoa, Eskilmose, bere morroiak aurretik dituela, eta arerioak gurpilean. Enbeineko mendiko sailkapenean, Kussek, esan bezala, Tartetxoa harrapatu du, 10 puntura utzi du Menkes. Eta aurren gomendatea, Trabakua 3. mailakoa dute. Gero Izua, gero oraintxe pasaberri dutena igoko dute. Eta etapa amaitzeko 3. mailako beste bat, Urkaregi. Hauek Izuatik pasatzen Zuler Zuera bidean hau. Besteak Izuatik pasatzen ikustean egingo dugu iragarkietara. Ezkero pare minutu itxarotea. Ez da ezer kostatzen eta izango da bidezkoena, hemengo jendetza eta jendetza honek. Bai, gogoz animatu jendeak zerren. Ziklisten aleginarekin. Bai, horixe, bai, gogoz. Nola gozatzen duten. Eta eskertzen doa. Atsegina baita. Eskertzen denez hori, hor bat, atxa dariola doanean, jendearen berotasun hori eta beti ere errepidean, errespetuz leku utzi ezkero, eskertzen da horrelako animo oiua. Bestelako konturi da, txirrendulariak bidere ikuste espaldin badu, zalantza sortzen zaio kezka eta ezin egon horrek ez dio bat ere laguntzen egin beharreko esfortzu bortitzean. Bueno, minut terdira doan talde txoan, sartzera doa Mark Zuler. Pelotuaren atzerapena 2 minutukoa da. Esan dakoa, orain jetxiera luzea daukate, Markina Semeina jetxi behar dute. Markina Semeindik, Trabakoako bidea hartuko dute urrena. Lasterketa buruan 7 lagun, atzetik jazarpenean beste talde bat. Lasterketa buruan Igor Arrieta besteak beste. Jazarpenean doan taldean Gorka Izagirre. Trabelinek bere funtzio bete du. Aurreko taldean Galbea pasa du. Lidl Trek taldean oraindik indarrak nahiko paro daudela erakutsi du. Eta UAEk jarri du abian bere estrategia Zuler aurrera bidalita. Eta kontu Solerrekin, Kontu Solerrekin, abila baita olakoetan, bueno, etegiak ateratzen, eta zu esan duzu moduan oso irregularra da, baina ziklista oso da, eta horrelako ibilietan ondo moldatzen dena. Ziklista beroa, itxura batean ematen du gauza, bi aldiz pentsatu gabe askotan zirtzart egitea erabakitzen duela. Egin eta esan. Esan ere, bai. Beno, aldapa bera doaz eta iragarkia zain ditugunez, iragarkita egingo dugu. Iragarkin ostean hemen izango baituzu itzuliko azken etapa ikusgarri honekin. Lasterketa buruan gogoratu. 8 lagun, 8 elkartu dira une honetan. Eta jazarpenean taldetxo bat, eta pelotuaren atzerapena minutu eta 50 segundoko aurren gomendatea Trabakoa izango da. Esan dako, iragarkiak, lasterkara berriz ere.
Aldapa bera segitzen dute. Ordubiak inguruan hasi da etapa azkeneko 128 kilometro 3.472 metroko desnibela duen etapa. Egin diteken gogorrena inguru hauetan. Ja, aurreneko 3 koska hundioiek jandizkiote etapari. Hasieran beste koskatxo bat izan dute motorrita, 3. mailakoa. Eta hoxe da lasterketa burua eta liderraren taldekidea Bauke Mollema ezaguna, arnasa luzeko mutila. Giroan ez dauka etaparik. Yes. Beste helbururik gabe joan zen girora. Etapa bat irabaziko tezuen itxaropenarekin. Turren eta Espainiako Bueltan etapa irabazlea da. Bauke Mollema girokoa lortu ezin da. Ez dakigu aurten giroa egutegian izango duen ala ez, Bauke Mollemak, Esteban Chavez. Lidl Trek taldearentzat, oraintxe bertan albisterik onena da Fermin lasterketa buruan doazen hauetatik, denak ere, Igor Arrietak kenduta besteak, etapa garaipenaren jokoan dabiltzela, ez sailkapen nagusiaren lehia horretan. Beraz hori, bere txarrean, ez da bat ere albiste aldrebesa. Eskilmosek hauekin zertan kezkatu handirik ez dauka. Arretatsuago jokatu beharko du baldin eta Mar Zulerrek Igor Arrietarekin bat egiten baldin badu orduan Uarte Arakilkoaren bultzadizoak ere lagundu egingo dio Kataluniarrari eta egoera korapilatu egin dakioke Eskilmose Danimarkarrari. Pentsa Danimarkak azken urte hauetan zen olako oporratasuna izan duen Fermin favorito nagusitzat binego etorri zen, binego etxean, eta beste Danimarkar bat dago orain salkapenaren buruan. Herrialde txikia berri esan genezake txirrendularitzaren esparru horretan eta zen olako indarrarekin etorri den azken urteo eta segurazki Esloveniarekin batera indartsuenetarriko bat izango da hain txikia izateko. Loraldirik handiena izan duena izango da, bai. Esloveniarekin batera Danimarka eta itzulietan, aipatu dituzunak, klasikoetan, Mats Pedersen esaterako, punta-puntan dabil. Punta-puntakoaren inguruan, esan beharko dugu, punta-puntan. Munduko txapeldun izan dako gizona da, Gante Bebelgen irabazitakoa, Kurnen nagusitakoa, eta Flandriako turrean, eta Pairrubekoan ere Flandriako turrean podiuna bai, Pairruben ere podiunetik gertu. Eta bihar erondo dela, hor behar du. Mats Pedersenek, bihar Pairrube handia, arbietako klasiko ezaguna, munduan osperik handiena, sonarik handiena duen lasterketa izango da. Ziklismo zaleak ez direnak ere inguruan biltzen baititu. Paris-Roubaix, Xabega, prestatu biharko. Gaurkoa bukatu eta arbietako gurpilak eta jarri behar ditugu. Bizikleta puntu-puntuan daukat. Eguerdian hasita zuzenean, eskainiko baitizuegu, Paris-Roubaix. Men sobrero izango da hau. Bai. Aurrean zikoan atzean gelditu da, aurrean zereginik ez, eta atzean zerbait hobea egin lezakelakoan edo, pelotoiaren zain, Mateo Sobrero. Errojoaren kontako espezialista, Filippo Ganaren koinatua. Iaz Italiako giroko azken erlojupekoa irabazi zuen gizona, bideo batez esan da. Eta urten esan dugu. Milano Sanremon egin zuen agerraldi harrigarria, podion, antzen, talde nagusian Mateo Sobrero. Honenekin alegia. Hemen Igor Arrieta dabil. Gaur lasterketa buruan Igor Arrieta. Esaldi harrapatuta. Beste behin ere lasterketa egiten Igor Arrieta. Mailari da ematen. Kulturreko lasterketa ez da untzaren gaberdiko ez dula, hain gaztea den txirrendulari batentzat. Eta maila oso nekoa badira nazioartean eta Euskal txirrendularitzaren alea. Goi mailako esparru gazte horretan Igor Arrietak jarri du. Markina Semein, honetan, Alfonso. Bai, Markina Semeinik pasatzen eta iaz ere, etapa honetan, azken etapa honetan, Igor Arrietak sekulako maila eman zuen, Iesaldi saiakera bat ere egin zuen trabakoan gora, eta benetan maila honean aritu zen orduan ere Igor Arrieta. Farmarekin, bai, atzetik aurrerako mugimendu egin zuen, Igor Arrietak. Eta lehen aipatu dugun tarte goaikarri horretan, Markinatik trabakoara bidean, errepide zabala, gorantza egiten duen errepide itoan. Hau Zulerren taldetxoa da eta hemen orain adarrak hautsi beharrean,
Soer Bax ari da, bere taldekidea, lehen Igor Arrietarekin batera. Buruan joan dena atzean gelditu da eta talde horretan orain ura ari da lanean tiraka. Eta Markina Semeñan itzulia behin-beina gehiagotan izan da. Eta amaierak, hasierak denetik izan ditu. Markina Semeñek itzulian hemen Ben Swiftek etapa bat irabazi zuen. Xabiaga, izua pasata irabazi zuen Ben Swift handiak. Abiadura handiko mutila zen. Arrebideetako klasikoetan nabarmentzen zen gizona garai hartan Ben Swift, eta hemen esprinean izua pasata nagusitu zen Ben Swift. Eta geroztik ere izan da hemen Euskal Herriko itzulia. Luis Leon Sánchezek lortu zuen garaipena orduan 2016 urteko kontu eta zari gara Etxebarrian atera eta Astana taldeko gizona nagusitu zen talde txiki batean esprintean eta Ben Swiftek irabazteko hartan atxaldean erlojuaren kontrako saio izan zen ura Toni Martinek eraman zuen Alberto Contadorren aurretik. Hemen Bax orain lanean. Adarrak hautsi beharrean. Dituen indarrapurrak hemen uzten Zulerre mesedetan. Zulerrek beraz ondo baliatuko du zelaigune hau edo sasio ordekatxo hau. Alduen neurrian indarrak berreskuratzeko gero trabakuan gora berriro bere maila ematen baldin badu hor orain inguruan dituen txirrendulari horiek atzean utzi beharko lituzke eta. Zuluak oraindik ordea handiak dira. Eta ez dio ezer jan Maiotoriaren taldeak lasterketa buruari. Eta begira pelotoian. Ja, Bora ere Lidl Treken aliatu. Kezkatzen hasita. Hori da. Aurrean kezkan dago, Schachmanek irabazteko aukera baduka. Schachmanek berak esate baterako esprintearekin ja itzuli eraman lezake. Baina horretarako aurrekoa daude lotu beharra. Beraz, Lidlentzat albiste hau osona da, kontrolanerako beste talde bat, beste txirrindulari batzuk ere izango dituzte eta. Esprin polita duka Schachmanek, atzo bertan. Esprina lehiatu zuen, hirugarren amaitu zen Schachmanek. Dena den Eskilmosek berak ere baditu garaipenak esprinan, talde txikietan. Ikusteko izango da, baina aurrez trabakua, urren aizua, eta gero bukatzeko urkaregi, geratzen zaizkie, eta tartean esprin bat. Gainsaria duen esprina helmugarako 33 kilometroa izango dute Ibarren. 21 kilometro barru ale. Beraz hemen gaur badazpada ezaugarri guztiek kontutan hartu behar dira, gauzak estu daudelako. Eunenekoek sekulako garrantzi izan dezakete eta eunenekoetan esan dezakegu Eskilmosek oso albiste ona duela. Bestek baino euneneko gutxiago dauzka eta eginda erlojoren kontrako saioan. 15 euneneko dauzka berak, Schachmanek 89 beraz denboretan berdinduko balira Eskilmonserentzat izango litzateke itzulia. Juan Ayusok 59 dauzka, Kevin Baukelanek 46, Roman Gregoire 82, tira, hor abantaila favorito nagusien artean Eskilmosek dauka baldin eta denborak berdintzen baldin badira. Lehen da biziko irizpidea, berdintasuna usteko hau da, eunenekoak. Bigarren irizpidea, puestometroa. Aurreko etapetan egin dituzten puestoak hartuko dira kontutan berdintasun hori parekatzeko. Han ere berdintasuna balego, azkeneko etapako sailkapena hartuko da aintzat. Sailkapena burutzeko. Brandon Rivera. Orain bi urte, 11 segundo besterik ez ziren izan aurreneko bi lagunen artean. Dezente edo, bai, urte batzuk atzera egin beharra dago oso tarte txikia rapatzeko. 7 segundo, 2010an, Hornerrek Valverderi 7 segundo gatik irabazi zion itzulia. 2010an esan bezala, orain bi urte 11 segundo izan ziren, 2016an 12, Contadorrek Henao, Sebastián Henao, Kolombiarrari 12 segundo gatik irabazi zion. 2015 aurreko urtean, Henao berriz bigarren izan zen, 13 segundo aurretik geratu zitzaion Purito. Eta itzuliaren historian, segundo bat edo euneneko batzuk, Zumaian amaitu zen ekitaldian. Eunenekoak. Stefan Roche eta Fede Txabe handiaren artean. 89an. Urpilan Zuler. Zak, Bax. Berbere eta Ramen begira nolako intentzioarekin burua erabat sartu eta bere zango handiak
alik eta azkarren mugitzen abiedura bizkortu eta aurrekoen gana eramateko bere taldekidea Marc Suler. Horrekin egindu apustu oraingoz UAE taldeak. Gero badauzka beste 3, gaitasuna lagun. Isaac del Toro. Gura salkapenari begiratu ezkero, 32 segundura dago Eskilmoserekiko. Gero McNulty 13 segundura, laburragoan jotzeko moduan dago. Eta estuan Juan Ayuso 4 segundora. Eta aurreko multzoan ur eskaria handia bero egiten du, eta horrari dira ziklista guztiak autoei deika urpotoak emateko, bero itzera egiten baitu. Haizea kontra, orain bete-betean kontra, Egoiz ezakarra. Lasterketa buruan, Bisma bilagunekin. Education birekin. Eta besteak, Movistar, Lidl Trek, UAE eta DSM. Lan ona ari da egiten Fermin Soerbax, minutuko langa bota du, 55 segunduko tartea dago bi taldetxo hauen artean. Aurrean biztan da, Igor Arrietak ez du errelebo bakar bat ere emango, bestela alperrik ari dira hauek, haiekin gerturatzeko ahaleginean. Baina atzean ere erantzun gizunik handiena, UAEri utzi diote logikoa denez. Eurak baitira baldintza honetan, etekinik handiena atera dezaketen txirrendulariak. Hortez ere, karteko talde honetan. Eta hau da pelotoia. Pelotoian, orain Lidl Trek taldea bakarrik ez, Bora ere lanean. Borarentzat ez baita bat ere komenigarria Suler hor aurrean izatea eta Schachmannekin itzule irabazteko ametxori gauzatzeko aurren haiekin bat egin beharra dago. Isaac del Toro aurreneko zari da itzule egiten. Zerega atzo inor nabarmentzekotan. Del Toro nabarmenduko nuke. Haze joa, egonezina, urduritasunen nuke esango. Lasterketa usteko irrika esango nuke. Eta almena. Eta esfortzu batetik besterako tarte txikien errekuperatzeko sekulako gaitasuna erakutsi zuen. Bai, hain sarri jotzeko. Deigarria egin zitzaidan. Hain sarri jotzeko, maila horretan jotzeko zerbait berezia behar da bai. Eta horrek badauka, erakusten ari da, aurten etapa garaipen bate badu, eta tabilen lekuan nabarmentzen ari da. Bai, erantzungizuna jartzen diotenean, bai, talde langile moduan, bai, lana egin behar duenean ere. Hemen dute, trabakua zain. Mendate tzana. Baina datuek erakusten dutena baino, gaiztoagoa. Haizea kontra, errepide zabala. Gogaikarria egiten da trabakua. Ia inoiz amaitzen ez den, muinoa da. Roglic, Karzirekin eta Godirekin hemen izan zenean, Karzik gorriak ikusi zituen. Trabakoako igoera. Beira lasterketa burura ere bai, baina bereziki Marc Sulerren taldera zenba gerturatu den pelotoia Bora lanean jarri denetik. Oraintxe bertan, 30 segunduko tartea baino ez dago Suler eta Eskilmoseren pelotoiaren artean. Beraz, UAEren estrategia zapuzten ari da Lidl Trek Boraren laguntzaz. Eta Sulerrekin lortu ez duena, horrengoa garbi dago, Del Tororekin probatuko duela. Ordoa Del Toro eta honezkero ordaraman polbora hori sutzeko gogoa egin da mexikarra. Eta erasorako, estrategiarako, askoz ere aproposagoa da. Zelaigune, sasigune eta 3. mailako mendatea, lehen mailako izua mendatea baino. Izuan, Eskilmose bera gai izan daitekelako segurazki, Isaac del Toro eta hoien erasoei erantzuteko. Eta izuan, erasoa bateko edo besteako, batek erantzun edo besteak erantzun, denek oso antzeko lana egin beharko dute esfortzuari dagokionez. Aurpegi ematen duenak ezin dio hainbeste lagundu atzean doanari, abiadura askoz ere motelagoa delako. 20 gora bai, baina 20 kilometrorutik bera hainbeste ez. Hemen, abiadura 30, 40 denean askoz ere kaltegarri izan daiteke, eta uste dut Isaac del Toro ikusten baldin badu Sulerren ahalekin antzua izaten ari dela, ez aldapan bakarrik ahal izan ezkero ordeka edo sasi ordekan joko duela. 8 lagun aurrean. Gero taldetxo bat. 40 segundora. Eta taldetxo hori eta Maiotoriaren taldearen artean minutu erdia dago honetan.
Italiako giroan lider izan etapa garipena lortu eta Lies-Baston Lies bere palmaresan duen Luxemburgoko txirrendulari aski dotorea orain lanean pelotoian. Ze mutila Italiako giroan ere maila rosarekin ibilitakoa da, Bob Jungels. Azemandoa. Arteria iliakoan eta arazoak izandakoa. Urte batzuetan bere errendimenduak erabat bera egin zuen. Ebakuntzak eta egin behar izan baitzizkioten eta lehengo mailara ez da itzuli, baina maila honeko txirrendulari izaten jarraitzen du Jungelsek. Lefebvrerekin egingo zituen urterik onenak. Zekero AG2-erren etxon hainbesteko distirarik izan. Bora Hindley ere hor darama, Schachmannen taldekidea, beste taldekide bat ere badarama, Sobrero ere hor geratu da zain. Pello ordoa, Pello Bilbao ordoa, Buitrago atzean jarrita duela. Ondoren Ineosekoak, gero Arkea. Arkeako Bokelan eta gero Jon Urrena, Jon Izagirre. Eta Victor de la Parte da, Euskaltel Euskadiko aurreratuena, sailkapen nagusian ere, Victor de la Parte arabarra da. Eta postu pare bat atzerago, Alex Aramburu, elastiko berdearekin. Euskaltel Euskadiko bigarna, Txomin Juaristi, etxinguruan, bide bat ez esan da. Markina Semendi pasaberri dira, Txomin Juaristiren erretik. Hor lezer fere ikusi dugu. Lehen Krabelinen gora mugitu bai, baina zulo hondirik egitea lortu ez duen txirrendulariak gizon honek utzi du atzean. Zulerrek orain ja bere alegina. Trabakuan gora, logikoa denez, oraindik gurpilean hiru txirrendulari behintzat badituela, 3-4, Brandon Rivera ere sufritzen ari da, David de la Cruz ere bai, Gorka Izagirrean atzean gelditu dator, eta zabaldu da, David de la Cruz, kitxo esan du nahikoa du, sufrimentutik, eta aurki Brandon Riverak egin beharko du gauza bera behar bada. Negozeitzen du, Gorka Izagirre, atzerago, ia taldetxotik kanpora, taldearen erritmori eutxi ezin da, Gorka Izagirre. Beno, Gorka gau pasatzen badu, multzo nagusiaren, maiotoriaren taldetik pasatzen badu, ez du makulu txarra, Jon Izagirre kanaia, eta hemen gora abiatzen direnerako. Fermin, makuluen aurki Zulerrek izango du, Zulerren taldetxo hori 18 segundura dago, beraz Igor Arrietarekin eta talde horrekin bat egiteko zorien egon daiteke Marc Zuler, igoera ona ari da egiten Trabakuan gora, eta behin aurrekoekin bat egiten baldin badu, aurrean Igor Arrietak adarrak hautsi beharko ditu lehen Soer Baxek egin duen moduan. Minutu erdira izan du, pelotoia Zulerrek, minutu erdira gerturatu zaio pelotoia, baina Zuler aurrera pasa da, eta eman dion abiedurarekin. Tarte handitu egin du, asko ez, 40 segundukoa da Zuler eta pelotoiaren arteko diferentzia ere. Beraz, dena irean dago, dena ikusteko dago, dena jokatzeke dago itzuliko azken etapan. Sobrero orain, Trabakuan gora erritmo jartzen ari den gizona pelotoian. Kaigan, Del Toro, Ayuso eta liderra, eta gero Hindley eta Schachmann, eta gero Baringoak, Baringo Pello Bilbao, 15 segundora dago sailkapen nagusian Euskaldunik onena, Gernikarra da Alex Aramburu, 23 segundora dago Jon Izagirre, 34 segundora. Erratza pasatzen ari da pelotoia eta begira nola biltzen dituen iesalditik atzera gelditutako txirrendulariek, horien artean Gorka Izagirre. Abiedura askoz ere biziagoan pelotoia, besteak ezinean geldituta, eta Igor Arrietak ere hanka zertxoet altxe egin du segurazki Zulerratzean datorrela ikusita ari eskuat bota nahi dio, hori Igor Arrieta da, hor metro batzuk, Zuler gertuxiago ikusteko edo Zulerri distantziarekin laguntzeko handator Zulerratzean, iruditan eskuinean. Bisma etaparen bila gaur, eta itxura batean etapa kursekin lehiatuko du. Brandon Rivera atzean geldituta. Solerrek 10 segundura ditu aurreko multzokoak, hor begi biztan ditu. Eta atzera begira Igor Arrieta etengabe. Pankartapetik 800 bat metrora. Lucas Hamilton bakarrik eusten dio Alfonso. Eta lekurik onenean egingo du bat egiten baldin badu behintzat. Justu gainean, hartara gero beherakoan eta ordekan, berriro auspoari buelta emateko aukera izango du Kataluniarrak. Pasatzeko eskatu dio Hamiltoni, erreloa temateko. Pasa, ezin diat jarraitu eta esango du bere artean. Hemen gaina harrapatu eta sasi ordeka badago, aldapa bera hasi aurretik. Eta hor garrantzitsua litzateke
babesean sartzea Marc Suller, bere interesak behar bezala defendatzeko. Beno, mugimendua, oraingoz, balekoa esango dugu. UAEk egin duen peoi mugimendu hori, balekoa da. Diferentziak ez dira hundiak, hori ere egia da. Hemen atzean, orain. Bai, eta bera bakarrik orain, aurrean hori bai, esan behar da, oraindik Mole Maia, bere indarrik onenak ukitu gabe. Toala, iesaldian sartu eta babesean joan baitek gehientsuenetan. Igueretan hori bai, bere pixua aurrera ateratzeko egin behar duen esfortzua kontutan hartuta beti ere. Eskilmose mailotoriarekin Danimarkako federazioa gainera eman du. Joko Olimpikoetarako aukeraketaren berri, ez osoa, 4 izango ditu, 3 zein izango diren erabaki du. Morkov, Mats Pedersen eta Eskilmose eta laugarrenaren berri ekainean emango omen dute. Parisko Joko Olimpikoetarako sartu ezin da Fermin oraindik. Selekzioa. Sartu ezin da Marc Suller. Izan ere, etapa lehiatzen ari diren Bismakoentzat oso albiste txarra litzateke Suller sartzea. Batetik, aurkari gaiztoa eta bestalde. Sailkapen nagusien eragiten duen kalteagatik pelotoiak ere abiedura bizitu egingo duelako. Horregatik uste dut orain, ikusi dutenen 10 segundura gerturatu dela Suller, Krasnikek erritmoa gogortu egin du, ahal izan ezkero, Suller ez zeuren taldean ikusteko. Kursi esan dio, pasatzeko kursi. Pasada Kus eta puntua Kusentzat beraz. Mendiko sailkapenerako Sepp Kuss. Molema. Hamilton. Sulerrekin eta Igor Arrieta zai. Igor Arrieta zai gelditu zaio. Ben gaina pasata. Bai, Igor pasata geratu da, bai. Igor Arrieta zai, logikoa. Ea 20 segunduko zulo hori izten duen, agindua zuzendariek Igor Arrietara itxoran Sulerri, eta alegindu batetik Sulerre bera gauzkoari buelta matea eta bestetik, garrantzitsuena, aurrekoekin bat egitea. Hamilton aipatu dugu eta era, izazaldu zaigun Hamilton. Bera moduko etapa harrapatu duenean, lortu du, protagonismo pikin bat. Lucas Hamilton, orain urte batzuk, asko ibili baitzen. Eta Arrieta, Marc Sulerren mesedetan. 45 segunduko tartea Sulerrek pelotoiari. Hori da Lidl Trekekek egingo duen azterketa. Eta hemen Gaigan Hart. Eta Rivera harrapatu du pelotoia. Honetan, saikapen nagusian, Maio Toria Sulerren alitzateke. Eskimose, 8 segundora, 8 bederatzi 10. Orain gora doa kontagailu hauek behera baitoaz eta Maio Toria oraindik ez da aldapa bera hasi ordekan da. Maio Toriaren taldea hauek jetxira bete-betean ja da. Errepide zabala, zoruna. Lehor. Begira Igor Arrietaren erritmo bizitzeak nola lagun dion Sulerri. Erdira eraman du, 4 pedal kolpetan diferentzia. 10 segunduraino gerturatu dira burutik. UAE ari da hemen arbol astintzen. Garbi zegoen, gaur giltzarri eta protagonismo handia izango zuela Joxan Fernandez Matxinen taldeak. UAEk izan ere pieza onak eta asko ditu hemen itzulian. UAE saikapen nagusian, Ayuso 4 segundora dauka. Ayuso debutaria da, Euskal Herriko itzulian. Horten, Ardexeko klasikoan garaipena lortu zuen, denboralde hasieran urrengo Tirreno Adriatikoan lortu zuen, erlojupeko irabazita, Tirreno Adriatikoan gogorrarekin egin topo, Pogačar izeneko batekin, eta etaparik erabakigarrienetan, bigarren izan zen Ayuso aurretik, Pogačar ibili baitzuen. Ibili nahieran gainera. Pogačarek alde handiarekin lortu zituen mendiko etapak Tirreno Adriatikoan.
Altxasura bidean, erori egintzen, zorionez. Hemen da, eta ondo, itxura batean. Naiz eta Krabelinen alako zalantzatxo batzuk izan ditugun, bere ibilera ikusita, bere bizikleta gaineko mugimenduak ikusita. James Shaw eta Chavesekin Education First eta Crashbig. Eta Crashbig aurrera bota dute. Eta Zule sartu egingo da. Ekarri du Igor Arrietak. Igor Arrietaren lanari esker. Igor Arrieta sartu eta Igor Arrietak lan horretan jarraitu beharko du. Orain pelotoi atzean uztea komeni baita. Lan handia ditu taldeak aurretik, baina oraingoz ondo ari dira burutzen, baina aldi berean esan behar da, Lidl Trek taldea ere kontrolanean ondo ari dela. Aurrean ordezkari bat badarama, eta Bauke Molemak gero izuan gora, errimoa jartzeko abildadea izan dezake. Erne aldapatxo honi. Aldapa honetan, sekulako hanketako mina nagusten zaie txirrendulari. Sekulakoa, bapatean aldapa bera etorri, nagitu eta gero errimo aldaketan lehertu egiten dira asko. Eta ezagutzen duenak horron bai. baina herri patentea, euneko marrako penditza badu, honek mailabiko igoera honek, eta benetan hanketan min ikaragarria egiten du, eta hori nolzitzen dute ziklizak bai, igoera honetan. Arrietak ezagutzen du Igorrek ezagutzen du, Igorrek ekarri du Zuler aurrera ekarri, eta hemen segitzen du Igorrek. Bikain Igor Arrieta, bikain, talde langile egiten. Talde langile lana zoragarri egiten. Maila dauka, ezagutza dauka, ez du etxean mausi utxarra izan, inor txirrendularitza ondo ikusten baldin badu eta begi zorrotza izan baldin badu Jose Luis Arrieta bere aitak izan zuen, txirrendulari bezala gero zuzendari lanetan. Beraz, umetatik, sehaskatik ikasi du zer den txirrendularitza Igor Arrietak. Menbulberger, Lucas Hamilton, Krasbiken sorbalda horretan Fermin, betetako urbasoa eramanda ere, luke tantari botako. Trabakotik, Mailabia Ermua eta Eibarren gogoratu sprint bonifikatua dutela. 7 kilometro geratzen zaizkie, aurren direnei, Eibarko esprinerako, lidera bilagunekin. Eta atzean orain, hor bigaren postuan Kofidi taldekoak ere bai, jarri dira. Brandon Rivera, salkapen nagusian ondoen kokauta zegoen gizona zen, iesaldian baina abildadeak ez dio lagundu eta ibilbide gogorronetan potxe egin du kolonbiarrak. Eta Mailabiko jaitxira benetan zigizagatxua eta, bueno, tentuz hartzeko moduko jaitxira da, Aurrean antolatu den taldean sailkapen nagusian ondoen zegoena Brandon Rivera, Kito, Gaigan edakarren talde honek harrapatu du Rivera. Gurpilean Jon Izagirre du, Gaiganek. Zuti jarrita Gaigan. Jonez, gorka da hori. Gorka Izagirre, iesaldian ibili ondoren. Bukman atzerago, Ayuso ere hor dator. Danak elkarri zorrotz begiratuz, lan handia daude azken 40 kilometro hauetan ere. Hori bai, egunak zituen lehen mailako 3 mendatetatik 2 pasa dituzte. Izua bakarrik gelditzen da. Izua lehen mailakoa. Eta izuaren ostean gero, helmugatik aretak gertuago urkaregi, helmugatik 12 kilometro eta erdira. Baina izuan ia liderrak berak erantzun behar du. Han berak erantzun behar du. Nere ustez izua baino lan zailago izango du, izua pasa eta gero. Baldin eta uaek 2 edo 3 ordezkari eta han baldin badauzka, han ezingo ditu dena loto. Igoeran, gaitasunak agintzen du, eta gaitasuna duenak lotuko ditu lotu beharrekoak. Ordea talde estrategian kontuz. Hoi pare batekin baldin bada ua, Lanak izango ditu Eskimosen maiotoriari eusten. Iaz izuan gora jo zuen, Binegok. Izuan gora, elmugarako 28 kilometrora utzi zituen denak eta gero aixe menderatu zituen. Beste gauza oso txarra duka Eskimosek. Uaekoak lotzea bada. Eta Schachman. Hor dago beste koska bat. Uaren estrategiari aurre eginda ere. Lan horretan, indarra asko xautzen baldin badu Eskimosek, Schachman, hortxe dauka zelkapenean gainean, esprinterako hortzak zorrotzen. Beraz, kalkulu asko,
Ez da nahikoa gaur indarra izatea, indar horren erabilerak erabaki lezake itzuliko azken garailea. Igor Arrietak hemen segitzen du. Dana beltzeginez. Ia ziztipu larria izan zuen Igor Arrietak jurako lasterketa bukatuta 8. amaitu eta helmugatik ia behera zijoala, bizikletan zijoan, autobusaren bila eta autoa jo zuen eta gero asteak egin behar izan zituen geldi, aurpegian zauri handiak, gautsiak izan zituen. Jarre egin daurde Igor, jarre egin denez, iaz bertan, jurako istripu horren ondoren, Getxon eta ondo bilizan Igor Arrieta. Hor jarraitzen du minutuko zartarekin pilotoirekiko. Horri eusten dio. Sokatira dago. Eta zapia minutuaren erdien jarrita. Eta Molema. Eta Kus. Aurrean Chavez. Iaz hiru itzuli hondiak egin zituen. Eta hiruetan taldeak irabazi zuen. Eta hirugarrenean berak. Taldeak eta berak. Itzuli hondi badauka palmaresean Sepp Kussek. Roglic, Binego eta Kus izan ziren historiarako gelditu zen urtean. Ez baitu beste inor. Hiru itzuli handiak irabazeko gaitasunek izan inoiz. Eta hirugarrenean gainera hirurak podiumean. Lucas Hamilton. Ura hartzen hor. Kaiganhart. Gorka Izagirre gurpilean. Euskal txirrendulariak ere segurazki azken kilometrotarako den utzita. Ea izuan gora zer egiten duten, gora espada bera. Edo ondoren urkarekin gora, edo han ere bera egin daiteke zerbait eta azken metroetan ere bai. Edo zein eraso kolpek erabakilezake aurten itzulia. Hain daude gauzak estu, 23 gizon minutuaren barruan. Lider Eskilmose, 2 segundora Schachman, 4 segundora Ayuso, Bokelan 6 segundora Arkeakoa. Atzeko garaileak Gregoak 8, Magnalti 13, Armide Lamalaura, Pello Bilbao Euskaldunik onena 15 segundora dago. Jon Izagirre 34, Alex Aramburu tartean 23. Hemen lasterketa buruka markotea. Lehen 8 ziren eta 2 etorri dira. Lucas Hamilton eta Marc Suler eta horregatik ari da. Begirik ireki erekin gabe adarra gautsi beharrean Igor Arrieta jo eta jo. Eta jotzen ari da, Sekulako lan egiten ari da. Jendeari sufriarazten. Atzekoek begira Hamiltonek zen nolako alegin egin beharra daukan hor gurpilean sartzeko. Kendu da, Igor kendu da. Eta horren Suler. Eta bere gurpilean Only. Oscar Only. Errelebo eskatuz. Bai, Sulerrek ere hemen antolatu eta lana banatu nahi du. Eta Igor Arrietak gero ere jarritu beharra dauka. Igor Arrietak hor auskoari buelta mana izan dio. Eta jetxiera ez da horretarako leku txarra. Inor pedalik eman gabe. Jetxienez horra intaupada batzuk jetxe egingo dira. Azio laktikoa zerbait ere bai. Hanketako mina arindu egingo da. Eta oraindik Igor Arrietak lanen jarraitu beharra dauka. Diferentzia ez baita eurak nahiko luketen bezaina inbeste hazi. Minutu eta 4 segunduko tartea da. Posturarik aerodinamikoaen hartuta. Elduleko eri erditik heldu. Eta gorputza besoen gainetik. Besoen oztopoa ezkutatuta. Haizearen aurrean iaia desagertuta Igor Arrieta. 3 kilometro terdira, etapako sprint bonifikatua. Eibarren, Bizkaitik Gipuzkoara ari da egiten, une honetan etapa. Eta gero, Gipuzkoatik Bizkaira egingo du berriz ere, Izugatik Barrena. Eta minutu eta 7 segundo. Ermuan, Areitiotik behera. Ermuak ere txapeldun handiak izan ditu, zailaga. Horixe eta bat munduko txapelduna. Igor Astarloa. Pedro Gorrillo, Itan Galdós, Aitor Hernández. Krasvik. Urrengo lasterketa serioa izuan gora dago. Han ez dago berriketarik. Ja lasterketa era bat murgilduko da garaipenaren leian eta azken sailkapenaren borrokan.
hauek garaipena dute gehientsuenek etapa garaipena buruan. Hemen hor, Suler salkapen nagusiari begira. Esan dugu, maila handiko gizonak elkartu direla hemen, pentsa, hemen bi Lombardia daude, Chavez eta Mollema. Hemen Espainiako buelta badago, Sepp Kuss. Espainiako bueltan etapa asko daude, Suler, only bera, Mollema, Kuss eta Chavez. Turreko etapa daude, Krashvig, Mollema, Kuss, Paris-Niza dago hemen, Marc Suler. Uste dut, palmaresak argi uzten duela ze eratako lasterketa burua den. Azken etapa hau, azken 35 kilometroetan sartuta. Hori aurreko urteetan ere garbi ikusi da. Hemen azken etapan dena iraul izan denean, 2019an Adam Yatesek lortu zuen garaipena talde txiki batean eta bestean ziren gero sailkapen nagusia eraman zuen Jon Izagirre eta Pogačar ere 2021 batean Godik eta Roglicek bakarrik ihes egitea lortu zuten eta arraten Godi nagusitu Roglicek eraman zuen itzulia eta 2022an ere Jonek etapa garaipena lortu zenean beste Blasov eta oso goi mailako txirrindulariak bakarrik ailegatu ziren Daniel Felipe Martinezekin aurrean ihes eginda. Beraz, hain etapa gogorretan, 3.500 4.000 metroko desnibel metatu izaten den etapa horietan alperrira. Hor izena ez, hor izana behar da, hor maila behar da, gaitasunak agintzen du. Euskaltel Euskadi prestatzen ari den dokumentalerako irudirik baldin baduzue, gustura hartuko dituzte Euskaltel EITB-rekin elkarlanean ari da dokumental bat prestatzen eta hori eskatu digute. Irudiak baldin badituzue, errepide bazterrean grabatutako era guztietako irudiak gustora hartuko dituztela dokumental horretarako. Euskaltel.eusen, zehar marra, Marea Laranja jarri eta hor utzi ditzakezue eta euskazuen irudi horiek. Berez ere, Igor Arreta burura pasatzen ari da. 57 segundora dago Suler sailkapen nagusian. Aurrean diren 10 hauetan, dudarik gabe, bera da une honetan, arriskua Eskilmoserentzat. Borako Schachmannentzat. Igualen postoan taldekidea du, Ayuso beraz, uaek alde horretatik arriskurik eduke. Aurrenekoak 3 segundo izango ditu Ibarko sprint honetan. Eta Suler pasada hor lehen da biziko postuan begira hor sprinta marratxo bat zegoen eta beraz hor berarentzat 3 segundo, Igor Arrietak 2, Mollemak bat. 54 segundora beraz. Hor Mollemak uste dut. Suler. Segurazki, ez du jakin, ez du jakin behar bada non zegoen arrastoa, eta ez da konturatu eta Sulerrek lapurreta txiki egin dio eta batedaki zer gerta daiteken. Baina segundo horiek ere erabaki garriek izan daitezke itzulia dagoen bezala egon da. Eta lehen aipatu du Maiabiko herripa, baina Amainako herripa zarra ere, harrapera gerturatzeko, kontutan hartzekoa da, herripa tentea, beti gomenetan gogorra eta hanketan mina somatzeko moduko igora. Igor Arrieta ez du, hanketako minen non bai? Aze etapari den egiten, beste behin esan da. Guarte Arakilgo gazteak. Hori joa. Maila ari da ematen, maila. Eta maila ari da ematen parte hartu duen nire lasterketa guztietan. Uaen ez pentsa itzulian ulturrean ja parte hartzeare gauza erraza denik. Eta parte hartutakoan eginkizun handiek izaten dira egiteko, eta ari da egiten. Horantxe itxura zorantxari da betetzen, mugimenduetan antzematen zaio, eta ez da harritzekoa, egin duena egin eta gero aurrena iesaldian iraun, urrena geratu Suler talde honetara ekarri eta berriz ere jarri eginda hor buruan, hor segitzen du. Laster kendu behar du aurretik Igor Arrietak behartuta ikusten da, oso behartuta ere. Barruan ez zaio askorik edituko ez. Ustutzen ari da, goitiperakoan ere lan bikaina egin du bai teknikoki, orain garapena begira nola luzutu duen eta berriro ahalegin betean arimarekin ari da pedalkatzen indarrarekin baino gehiago. Hor alduen neurria meintzat eraman egin nahi du Suler, badaki garaipen handia dagoela jokoan, eta taldea goizean emandako aginduak zorrotz ari da betetzen Igor Arrieta bikain asko. Ibarko saiez bidea harrapatu dute hauek, eta orain
Arrapeko bidegurutzera gerturatuko dira. Arnasa hartzeko aukera izango dute tarte labur honetan. Atzean Buchmann jarri da. Bora ardura hartuta. Beraz, Lidl Trekentzat lehen bezala hau ere garrantzitsua eta orain Bahrein taldeko gizonak ere agertu dira. Bahreinen ere Pello Bilbaorekin garaipena lortu izateko edo Buitragorekin nahasteko aurrekoen gana gerturatzea garrantzitsua da. Arkeako Bokelan ere azaldu da. Bokelan ondo kokatu baitago. Bokelan igotzaile polita da. Frantziako egutegiko astebeteko probetan nabarmentzen den gizona da. Aurten bertan Besiesen eta Proventzako turrean. Oso ondo moldatu da bai erlojuaren kontra. Gero mendiko etapetan Bokelan 6 segundora dago. Eibar. Horri zua. 4 kilometro. Bataz bestekoa, 9 pasatxokoa, handiena 13. Mendate aski ezaguna. Eta gaur txirrendulariek hanketan eta gorputzean daramaten jipoian zenbateko moduko igoera. Eta Igor Arrieta egiten ari den lana benetan gaur itzela da, Txapelak entzeko moduko lan egiten ari da gaur ugarte arrakidua. Hamilton utzi du, lehertu du Hamilton. Ari da egiten, bai. Etapa mundia, ari da egiten Igor Arrieta. Aurten arte Ken Farman ibili da, bestera korretzeko aukera izan du. Bere aukera jokatzeko modua izan du. Aurten ia morroi lanean, UAEn, eta Kito. Eta Kito, izuan gora utzi du Igor Arrietak. Izuan gora amaitu du egin beharrekoa Igor Arrietak, hori bai. Ustu eta gero. Beak honde jola. Zorionak Igor Arrietari egin duen lanagatik. Hementxe, Uarte Arakilgo gaztea. Euskal pelotoiko arribitxietako bat, Igor Arrieta. Eta orain Zuler. Bere txirrindularitza bidean beste ikasgai bat izan du gaur. UAE, espero genen bezala. Arbola astintzen. Buchmann, Alemaniako txapelduna. Garai bateko Buchmann gainera egin kontu txirrendulari hau bera, itzule irabazteko zorien egon zen. 2019 urtean hain justu ere azkeneko etapa lider elastiko soinean zuela abiatu zen eta sartu zioten ziri ederra orduan. Jon Izagirrek eta konpainiak Jon Izagirrek azkeneko etapa nadan Jamesek irabazteko hartan kendu baitzion sailkapen nagusia. Borarentzat urte bikaina izan zen, berezik itzulian. Non 3 etapa garaipen lortu zituen Schachmannek liderza izan zuten, gero Buchmannekin ere bai eta azkenean podiunarekin konformatu behar izan zuten azken etapa benetan gogoangarri izan zen eta. Hasi zen itzulia, bai, Alfonso? Ba ez, barkatu, Igor Arrietaren lana azpimarratzekoa, txalotzekoa, baina Mark Zule egiten ari dena ere, sekulakoa da, Zule etorri, aurreko bat egin, eta orain tirakari da, Zulerreko horrelakoak asko egin izan dute. Asko. Bateko sailkapen nagusia jokatu izan duenetan, hemendik kanpora ere bai. Besteko sailkapen nagusian aukerari gabe egon eta etapa izean, mailabiko etapa datorki gora, zen nolako iesaldia eta zen nolako joa izan zuen egun hartan. Carlos Rodríguez gurpilan zuela egun guztian. Eta gaur, tokatu egiten zitzaion egia esan. Sailkapena dagoen bezala egon da, 57 segundora zegoen bera, orain 54 dago. Chavez mugitzen, Fermin, Chavez mugitzen. Zulerren erritmo hautsita. Eta onlei berarekin darama. Esteban Chavez. Erritmo aldaketa hauek ez diote bat ere mesede egiten. Erritmo jarraituan ibili nahi izaten duen txirrendulariari. Bai, eta elkarlanean aritzeko borondaterik erakutsi ez, eta aurrena pasa eta erritmoa bizitu eta... Bai, memole matzean gelitzen. Jendeak hartu besterik ez dut egiten mugimendu hauek, baina beno, hemen libre da. Molemarentzat oso garrantzitsua litzateke, izua behintzat pelotoiaren aurretik pasatzea. Hartara, lekurik txarrenean, izuan bera eta gero, urkaregiko bide horretan lan egin dezakelako. Molemak bestela, lan txikia egin diezaioke eskilmoseri atzean gelditzen badin bada. Onlei eta Chavez hemen. Molemak ez zer baldin badauka, eskarmentua dauka.
indarra behar du ordea. Eskarmentuaz gainera. Kusere nola gelditu den Fermin. Kusere ez dabil. Ezia zibilizen moduan, ez Espainiako bueltan garaipen eman zion pedal kolpearekin ere. Atzen ere mugimendu asko, erne atzen ere mugimendu asko, Eskilmose berari da aurrera jotzen Fermin. Eskilmose berari da, eta Eskilmose atzore iruditzaigu muniketan gora, txirrendulari hori oso indartsu zegoela, eta Danimarkarra orantxe bertan, berari da aurpegi ematen. Hor Carlos Rodríguez du gurpilia, baina Eskilmose berak erakutsi nahi du, zartako eman nahi du mai gainean eta Boitrago hirugarren. Eta gero ratzerago, Isaac del Toro eta Juan Ayuso. Eta ja, Pello eta Jon eta Alex eta gureak non diren. Hamiltonekin bat egiten ari da Eskilmose. Maiotoria bera aurpegia ematen. Eskilmose gauza bat hona egin du, Magnaltik jokoz kanpo uztea. UAEkoak biditu. UAEkoen oparotasuna kaltegarri da berarentzat. Berak abiatu duen bidea, gaitasunaren bidea izan da, baina hor inguruan UAEkoak baldin baditu, erne ez du. Aurretik, erne Carlos Rodríguez olain bizitzen ari da, bazterrera egin du. Iguera honetan, ez zait iruditzen arazorik izango denik. Bere arazoak uste dut, estrategikoki gero etorriko zaizkiola. Gero dagode, nere ustez Eskilmoserentzat arazorik handienak. Eta hori ematen ari de maila, apartekoa, benetan bikaina, Lizarran ere bere maila erakutsi zuen, DSM-ko ziklista gaztea bertainarra, eta benetan igoera polita egiten ari da DSM-koa. Oso gaztea ere, 21 urte besterik ez, aurten daunen. Hemen Carlos Rodríguez, Eskilmose, ea Eskilmoseren gurpilean hor datorren, ea Eskilmosek zema dituen gurpile horretan, Buitrago eta Juan Ayuso baino ez, beraz Eskilmoserentzat albiste honak dira. Isaac del Toro atzen gelditu baita. Erne Juan Ayusorekin oraintxari baita jotzen. Eta Eskilmose bere bila. Juan Ayuso sailkapen nagusiko hirugarrena mugitu da. 4 segundo daude. Eskilmose eta Ayusoren artean. Carlos Rodríguez 50 segundora dago sailkapen nagusian. Ayuso bai. Kraberinen iruditu zaigu. Ez zotezi joan. Orain badoa. Kraberinen ikusitakoa gainditu eta badoa eta Eskilmose gurpiletik atera du eta hitz egiten ari da gainera, lapagora, alegin betean, autoarekin hitz egiten, UAEko gizona, garriz ere bai. Norgeioka oso polita, Eskilmose bera dauka orain erantzun beharra, Ayuso bere kontrario zuzena da eta buruz-buruko lehia honetan, lehen oldartuago ibili da, Danimarkako txirrendularia, baina orain Ayuso gailentzen ari zaio. Eta aurrez agintari lanak egin dituen Zuler, laster morroi lanetan ikusiko dugu. Ayuso orain atzean mugitu denean, Zulerrek iruditzen zait. Itxarot ezpadio ere, Ayuso daraman erritmoarekin agian itxaron beharri gabe harrapatuko du eta behin harrapatutakoan geratzen zaiona Ayusoren mesedetan erre beharko duela Mar Zulerrek. Hor Jon Izagirren taldea. Pello eta Jon, bai. Pello eta Jon, bi euskaldunak, Schachman ere hor da. Pello, ezkerretik mugitzen ari da orain. Orain Pello, bai. Pelloren erasoa. Pello hau da. Xabier, Pello hau da. Pello bere erritmo hartuko du. Pello ez da itxutuko alde egin dutela ikusita. Eta bere indarrei zukua behar bezala aterako die. Zentzuz buruz jokatzen baitu normalean. Jon Izagirre bokelanen gurpilean doa. Eta aurrean, apustu seguru orain UAErentzat, Ayuso da, Zulerrena baino hobea. Hori azterketa buruan. 21 urteko Britaniar gaztea. Pedal kolpeonarekin, hau esan dizuegulen lepauza jausita, gorputzea aldiarekin gora egiten ari den gizona da. Denboraldi hasieran bikaina asko ebilitakoa, Down Under itzulian Willingo Agilen irabazizuen. Hemen Zuler, Krasvik eta Chavez, hemen Ayuso. Eta hor Molera pasatu du, Ayuso zuloa handitzen ari da, eta Eskilmose gero eta atzerago. Aparte ez, baina gero eta atzerago. Egunero autoarekin hitz egiten ari da Juan Ayuso. Nik uste dut, Zulerri eskatzen ari zaiola itxaroteko. Ja, zulo handia da Fermin, Orain Zulerrek itxarongo balio eta Zulerrek estutu bat eman, Ayusok ja diferentzia handiagoa lortu lezake. Bikain benetan Ayuso. Gaun honetan Ayuso da. Hautagai nagusia urtengo itzulia irabazteko. Ayuso 4 segundora baitago. Ayuso zulua egiten ari da. Ayuso esan dizugu, urten Tirreno Adriatiko. Hortxe dauka zai dauka Zuler. Pogatxarrekin topo egin duelako, bestela Pogatxarken du eta bere izan da. Tirreno Adriatikoan gizonik indartxena. Zuler ordu bai. Zuler gurpila eskintzeko prest. Lehen Arrieta izan dute Zulerren meseetan zain, orain Zuler bera
Ayusoren mesetan, hemen Krasvik, Chavesekin. Atzera begira etengabe Zuler. Ez nuen usteko, Juan Ayusok Eskimose buruzburuko lehian botako zuenik. Eta buruzburuko lehian bota du, Ez da oso estrategia handia izan, baizik eta Eskimose bera arro abiatu da indarrez oparo zegoelakoan, eta gero buruzburuko lehian, hau da, gaitasunan neurrian, edo neurtu duten lekuan menderatu du Juan Ayusok Eskimose. Esan dio, Harry, eraman gaut. Hor da Zuler. Etapa hundia egin du, orain arte, eta orain ere bide horretan irauteko moduan da. Orain pixka batean behintzat, ikusten baita pedalkolpe polita duela Marc Zulerre gaur. Iragarpen bat ari da goiti bera betetzen. Hemen, Ua ez zela giltzarria. Hemen Mulema, gurpila eskainiz Eskimoseri, eta Kus eurekin dute, eta hau da lasterketa burua, eta lepauzea utzi duela, ezagundu, Xabiaga. Alderdi da beti ere pixka bat makurtuxiago gelditzen zaie. Ezkarra, kasu honetan, geratu zaio behan. Oskar Onliri. 23 segundu tartearekin, 59 Honi pixka bat baino gehiago geratu zaio, Oker zemar geratu da Onli. Ia 30 segunduko tartea dago, Juan Ayuso eta 20 pare bat, hortxe, 20 pare bat, 25 segundu, une batzuetan, 24 orain. Eta Krasvik Kusen aurretik, genuen esango. Ez? Genuen esango. Eta esango nuke lan gehiago eginda gainera, Krasvik. Hasiera batean Bismarck uste dut, euren kabuz hautatu, Sekus hautatu dutela, baina hobeto ibili da gaur Krasvik veteranoa. DSM protagonista, Izuan gora. Izuako jendetza. Eta ia gainean, 300 metro pasatxo falta zaizki Oskar Onleiri. 21 urteko eskalatzaile bikainoni. Bineta, 27 artekoa. Sinetua dauka taldearekin. Maila oso oneko txerrendularia. Erresuma batu azken urte hauetan, lanaren poderioz gora egiten ari den herrialdea da. Molema. Molema potxe egin du eta Eskimose berak egin behar aurrera. Ausart abiatu du igoera, eta Juan Ayuso berak ere behar badak guk hasiera batean egin duen irakurketa egingo zuen, ez zegoela hain oparo, baina begira nolako maila ematen ari den orain txirrendulari doatxu gazte hau. Pedalkolpez eta itxuraz doa Eskimose. Pedalkolpe polita, kalentzia mantentzen ari da. Ez da euskaldu, baina gehiago hori dezaten Ayuso. Eta jendearen animo gorditu. Hemen Ayuso. Eta Zulerren erreleboiek ere lagunduko diote. Bereziki gero jetxitakoan. Desemek aurten bi garaipen ditu, bi besterik ez. Aurrenekoa Onlirekin. Hortu zuen Desemek. Bilungan. Daunen. Hau gainean da. Garaipena. Hau gainean da Fermin. Hortxe gainean. Lehen mailako mendatean. Hauek ere laster dira. Azeaztarrik atera duen uaek. Aze etapa burutzen ari diren. Aukera zuten, aukera oparoa. Eta aukerarik onena, salkapenean ere onduen zuten gizona, Juan Ayuso. Juan Ayuso eta eskarmenturik handiena duen Marc Zuler hemen egin albetean. Eta Del Toro eta Magnalti. Ez dira gaur mugitu. Magnalti uste dut beti arazo duen irregulartasun horrekin. Aurrera. Eta Del Toro, behar bada justiziago, Del Toro gerrelebo bat ona eman dio Juan Ayusori, baina gero potxe egin du. Krasvik begibistan du, laguntza eskatzen dio urduri dabil Pasatzeko esaten dio Bai. Rodriguezi. Baina batetik ez da bere taldekidea, Carlos Rodriguezek ez dauka horren beste jokoan, beraz hor urduritasunak eragindako ulertzeko moduko keinua egin dio, baina Carlos Rodriguez ez dago Eskimoseri indarrez ere laguntzeko moduan eta estrategikoki ere lagundu beharrean ere ez. Estrategikoki asmatzen ari dagoa, Arbelean prestatu dutena, errepidean gauzatzen ari dira oraingoz. Hemendik aurrerakoa nola izango den ez 15 segundu daude Fermin, 15 segundu Juan Ayuso eta Eskimoseren artean, oraindik dena idean dago. Baina Ayuso da behineko liderra unionetan. 4 segunduko tartea baina ez baitago euren artean. Segunduko tartea.
Jetxieran erabakigarria izan daiteke. Jetxieran Eskilmose sartuko balitz, gero ja zailagoa izango lukeatzean uste Ayusok ere. Urkaregi ez baita imendate tentea, eta beraz sprint kontuek eta garrantzi hartuko lukete. Baldin eta bat egiten baldin badu, baina horretarako bizi arriskuan dago jetxi beharra. Bai, bate ingo baluia gauzak asko aldatuko lirateke, ze Zuleria jokoz kanpo bezala geratuko litzateke, lehen ere 47 segundora dago, ia dena iman da izango da, jetxero honen amaieran Zuler. Eraso kolperen bat joko balu ere, segurazki elitzatekean erabakigarri izango. Ezingo luke etapak eskatzen duen abiaduran egin azken zatia, segurazki. Eta bestalde Schachmann ez da geri. Schachmann eta Pello Bilbao, Joni Zegretan agatzean dira. 15 segundora dago sailkapen nagusian, hauen berririk ez dugu. Sekulako jazarpen proba dago oraintxe bertan Fermin. Eskilmose berak, eta begirara Carlos Rodríguezekin nola doa, baina Eskilmose berak ere hor laguntza hundirik ez dauka. Laguntzan antzeratxu daude. Juan Ayuso eta Eskilmose. 13 segundo, 14, une honetan, Ayuso eta Eskilmoseren artean. Lasterketa buruan. Azken 24 kilometroetan sartuta eguneko iesaldian ibili den gizona Oskar Onli. Beste behin ere, Eibarko etapa ikuskizuna ari da eskaintzen. 12 segundo, hortxe dago tartea. Maillot Urdinaren eta Horiaren arteko tartea. Urdinarekin Ayuso gazterik onena. Sailkapen nagusian 3. postuan dago. 4 segundora dago. Horia. Hirukote horretan, Txabesek ez du erreleborik emango, indarra zorroztuko ditu, baldin eta aukeran jartzen baldin bat zaio etapa garaipena lortzeko. Ineoskoan onda. Ez aurreti du, bai. Hoi Krasvik zein Fermin eta aurretik Carlos Rodríguez eta Matias Eskilmose doaz. Krasvik zertxo baita atzeratuta. Hauek erreferentzia bilatu nahirik atzera begira, bihurguneren batean ikusten duten Eskilmosen ondatorren hor, Carlos Rodríguez eta Eskilmose. Gorpietik aterata, 13-14 segunduko tartea, zulotxo hori dago, ez da, utxaren urrengoa. Lagun bat irabazten ari da gaur Eskilmose. Bai, dudarik ez. Bai, Ineoskoa lanerako dago. Maillot Horia, orain eskatu dio, pasatzeko. Eta emango dio, eskatu gabe ere, Eskilmosek orain adarrak hautsi beharra dauzka. 16 segunduko tartea, 3 segundutan onditu egin du hirukote honek. Juan Ayusok, orain bertan hementxelegoke itzulia. Jazarpen proba egiten ari dira. Ausart abiatu du izua Eskilmosek, Bizpairu eraso kolpe jo ditu, aurkari batzuk kaleratu ditu, besteak beste Schachmann, Baukelan, Gregoire, McNulty, Armirel, Pello Bilbao, Isaac del Toro ere atzean gelditu da, ez ordea arriskutsuena Juan Ayuso, eta ark aurretik Juan Soler hortzuenez, Soler aurrean zuenez, orain, bikote hori da, lana bikain egiten. Begira. Marc Soler. Hor da Eskilmose. Eta bat egingo dute. Bertan sartzea rune honetan. Bat egingo dute. Eta lasterketa buruarekiko diferentzia ere 12 segundukoa. Bat egingo dute. Eskilmose gauda patxada hartu behar duena. Lapa bezala itxatxi behar du orain Juan Ayusoren ateko gurpilera. Bai. Lasaitu eder hartuko du Eskilmosek. Aurreneko kolpeari nola erantzun dion ikusita hau konpondu du. Aurreneko kolpe lehorra konpondu du Eskilmosek. UAE birekin da, Zuler eta Ayuso. Eskilmose bakarrik, baina txarna pasata ikusiko du orain. Nola modatzen den Urkaregira bidean, orain arerioa Eskilmosek, Ayuso beste inoreztu. Erasoan, bikain UAE, defensan zoragarri, Lidl Trek eta Eskilmose. Lasterketa burua bertan, begibistan ikusi dute. Bien artean, 4 segunduko tartea dago. Ea Urkaregin zer gertatzen den, baina lehen ere esan dizuegu, gaur egunenekoek sekulako garrantzia izan dezaketela. Eta horretan abantaila Eskilmosek dauka. Eguneneko gutxien berak behar izan baitzituen lehen da biziko erlojuaren kontrako saioan. Hori da, irizpide hori da, parekotasuna usteko
epailek hartuko duten lehendabiziko filtroa edo kriterioa. Horrentxe sartuko dira azken 20 kilometroetan, Barinagatik, Etxebarriara bidean, lasterketa burua only atzera begira ohartu baita, boskotea gainean duela, boskotean UAE birekin, Education Fest, Chavesekin, liderra Maiotoria, Eskilmose eta Carlos Rodríguez, inosko Espainiara, turra hundia egin zuen gizona, turrean, sakepena usian, ondo ibiltzeaz gainera, morzinen etapa irabazi zuena da, Carlos Rodríguez. Carlos Rodríguez 50 segundura dago, beraz, diferentzi hori hain kilometro gutxitan ateratzea harrigarria izango litzateke. Esteban Chavezek etapa garaipena izango du buruan, Oscar Ronleik ere bai, Zulerrek lan egin beharko du, beraz, Eskilmosek lan bakarra dauka egin beharra. Ayusoren gurpilari eutxi, Urkaregin gora. Ayusok gauza badauka egin beharra, Eskilmose nola edo ala atzean utzi, eta esprintean menderatzea ere litzateke nahikoa izango. Esprintean, esan nahi dut, aurren eta bigarren izango balira, ez lioke balioko. Eskilmose bigarren ez ari da, Euskal Herriko itzulia egiten, Patrikak usten ari dira. Alferrikako zamak entzen. Orain ordekan tartetxoa daukate eta bere hasiko dira Urkaregi gotzen. Etxebarriatik gora, Elgoibarra bidean, aurtengo itzuliko azken mendatea. Eibarrera batera helmugaratuko balira, Ayusori garaipen emango liokena da, garaipena lortu eta Eskilmose aurreneko 3 postuetan ez sailkatzea, edo bigarren egin eta Eskilmose aurreneko 3 postuetan ez sailkatzea. 3. egiteak ez lioke balioko. 4 segunduko gainsariarekin berdinketa, eunenekoetan Eskilmose aurretik legoke. Beraz, aurren edo bigarren egin behar du eta Eskilmose gainsaririk gabe utzi. Eskilmose laugarren edo atzerago. Eta Eskilmose bigarren izaten baldin bada, nahikoa luke Ayusok irabazita ere. Kasu horretan ere, berdinketa izango litzateke, baina eunenekoei esker, Eskilmosek eramango luke itzulia. Eta zer esanik ez, bigarren eta 3. izango balira. Eskilmosek azkeneko etapan itzulia galdu izan ditu, ez maila honetakoak. Maila honetakoa bakarra dauka, Suitzakoa, Frantzian esaterako Beseiesen, azken etapan galdu zen mailota, erlojupeko saioan eta itxasalpetako turrean ere bai, iaz. Iaz, bestalde itxasalpetako turrean, garaipen esprinan lortu zuen. Ondo moldatzen da, talde txikietan esprinan Eskilmose. Eta Ayuso bizkorra da, Ayuso bizkorra da, beraz sekulako esprinta ikus genezake gaur hemen. Eibarrerako sarbidean bihurguneak eta badira, beraz, gauza asko dago oraindik hemen jokoan azken 17 kilometro hauetan. Zuler ere etapa hundiari da egiten. Hemen Zuler horrela jotzen ari denerako uste dut, erritmoa gogortu nahi duela gero Ayusok errematea jartzeko, bestela orain hainbeste itxutu beharrik ez dauka. Hor, uste dut Eskilmose urduritzeko behar bada Zulerren eraso batek eta Eskilmoseri erantzunkizun hori jarri eta gero Ayusok berriro eratzutea edo berriro erritmo aldatzea eta barrolako kontuak hobeak izango liratekela, hor azken batean burditik tiratzen duen bitartean mesede berbera egiten baitio. Bere taldekide Ayusori eta aurkari Eskilmoseri ere. Hau bigarren taldea da. Pello ordoa. Isaac del Toro, Karasbik eta Sepkus, Molema hemen, eta Brandon McNulty. Ara Ayuso. Ayuso doa. Ayuso erasoan. Eta Rodríguez atera da. Eta Eskilmose. Urkaregi hasieran. Alegin betean. Bete eginda da nonbait Eskilmose aurretik ikusi du. Eta Ayusoren erritmo aldaketa bortitzari ezin izan dio jarraitu aurrez aurre. Berriro ere menderatu du Juan Ayusok Eskilmose. Ayusok eta Eskilmosek iaz elkarren berri izan zuten, Suitzan, albulako etapa irabazi egin zuen Ayusok. Azken mendatean jo eta helmugarainokoa bakarrik eginda, egun ura gero Gino Maderren eriotzarekin.
amaitu zen. Hau erabakigarri izan daiteke, Fermin. Erabakigarri izan daiteke, zulo handia da, Ayusoren joa bikaina, eta hemen herrimoni eustea ez da nahiko Eskilmoserentzat. Urkarekin gora gainera, mendate etzan honetan, Ayuso korrela aldegin baldin badu, indartsuago dagoelako da. Eta Carlos Rodríguezekin da, eta batari zein besteari. Komeni zaie une honetan, egoera honek aurrera egitea. Ze batak itzuli izango luke, besteak etapa irabazteko bidea izango luke. Eta behar bada, eta podiuma, Carlos Rodríguez podiuma izango luke. 50 segundora baita gozaikapen nagusian. Bikaina, Juan Ayuso ematen ari den maila. Zerbaitegatik izan da txirrendulario 19 urterekin 3. postuen Espainiako bueltan, iaz 4. izan zen, aurten Tirrena Adriatikon Binegoren itzaletik ateratzeko ahalegin egin zuen bakarra bera izan zen. Txirrendulari aparta, naturaren ukitu berezia duen gizona da, eta itzulian ari gara hori guztia ikusten eta frogatzen. Urkaregin, 17 kilometrora utzi du Eskilmose atzean Juan Ayusok, eta mugimendu erabakigarria izan dezakegu. Itzuli erabakiko duen mugimendua zuzen Ayusok egin berri duena. Hemen Pelloren taldea dau. Eta horre, ematen ari da Ayuso, ematen gurpilera Carlos Rodríguez eta ondoratuta Eskilmose ezin du, handitzen ari da tartea. Pello eta Igor Arrieta gor segitzen du esango nuke, Del Tororekin batera. Igor Arrieta da bai. 18 segundo une honetan itzulia aurrean dago Juan Ayusorentzat da mendeurreneko itzulia une honetan. Liderra Eskilmose. Eta hor Suler eratzean, Marc Suler, onleirekin batera. Suler ere hazi ingo dago ikusita, Usabiaga Eskilmosen gurpila irauteko gai dela ikusita, taldekide aurretik. Bai, gaur uari borobila ateratzen ari zaio egiten ari diren jokoa. Benetan borobila, aurrena iesaldian Box eta Igor Arrieta sartu dituzte, gero Sulerrekin zubilan egin dute, Igor Arrieta gustu da, gero Ayusok menderatu izan du, Sulerrek lan bikaina egin du, hau da, talde osoaren jorraketarekin ari dira garaipena bilatzen ua etaldeko txirrendulariak. Inguruetan irabazi zuen gizon honek. Orain Carlos Rodríguez lankidetza ere badu Ayusok, interesak berbera dira, onak binetzat ona da egoera hau, eta hor lankidetzan ari da orain errelebo ematen Carlos Rodríguez. Normal bezala, une honetan podiumean egongo litzateke. Inguruetan irabaztekoa da, Mailabian etapa irabaztekoa da, une honetan Ayusorekin doan gizona, Carlos Rodríguez, Andaluziarra. Gaur Eskilmose berak ez du nahikoa indarri izan Ayusori eusteko. Taldea lan bikaina egin dio, buruz-buruko lehian menderatu. Usardia erakutsi duen, izua igotzen hasi. Horrekin harritu nahi ni. Egia da atzo moniketan oso ikusi nuela. Egia da neuk uste nuela gaur buruz-buruko lehian ez zutela menderatuko. Erratuta nengoen, izuan gora, Juan Ayusok, aurrez aurreko eta aldegin baitio. Eta urkaregin gora askoz ere mendate aulagoan, aurrez aurreko, eta nabarmen menderatu du Juan Ayusok, Eskilmose beraz, ez dut uste inolako aitzakiarik eta orbaini jarriko dionik, lortzen baldin badu bentzat, eta ez diru dinor galeraziko duenik Juan Ayusok garaipena. Orain urrena itzule irabazitako Espainiarra Alejandro Valverde da, 2017an irabazi zuen Alejandro Valverde, urteatan Espainiarrek 2 sartu zituzten podiumean, Valverde eta Contador, 3. Jon Izagirre izan zen, Ayuso eta Carlos Rodríguez ditugu. Itzuliko azken mendatean, lasterketa buruan, tartea gizentzen ari da bikotea 25 segundora Eskilmose onlirekin eta Marc Sulerrekin. Zuloan ondoratzen ari da. Ez nabarmen, ez da arama errimo oso aula, ez da bere pedalkolpea erabat indargea, baina Ayusoren askoz ere biziagoa, bortitzagoa eta indartsuagoa da. Eta artxiboetan begiratzeko izango da, itzulia. Etapa honetan, Urkaregik, horrelako epaia, inoiz ikusi duen ikusteko izango da. Urkaregi izatez, mendate aula da, baina indarrez ere hori zegoen nonbait aul, izuan gora eta bera dena manda Eskilmose Danimarkarra. Ayuso jarri genuen, itzuli hasi zenean nolabait ere
goi mailako laukoan, Bine goi-goian, gero Roglic, Evenepoel eta Ayuso, beste hirurak erori batek eraman ditu etxera, Ayuso hor dago iragarpena betetzen. Larri dabil, berriz ere sartu da, Krasbigen gurpilean. Pello aurrean, Pello, seikote honen buruan jarrita. Minutu eta 18 segundora. Atzerapen handiarekin. Maillot urdinarekin, gazterik onenaren maillotarekin ari da etapa egiten, ibili da egun hauetan, Juan Ayuso eta Zerda eta Ibarren amaitu eta maillot horia izango du. Eta UAEk irabazi du partida. UAEk zeukan. Ondo jokatuta. UAEk zeukan partida irabazteko. Karta oso zituen. Hori da, aukerarik handiena zituen kartak UAErenak ziren dudari gabeaz markatu beharrekoak eta alaxiari da gertatzen gaur. Ez da beti izaten Arbelean denek prestatzen dute zerbait, gero esan duguna, Arbeletik errepidera jauzi handia dago. Gaur UAEk Arbelean prestatutakoa errepidean gauzatu izan du eta hemen da emaitza. Azken mendatean, minutu erdira darama Ayusok Eskimoserekiko tartea. Arbelaren eta errepideren artean uzarri lana ahalmenak egiten du. Hain ibilbide gogorrean eta gaur UAEk garaipen handi batek eskatzen dituen osagarri guztiak izan ditu neurrian. Arbela eta Arbeleko errepidea marrazteko gaitasuna. Segunduko zuloa. Eta gaina. Lehen gainera Eskilmosek aurrekoekin bat egiteko izan duen laguntzaile orain kontrari bihurtu zaio. Lehen Carlos Rodríguezek eman dizkio errelebo batzuk eta jetxieran lana arkere egin du, baina orain aurkari bilakatu zaio. Eta egoeraren kontra, erabat kontra gainera, eta izearen kontra Eskilmose. Atzerapena pilatuz. Konponbide txarra dauka une honetan, minutu erdiko atzerapen horrek Eskilmoserentzat geratzen diren 12 kilometro terdi hauetan. Jetxiera oso teknikoa Elgoibarra eta gero gorantz egiten duen sasi ordeka Ibarraino. Kontutan hartu behar du gainera, Juan Ayuso erlojuaren kontrako saian oso ondo moldatzen dela, eta hori Irungo erlojuaren kontrako saian bakarrik ez genuen ikusi, eta han bakarrik etzen frogauta gelditu, esan genuen orduan ere, iaz, Suitzan, lesio batetik atera ostean, Evenepoel menderatu zuela beste, eta aurten Tirrena Adriatikon, Filipo Gana bi aldiz munduko txapeldun izandako txirrindularia, baino gehiago izan zela oraintxe lasterketa buruan elastiko urdinarekin ahalegin betean ikusten duzuen, erraia botatzen ari den txirrindulari bikaina. Ari dira konpontzen, oso ondo ere. Diego baitute saria. Eta orain urrenare Carlos Rodríguez, UAEko gizon batekin izan zen. Lasterketa buruan, hemen itzulian, garaipenaren jokoan. Gaur etapa ez ezik, podiumean lekutxo bat egiteko moduan da. Ineosko Espainiarra. 35. Atxier oso sigisatsua du urkaregik. Eskuin ezker erraitxurakoak, motelak ondo ikusten direna batzuk, itxuagoak besteak. Baina hor antolakuntzak ikusten duzue ondo iragarreta duzka, señalizatuta. Pello Biloren taldeak, atzerapena baita, gero eta hundiagoa. Hemen lasterketa burua. Erreleboetan hartu man honean. Bosta xolako dio etapa Carlos Rodríguezek eramatea Juan Ayusori, baina behar bada bera, gaztea eta oldarkorra izanik, garaipena lehiatzeko intentzioarekin izan daiteke, batedaki
Garai bateko ohitura izaten zen horrelakoetan batek salkapen nagusia besteak etapa eramatea, gaur egungo gazte hauek eurak ari dira beraien legeak ezartzen, eta euskalo buruan ze arau eta gogo eramango duen Juan Ayusok. Ayuso gaurten Golturrean, Tirreno Adriatikoan, irabazi zuen erlojupekoa, aurrez Ardetxeko klasikoa irabazi zuen Ayusok. Ayuso giaz Golturrean, astebeteko lasterketan Suitzan, eskimosek irabaztako lasterketan Albulako etapa irabazi zuen, mendiko etapa. Eta Rodriguezen garaipenik handiena duere gabe, Turreko etapa, Mozkineko etapa da, itzulian Maiabiko etapa doka Rodriguezek. Eta gaur etapa eta podiumean leku bat egiteko aukera dauka. 36, 35, hortxe dabil tartea. Jetxira bete-betean, batzuk zein besteak. Espainiarrak lasterketa buruan, karlanean, elkar ondo hartuta. Eta atzean, tarteka onli pasatzen da, atzean gehienen Eskimose, atzean Gurpilen daramate Zuler, normala den bezala. Zoragarria, ikusten ari garen etapa, goi mailako txirrendularitza, honen joan ziren, Roglic, Evenepoel eta Binego, baina haiek dabiltzen bitartean, haien itzalean behar izaten duten txirrendulariak ari dire gaur diztira egiten, eta txalotzeko da zenbait zuzendarik egin duten planteamentu horri atera dioten etekina, esan karta horiekin joko ona egitea ere errazagoa izaten da eta. Atzera begiratzen du Eskimosek. Elgoi bartik Eibarra bitartekoa luzegin bertzeo Eskimoseri. Pelloren taldea. Krasbikari datzen galitzen hor. Ekin bat beldurtuta edo. Beno, itzulia gauza dauden bezala, Ayusorentzat izango da. Besteak dira Elgoibarren. Ja, totale sartu da barrutik. Rodriguez. Espainiako bueltan podiuma du, Ayuso, bere aurreneko partaidetzan. Iaz ere gintzen Espainiako buelta, iaz podiumetik kanpora geratu zen. Kirinoa irabaztako gizona, Juan Ayuso, 2028 artekoa sinatua dauka UAE-rekin. Aurtengoaz, gainera, beste 4 urte alegia. Eta dudari gabe, bere garaipena izango da. Itzule irabazten badu, garaipenak baditu, kulturan etapa garaipenak baditu, aurten bertan Tirreno Adriatikoan, Erromandian irabaztakoa da, Suitzan irabazi zuen iaz, Suitzan bigarren amaitu zuen iaz, Eskimosen atzetik, aurten Pogačarren atzetik, bigarren amaitu du Tirreno Adriatikoan, Euskal Herrian Getxon irabazi zuen, orain 2 urte. Esan bezala bere garaipenik haundienaren atarian da une honetan, Juan Ayuso. Feisten du Carlos Rodriguezek, hori Juspleinen ere ikusi genuen, Sabiaga Morzina bidean, Morzingo jetxiera nola egin zuen lasterketa buruan. Eta ustekabean nola menderatu zituen txirrendulari guztia, garaipen handia lortuta aldez aurretik Morzinen bertan, Jon Izagirrek garaipena lortako helmuga berberean, eta gaur ere izuan bera, esku ona eskaini dio, Eskimoseri, Eskimose bera bakarrik, uste duz, gerturatu bai, baina nekez egin zakela bat aurreko taldetxoarekin, Ayusorekin, baina Carlos Rodriguezen laguntza erabakigarria izan da, hori bai gero, ez du indarrik izan eta urkaregin, 3. mailako mendate etzan antzekoan ere, ezin izan dio gizonik indartxoenari jarraitu txirrendulari Danimarkarrak. Bueno, hauek jetxira bukatu dute. Elgoibartik Maltzagara eta Maltzagatik Eibarra eta denak gorantza, eta onli, Gurpila galtzeko zorian onli, Zuler gainean du, Matias Eskimosek. Albiste guztiak dira onak Juan Ayusorentzat. 6 kilometro baino ez dira falta, diferentzia handitzen ari da, Carlos Rodriguezen erreleboak baditu,
eta horiek ezaugarri asko dira alde. Eta aldiz dena kontra Eskilmoserentzat. Indarge gelditu da, Zuler darama bere aurkariaren taldekidea gurpilean, diferentzia handitzen ari da, albiste txarrak dira egoera irautzeko. Elgoi Barremen. Elgoi Barren irabazi zuen Aitor Rosak itzulia. Aurrekoan berritu genuen 2002ko itzulia, Altsasko etapa gogoan garria itzaki genuela. Ba, itzuliak amaia hemen izan zuen eta erlojupeko izan zen gainera hemen. Etapago izan eta arratsaldean erlojupekoa. Eta bietan, David Etxebarriak irabazi zuen. Bi Espainiar gazte doatxu hor hitz egin dute segurazki, hor uste dute erabaki dutela etapa garaipenaren jokoa. Baiezkoa egiten iruditu baitzait buruarekin Carlos Rodríguez. Begira, podiuma nola genuken une honetan. Eta bigarren postua orantxe, arriskuan dauka Eskilmosek. Podiumeko bigarrena ere arriskuan dauka. Ayuso eta Rodríguez. Pentsa gaurko etapak, 50 segundura zegoen txirrendulari bat, Carlos Rodríguez, noraino eraman duen. Zeinen gutxiren baitan zegoen. Erreferentzia eska, Ayuso, motozaleari. 58 izan dio, albiste hona da, albiste diferentzia handia baita. Hau segundoko galera dauka Eskilmoserekiko, sailkapen nagusian, 57 unoenetan errepidean, eta azken 5 kilometroetan sartuta, seguro da, Juan Ayuso. Altsasura bidean, erori egintzen Altsasura bidean, erori eta gero, erori kezkarre utzi zuen bizikleta gainean, behar bezala postura hartu ezin da, mailatuta, zauriz josita, berezik urradurak izan zituen zorionez, hori besterik ez, eta ez du arazorik izan, ondorengo egunetan. Bere maila erakusteko, bere aurreneko partaidetzan, aurreneko zari da, Euskal Herriko itzulia egiten, Juan Ayuso, bigarrenez Eskilmose, iaz buruz buru izan ziren, Suitzako turrean, iazko Danimarkarrak, irabazi zuen. Eta Zuler oraindik gurpilean, eguna izan du gaur Mar Zulerrek. Etapa egin du talde osoak. Etapa egin du eta Hemen Magnalti izango da, Xavier? Bai, Magnalti da. Del Toro eta Magnalti. Urrunera Arrieta otezi joan, baina Arrieta geratu den lekuan geratuta zinezkoa zen, izua hauen inguruan pasatzea. Eta nonbait jarri dute, Arrieta, baina ez, hor Del Tororekin doan UAEko bestea, estatu batu horra da. Beno, itzuliko azken kilometroak. Kito aurtengo itzulia, Kito mendeurreneko itzulia. Mendeurrenekoa edo erorikoen itzulia edo ez dakit. Bai, uste dut argazki hori geldituko dela. Ze titulorekin pasako den aurtengoa. Eskilmose sailkapen nagusiko soka bigarren postu hori daukionez, bere alde eramaten ari da, baina gero gainzariak ere badaude, beraz guztiaren beharra izango du. Eta Rodríguezek 10 izango ditu seguruenik, 10 izango ditu, beraz kontuak ateratzeko 39 segundora esan beharko dugu Eskilmose. 39 ez, 40 segundora, 50 baitago. Hemen Pello, Izarri del Toro, Magnalti, Molema, Esteban Chávez. Euskaldun ikonena, Pello Bilbao. Beste behin orezko postuetan. Beste behin podiumetik kanpora ordea. Eta Jon Izagirre falta da. Bai. Jon Izagirre gaurten ezin izan du borobildu. Beste urte batzuetan bezala 6 podium baditu itzulian, bera da Euskal Txirrendularitzan palmaresik onena duena dabiltzanen artean, garaipenak, etapa garaipenak, podiunak, baina urten ezin izan du borobildu Miguel Indurain sarian laugarren postuarekin hasitako ondorengo astea. Eta Euskal Herriko astea, bere osotasunean, UAErentzat izango da. Indurain saria Magnaltiekin irabazi zuen.
Eta itzulia Ayusorekin. Esan duguna, aspaldiko partez, Espainiar bat, itzulian, aurrenako postuan. Itzuliko, azken etapari 2 kilometro eta erdi baino zezkio falta, baina Pairrube, emakumezkoen Pairrube Fermin, amaitu berria da. Eta esan egin behar dugu, Xabiaga. Lotte Kopekik irabazi du. Lotte Kopeki, Flandriarrak irabazi du Paris-Roubaix. Bai, baitak jende asko... Ez jakinean... Gustora, hoi izaten dela gero ikusteko. Baina beno. Bakatu galdute. Informazioa ematea dagokigu eta esan bezala. Paris-Roubaix emakumezkoena, Kopekik irabazi du eta gizonezkoena, bihar zuzenean jarraitu ahal izango duzue, ete baten eguerdian hasita. Hau da, asmatu ezina daukaguna, batzuk jakin egina izaten dute, beste batzuekin ez, eta denen guztua ezin egin gu hemen. Naita, egin dut mantxo esan aurreko pausatxo hori, entzuna jetzuenak, belarria tapatzeko bete izan zezan, egin goltzuen. Eskimose, behin-behineko saikapenean, hortxe da, 5 segundogatik. Baina 10 segundu jasotzen dituenean, Carlos Rodríguez postuak alde ingo dio. Eta hauek azken kilometroan sartzear dira Ibarko kaleetan, Juan Ayuso eta Carlos Rodríguez aze etapa egin duten biek ala biek. Eta azkenean, segurazki, oraindik ez dira elmugaratu. Baina gure ustea betetzen baldin badira Ineosek azkenean, Haiterrekin lortu etzuena, Carlos Rodríguezekin lortuko duela ematen du eta itzulian bigarren garaipena izango dule Mañarian erdietxia baita Andaluziarra. Atzo ere mugitu zen, Amori eta Txanoko azken tartean mugitu zen. Pero garaipen politana izango du, beste bat. Almuñekarkoak. Turrean etapa irabazitako mutilak, Ineosko Andaluziarrak. Azken kilometroan. Biek izango dute saria gaur hemen, Eibarko helmugan. Bada hor berriketa eta solasaldia, Fermin. Eta gize erabaki behar duten azkenean. Erabakita izango aldute honezkero, bestela. Hemen 3. posturako esprina izango da. Eta Eskimosek, Erne bigarren postua kilikolo baitauka. Juan Ayusoren etxekoek edo nonbait zerbait bazakiten, atzo gurasoak eta jakin dugu, Amorebietako Uxarte Sagardotegian ospatuta direla, garaipena. Ez da ospatu, afalduak gintzat. Ospaizen aurreratu eta beraz. Ondo gintzuten, ez da ospatu. Hemen dira, Carlos Rodríguez eta Juan Ayuso. Eta Rodríguez aurretik, eta ala izango da. Ez da esprintik. Gurpilean sartuko da Ayuso, eta etapa Rodríguez entzat, itzulia Ayusorentzat. Mendeurreneko itzulia Juan Ayusorentzat. Azken etapa itzulian bigarren etapa du Carlos Rodríguez. Eta bigarren postuaren bila, azken metrora arte ahalegin betean, sailkapen nagusian, Ayusoren atzetik bigarren amaitu nahi duela eta. 40 segundo aurretik sartu behar du Eskimosek podiumeko bigarren postuari eusteko. 40 segundotik gorako atzerapena. Rodríguezen mesedetan izango da. Hogeita 10 segundo, 10 geratzen zaizkio. Bost. Ez. Berroita bat. Hortxe-hortxea da. Mila ez begiratu, Fermin. Hortxe-hortxea da, azkenerako. Garaia. Juan Ayuso. Txekoak denak, Zakurra ere karri dute. Txerrendularitza bakarrik ez, gizarteare aldatzen ari da. Garai batekoak podionera bakarrik gotzen ziren. Gero ondorengoak, seme alabekin hasi ziren eta orain animaliekin igotzen hasi dira beste batzuk. Magnati, Molema, Pello, Chávez. Molema.
Molema minutu terdira. Beno, itxaron egingo dugu. Ja, zenbateko atzerapena izan duen Eskilmosek, segun jaten baitan dago. Del Toro hemen orain. Podiumeko bigarren postua. Hementxe ailegaera, azterketa buruan izan diren bi Espainiarren ailegaera. Ez da esprinik izan. Adostuta ekarri dute etapa amaiera. 2028 arteko kontrata du Juan Ayuso. Pentsa zenbaterainako itxaropena duten txirrendulari horrekiko. Maila duenez, bere lehen urtean, Espainiako bueltan 3. postuan sailkatu zen. Iaz laugarren, aurten dagoeneko, denboraldiko 3. garaipena erdietsi du. Garaipenik handiena. Orain arteko Tirreno Adriatikoko etapa errojoren kontrako saioa, Bukles Suradeš egun bateko lasterketa irabazi zuen, baina hau da zalantzari gabe, bere lehendabiziko sailkapen nagusia itzuli batean, eta Bulturreko garaipena gainera. Carlos Rodríguez, enhorabuena por la victoria. ¿Qué manera de poner colofón a esta Itzulia? Sí, la verdad que creo que es difícil terminar mejor. Obviamente si hubiese ganado la general hubiese sido la mejor forma, pero bueno, muy contento con haber ganado la etapa, que Juan haya ganado la general, la verdad que se lo merece, ha estado fortísimo hoy y bueno, muy contento, dar las gracias al equipo por creer en mí, por el apoyo y nada, a celebrar con ellos que se lo merecen. Han confluido los intereses, las de Ayuso y tus intereses han confluido. ¿Perdón? Han confluido los intereses, ¿no? Los intereses de Ayuso y los tuyos. Sí, obviamente él se estaba jugando a la general, estaba muy cerca y conmigo contaba con un apoyo que sabía que le iba a ayudar todo lo que pudiese. Él me iba a dejar la victoria de etapa como ha sido al final y nada, agradecérselo, pero bueno, intereses comunes que no han salido bien a los dos la jugada al final. Y como regalo vas a subir al podio. Sí, al final, segundo peldaño, que ¿quién me lo iba a decir? La verdad es que tampoco es la mejor manera, habiéndose ido los grandes favoritos. La verdad que le deseo la más pronta recuperación, que vuelvan fuertes como son ellos y desde aquí mandarle mucho ánimo. Enhorabuena y gracias. Muchas gracias. Etapa egin du Carlos Rodríguez berak ere. Hortxe duzu sailkapena. Bigarren Juan Ayuso, 3. Marc Suller, 41 segundura. Matias Eskilmose gaur arteko liderrak ere atzerapen.
Gainera taldea aldaketa egingo zuela, baina azkenean Ineos Grenadiers taldean geratzea erabaki zuen Carlos Rodríguez. UAE talderik onena, aldearekin gainera izan da, talderik onena. UAE Emire Herrietako taldea. Gaila eman dute. Ayuso, ala Magnaltik, Del Toro, Sulerrek, Igor Arrietak, Pax Herberetarrak, denak ibili dira. Eta laster izango baituzu hemen protagonistekin, amaitu baita Mendeurreneko itzulia, Irunen hasi zen itzulia Rojupeko saioarekin, beste izen batzuk izan genituen. Hasi zenean, azken podiumerako beste hautagai batzuk genituen, guk ez ezik mundu guztiak eta beste protagonista batzuk izan ditugu. Ala beharrez, azken podium honetan Jonathan Castroviejorekin da, gure lankide aurrera beraz. León. Bueno, Jonathan, ha ganado el UAE, pero si hay algún otro equipo que ha ganado hoy, habéis sido vosotros, Ineos. No sé qué valoración haces de la Itzulia y de esta etapa concretamente. Bueno, no sé los resultados exactamente. Ganador de etapa Carlos y segundo en la general. Ah, bien, muy bien. Bueno, la verdad que, pues mira, la Itzulia empezó torcida con la caída de Tom antes de salir y que era un poco el líder, ¿no? para esta Itzulia. Carlos venía de estar enfermo y la verdad que venía con muchas dudas. Yo le dije que este último día le venías muy bien. Al llegar un poquito corto de forma, yo creo que iba a recuperar bien estos días y hoy la verdad, ayer ya se encontró muy bien, tenía mucha confianza en él. Y en Isua, bueno, yo le he dicho, oye, haz todo lo que puedas, que yo creo que la gente va muy tocada, ¿no? Ayer fue un día muy rápido con el Amorebieta y yo creo que la gente lo ha acusado, ¿no? Y además con el calor que le va bien también. Y nada, me alegro. Es que ricasco eta sorteo. Bai, Fermín. Pozik, irri bartxu, egongo ez da ba. Aurrera, Alfonso, aurrera. José Fernández Matxin daukagu gurekin. Bueno, Josean, enhorabuena por la victoria. Os ha salido todo bordado, ¿eh? La verdad que hoy han hecho los ciclistas una etapa de auténtico, ha salido perfecta porque era la planificación, intentar meter a Bax y a Arrieta en la fuga, arrancar en la subida más dura que era Gravelín con Marc Soler, esperar primero con Bax al final de la bajada, esperar con Arrieta después. Sí es cierto que habíamos planificado que arrancase primero Torito y después Ayuso. Ayuso ha visto el momento y ha anticipado incluso a Torito y luego esperar Soler a Ayuso e intentar soltar. Es cierto que en la bajada entra Esquelmos, que no era lo previsto, pero luego hemos visto que ha sufrido para poder entrar y incluso Juan ha dicho en ese momento a Marc que trabaja fuerte, que arranco a pie de puerta, así ha sido, e incluso luego Marc ha tenido el carácter, el compañerismo, la sabiduría y la tranquilidad para sufrir y ponerte a rueda del líder sabiendo que estás cubriendo a tu compañero delante. La verdad que el factor psicológico, aparte de tener muchas piernas, ha sido factor importante, pero sobre todo el concepto de equipo. Han creído en el equipo, han creído en trabajar, cada uno en su momento, cada uno en su espacio, y lo único que tengo son admiración por ellos y respeto y agradecimiento. Estoy encantado. Tras el ataque de San Miguel en Urcaregui de Ayuso, bueno, se ha juntado Carlos Rodríguez. Confluían los intereses, ¿no? Ha venido perfecto la colaboración de Carlos Rodríguez. Sí, está claro. Hemos hablado de tener una comunicación con él, que había, bueno, ¿por qué no? Él también se ponía segundo en la general, había muchos intereses, hay una muy buena relación. Aunque también me acuerdo una etapa donde Carlos Rodríguez fue a rueda muchísimo tiempo y ganó una etapa, y Marc Soler, bueno, pues no pudo hacer ni segundo. Entonces, bueno, siempre te vienen esos recuerdos, sobre todo la memoria hay que tenerla siempre despierta. ¿Qué supone esta victoria para Juan Ayuso? Los grandes favoritos en teoría se habían caído. ¿Qué supone esta victoria para un joven como Juan Ayuso? Pues supone, mira, la verdad que yo no hablo en la radio, hablaba Guidi, pero he cogido la radio para decirle que ha trabajado muy duro por conseguir esto, por estar en esta situación. Ha tenido muchos problemas el año pasado, ha sufrido mucho, ha estado mucho tiempo con esa tensión, con ese nerviosismo, con esa imposibilidad de poder entrenar, de poder montar en bici, y todos esos momentos hay que recordarlos ahora, porque siempre un momento bueno recompensa a todos los malos. Una gloria da por
convalida prácticamente 6 meses de situación muy complicada, donde había situaciones muy tensas, sobre todo por ese sufrimiento en el talón de Aquiles, donde ha estado prácticamente hasta Romandía el año pasado sin correr, y todos estos sacrificios se ven compensados con una victoria como hoy. Y para ti, como director de aquí, ¿qué supone? Ganar la Itzulia con un corredor que bueno, no solo con él, ¿no? Imaginaos el trabajo que ha hecho Marc, imaginaos el trabajo que ha hecho Arrieta, Bax ha creído, se han movido al principio, se han sacrificado por los compañeros, han sabido que cada momento tenían su espacio y su timing, lo hemos respetado, hemos hecho nuestra carrera sin mirar al resto de los rivales y hemos creído en nosotros mismos y yo creo que la recompensa es la victoria. Eskerrik asko. Matxin, Josan Basauritarra, pozik. Hemen itzulian gehiagotan ere pozik amaieran ezagutu izan dugu. Orduan Saunier du Balentzebilen. Koborekin, Gomez Martxantarekin. Itzulia baitu bere palmaresean, bere palmares partikularrean. Josan Fernandez Matxinek. Ayusorekin irabazi du UAEk. Pogatxarrekin ikaragarriak ari da egiten. Pogatxarrik ez da izan hemen. Pogatxarren beharrik ez da izan. Itzulia irabazteko, gero esan behar da, Itzulia berezi xamar joan dela, egunez egun erorikoek markatu dute, aurten lasterketaren bilakaera, baina beno, Ayuso ailegatu eta egin behartzen egin du, errematatu urkarekin, aurrena izuan mugitu da bebetik, eta zer da, eta urrengo erritmo aldaketa urkaregin egin du, eta erabakigarri izan da, eta urkaregin lehenera ipatu du emanaldean, gutxitan hautsiko zuen lasterketa zaila. Nik uste dut Juan Ayuso gizonek indartsuan izan dela zalantzari gabe. Izan ere, ataka estuan jartzen ari ziren Eskilmose, baina gero buruz-buruko lehiarekin menderatu du. Aurrena izuan, eta gero ondoren urkaregin. Eta beraz, uste dut ez dagoela inolako zalantzarik, gelditu diren txirrindularen artean Juan Ayuso izan dela gizonek indartsuena, eta ez soilik talde estrategiatik, baita buruz-buruko lehian ere gizonek indartsuena izan delako. Ayuso nagusi, Ayuso gaztea nagusi, sailkapen nagusian eta beste gazte bat hemen, hau ere gaztea baita, estimazio handia izan zuen iaz, Xabier kontratu amaiera zuela eta Movistarrek bazirudien ia lotuta zuela, baina ara eta ona eta ara, azkenean, inozen geratzea erabaki zen. Eta nik uste dut bera ondo ezagutzen dutela, berarekin pazientziaz lana egiteko borondatea badute, eta lehen urtean turrean ikusi zenolako gaitasuna izan lezaken. Uste dut goi mailako talde batean, 3 asteko itzuli batean, lider erantzunkizun hartzeko moduko gaitasuna baduela, eta pixkanaka azteko prozesu horretan ere bere buruarengan konfiantza gehiago izango du Carlos Rodríguezek, eta Egan Bernal oraindik behar bezala errekuperatu gabe dagoelarik, eta Geraint Thomas ere onenak eman eta zertxobait bera egiten hasita dagoelarik uste dut Ineosek itzuli handietarako etorkizunan izango duen apusturik seriona gaur-gaurkoz gizon hau izango dela. Carlos Rodríguez. Atzo etapa irabazteko mugimendua eskaini zuen Amorio eta Txanoko ailegaeran Carlos Rodríguezek. Eta gaur irabazi egin du. Eta gaur ere meritu handiko lasterketa egin du. Urkare ingora, hor izan da, Ayusok erritmoa bizitu duenan gurpilean sartu den bakarra izan da Eskilmose berak ikusi du. Ayusok nola jo duen, baina ez du indarrik izan. Irteteko eta eusteko gurpilean sartzeko. Hemen dute berez ere errepikatuta. Hortxe unea. Horna gainera, Eskilmose bera saiatu da, Eskilmoseren gurpilean zijoan Carlos Rodríguez, baina hor ezkerraldera egin du, hanketako mina eraman ezin da Eskilmose liderrak, eta erritmo aldaketa egiteko gaitasuna izan duen gizon bakarra Carlos Rodríguez izan da. Gainera uste dut oso lege honea jokatu duela, zeren azkenean ikusi da, Juan Ayusori lagundu diola erreleboak eta maten, baina aldez aurretik hori baino lehenago, izua jaisterakoan ikusi da Eskilmoseri ere lagundu diola. Beraz alderdi horretatik Carlos Rodríguezek bere interesak defendatu ditu eta horregatik eraman du etapa garaipena eta sailkapen nagusiko 2. postua. Eta hemen duze, sailkapen nagusiko garailea gaztea 21 urte, txapela jantzia da, getxoko zirkuitua irabaztako mutila da Juan Ayuso. Sortu, Bartzelonan sortu zen, baina umetan estatu batuetara joan zen bizitzera, eta gero itzuli zenean estatu batuetatik Europara alakanten.
Orain uste dut Andorran eta bizi direla, aita ekonomilaria du eta aitaren lanagatik joan ziren Estatu Batuetara, aita gainera txirrindularitzari porrokatua izateaz batera, zuzendari ere bada, eta bere arreba, nolabait ere, familia osoa kirolea murgilduta dagoela erakusten duelarik, saskibaloian ibiltzen dena da. Beraz, bera Estatu Batuetan urte batzuetan egon zen, gero berriro Espainiara joan eta orain Andorran bizi den txirrindularia, eta uste dut, ikusten zaiola Fermin, ez gorputzez bakarrik, bere adierazpenetan, bere adinak adierazten duena baino, heldutasun handiagoa duen txirrindularia dela. Eta du gainera bitartekari. Eta hirugarren posturako Danimarkako egungo txapelduna Matias Eskilmose. Azken etapan galdu du mailota Eskilmosek. Kirolege honean onartu duela esango nuke. Biak zoriondu ditu, beraz, hor ez dut uste tristurari dagoenik eta uste dut kirolegeak hala egintzen duela. Norbait zu baino gehiago izan baldin bada, aurkaria zoriontzea egokitzen dela. Baitu azken egunean itzuliak lehen ere galduta Eskilmosek, maila honetakorik ez. Iaz Suitza irabazi zuen Eskilmosek eta gaur horiarekin den Juan Ayuso menperatu zuen besteak beste Suitzako turrean. Hauxe da, mende aurreneko podiuma, Juan Ayuso, Carlos Rodríguez eta Matias Eskilmose. Eta orain agurra eskainiko dio dantzariak. Partaidetzan, maiotoria eta txapela Ayusorentzat. Fermin, eta azken etapa bitartean gauza gozo estu izan dira, baina denboraldi hasieratik ikusten ari gara Gulturreko lasterketak irabazten ari diren Pogačar eta Binego zenbaterainoko diferentziak ateratzen ari diren aurkariekiko. Ildo horretatik jarraitu duela esan genezake Juan Ayuso. Izan ere, orain arte gaur azpimarratu dugu, azpimarratzeko zelako, minutu batean 23 txirrindulari zeudela. 10. gaurko etaparen ostean 3 minututik gorako atzerapena lekutu du Juan Ayuso. Hortik atera kontuak, ze nagusitasun izan duen txirrindulari honek beste guztiekiko. Gaurko etapan 23 zeuden minutu baten barruan, gaur 10. ere 3 minututik atzera lekutu du. Bere nagustasuna, zalantzari gabea, goiti berakoa izan da. Alex Aramburu, 15. Hirugarren euskalduna izan da. Eskiotarra eta hor da podiumean maillot berdea irabazita. Ziklistarik regularrena izan da eskiotarra, ez du etaparik irabazi, penatxo izango du, aldatuko lukeela iruditzen zait, maillot berdea etapa batengatik. Valorazio positibo egitekotan uste dut Carlos Rodríguezenaren antzekoa egingo nukela bakoitza bere neurrian jarrita. Sasoi denboraldia, oraintxura arte, oso ondo ez eramanagatik, arrazoi desberdina tarteko, berezkoa duten txirrindulari hauek, eta Carlos Rodríguez eta Alex Aramburu bi adibide garbi direla esango nuke, oso denbora gutxian nabarmen egiten dutela gora. Itzuli hasitakoan baino hobeto amaitu dute, bai Carlos Rodríguezek eta baita Alex Aramburuk ere. Uste dut, ondori horrekin, ahoz apore gozo horrekin gelditu beharko lukela Movistar taldekoak. Eta mendiko garailea izango du gorain podiumean. Gizon ezaguna, haundia egin zuena, iaz bereziki.
azken egun honetan iesaldi harrapatu, eta hor da, Sepkus! Maitatua esango nuke gainera, Fermin, eta gaur hemen irteeran, zenbat ume eta guraso gerturatu zaizkio uste dut, berare gertuko egiten dela, mutil xaloa, eta txapeldun handi izaten dira, baina urrun xamar ikusten ditugu, uste dut Sepkusek bere humiltasun eta irrifar gozo horrekin jendea bihotzean harrapatzen ere asmatu duela aurreko urteetan, eta gaur Euskal Zalek hori ere erakutsi diotela. Helburu potoloak zituen Fismak itzulian, sari potoloa zuen helburu, eta, eskuitxik ez doa behintzat, mendiko saria eraman du Fismak. 25 punturekin lortu du garaipena, gaur arteko lidera Luis Menges 20 punturekin gelditu da, gero Isaac del Toro 15 punturekin, eta atentzio eman dit, badakit segurazki Maitekiro jarriko ziotela goitizen hori Isaac del Torori, Torito, bere ibilera ikusita Torito baino gehiago zezen zarra dagoela esango nukenik, Fermin, indarrari eta gaitasunari dagokionez. Hala ere, bakar bati gustatuko zitzaion Toritorena. Hala, Ayuso, gazterik onenaren maiotarekin ibili da, aste osoan, eta alatxe amaitu du. Eta, dudarik gabe, maiotik handiena ere berea du horia. 21 urte, Espainiako bueltan 3. eta 4. Tirrenon 2. eta gaur kulturrean, itzulian, garaipena. Oso goiztia retorritakoak dira, ez dakigu noiz joango diren, ez dakigu zer eginda joango diren, baina txirrendularitza, belaunaldi honek, goiti bera, goldea sartu eta erabat irauli duela, lasterketa ia orotan ari gara ikusten. Ayuso, del Toro, only, aurreneko 3 postuetan, leserf, kontuan hartu beharrekoa. Soudalgo ziklista gaztea, oso gaztea hau ere, eta talderik onena. UAE! Eta denek merezi dituzte txaloak, denek. Horre erdian Igor Arrieta. Bereziki Igor Arrietak, aze itzuli egin duen Arrietak. Uste dut talde horretan ez duela errenik egin. 7 aurrenekoetan 4 txirrendulari salkatu dira UAEkoak, nagustasuna ere batekoa izan da. Pogačar ez dagoen lekuan badakite euren aukerak behar bezala baliatu dituztela. Pogačar abiatzen denean denak horrelako garaipenak lortzen dituzten txirrendulariak ere haren talde langile lanetara mugatuko direlako, baina Pogačar ez dagoen lekuan ere UAEk oso goi mailako talde izaten jarraitzen duela erakutsi du itzuli honetan. Bahrein Victorious 2, Ineos 3, podiumeko postuetan, talden sailkapenean, hortxe. Eta beste behin esan behar dugu, talden sailkapena ikusten ari garela, koska handia dagoela Worldtourretik Prokontinental mailakoetara. Eta hemen Pellorentzat, saria gaur, Euskaldunik onena, Eibarko podium honetan, itzulian, ez du lortzen podiuma zapaltza, baina zapaldu behar du, Xavier, zapaldu behar du. Postu honak lortu dituzte bai Pellok eta beste behin ere Jon Izagirrek, baina aurten beste urte batzuetan hasi naiz lasterketa hauetan geratzen dela nabarmen. Worldtourraren eta gainerako talden artean zein nolako koskatzarra dagoen. Gero eta handiagoa esan genezake. Aipatu dugu gainera, aurrenekotik 10. gora ere zen nolako aldea dagoen atera kontua Worldtourretik 2. mailako taldetara. Papurrik ere ez dute uzten gainera. Saiatuena Zuler. Merezita du gaur katalanak saria. Taldeak etapa egin du eta Zuler izan da. Hor, erantzunkizun handi hartu eta iraunduena, maila harrigarria eman duena. Gogoratu, Eskimoserekin helmugaratzea lortu du, halako lanak egin eta gero Vilanova Geltrurko gizonak. Etapa berean bi eginkizun oso desberdin izan ditu. Lider eta talde langile. Eta biak, une bakoitzean izan duen aukerarekin oso ondo baliatu ditu.
Enekoitz da, hemen, Enekoitz azparren, iesaldietan asko mugitu da, aurreneko aukeratik, aurrenekoan kanbora bidean, anaiarekin batera, ibili zen iesaldian, eta gerora iesaldia alegin gehiago ere egin du Donostiarrak. Uste dute hiru euskal taldeek beraien aukerak ondo baliatu dituztela. Da, ibilbidea zegoen lekuan, protagonista izan dira hasierako iesaldietan sartuta. Gaur zegoen, hain etapa gogorrean, hainbesteko desnibel metatuarekin. Salkapena zegoen bezala egonda. Eta jokoan zegoena kontutan hartuta oso zail izango zela. Eta 22 laguneko iesaldia sortu denean, gonbidautako talde da txirrindulari bakar bat ere ez da izan. Denak uolturrekoak izan dira, uste dut, salbuespenen bat edo kenduta. Beraz, uste dut, hauek aukera zutenean, lehendabiziko etapetan, ibilbiderik gozuenean, euren buru erakutsi dute, ezin zaie duten mailarekin askoz gehiago eskatu. Hortxe, mailota jarriko dituzte orain. Mendeurreneko itzulian, mailotak nola geratu diren ikusiko dugu. Iazko buelta irabazi zuen gizona mendikoarekin. Durangon jaiotako mutila, estatu batuetako Durangon. Berde ere hor da, eskiotarra, euskalduna Alex Aramburu, horiarekin Espainiarra Juan Ayuso, Alakantekoa, naiz eta sortzez Bartzelonakoa, katalana den. Eta mailotik gabe, baina saria jaso duten gainerakoak ere hemen dira. Hor da Pello, hor da Enekoitz, hor da Zuler, hor dira denak, hor dira protagonista hundiak, mendeurreneko itzuliak izan dituen protagonista hundiak, eta guk hemen laster izan behar dugu, beste protagonista bat, gure setean. Bentxe, argazkirako euskaldunik onena, Pello Bilbao. Bueno, despedimos, ¿verdad? Nuestro campeón. Vamos a aprovechar que sea Juan Ayuso, ¿verdad? Oso gustora ez, bueno, aste osoan oso indartsu sentitu naiz, taldeari laguntzen, eta gaur, bueno, pixka gehiago ikusi zait, baino azkenean ezin hobea izan da lasterketa. Lasterketa ezin hobea, eta amaiera, errematea, nahi zenuten bezalako xa, Igor. Arbelean askotan esaten dugu, gauzak batera prestatzen dira, zaila izaten da gero, arbelean prestatutakoa errepidean azaleratzea. Zuek dena egin duzu, arbelean asmatu, taktikarekin eta errepidean gero hori gauzatu. Bai, azkenean autobusean hitz egiteana oso erraza da ez horitea. Baina gero, errepidean ateratzea eta atea dan bezala aitea oso zaila izatea, baina gaur oso pozik egon marko gea indako lanarekin eta lortutakoarekin. Igor, 3. itzule izan duzu. Itzulirik onena zalantzarik gabe. Aurrekotan ere agerraldiak izan dituzu itzulian. Ken Farmarekin bestera batera korritu izan duzu, normala den bezala, Ken Farmarekin. Hemen, jakina, hemen beste bete behar batzu zenituen, eta mailaz esango nuke itzulirik onena aldearekin egin duzula, ez, aurten? Bai, azkenean 3. urtea hemen ez, eta nik uste dut hori, mailarik onena aurten eman dudala, itzuli hontan, urte osoan, ez da egia da oso pozik nola. Hain talde handien egonda, horrelako txirrendulariekin eta garaipen handiak eskatzen zaizkizuela kontutan hartuta, presio hori nola daramazu, Igor?
bueno, azkenean presioa ni neu jartzen naizena da, ez? Eta, bueno, ni egia esan ondo eramate dut eta esperola jarraitzea. Eta presio hori, haundi edo txikia jartzen dizu zer buruari. Zenbat estutzen duzu errendimendu maila jakin bat lortzeko? Bueno, nik uste dut exigitzen naizela, ez? Baina azkenean kirolontan edo edozen kiroletan mai altuan egon nahi bazu, exigiu inberko zea. Antzeko galdera egin nion, Usabiaga, itzulia xe aurretik, erreportaje bat egitera gerturatu nintzenean, Ayusoren gana, eta esan nion, eta hain talde handia, eta halako aldaketa, eta zer moduz hartu zaituzte, zer moduz sentitzen zara, eta etxean bezala esan zidan, lagun artean bezala oso giro gozoa dukagu. Momentu bat, Igor, jarraituko dugu laster, Alfontxo hitzeske dugu, aurrera Alfontxo. Bai, gurekin dugu, Ales, Aranburu. Bueno, Ales, bukatu da itzulia, bueno, irrifarri batekin bukatu duzu, Bai, bueno, zer remedio, ez? Nahiko sufritu dugu, así que ya bukauta hor egun osoa alden ondo nahiten ibiligea, baina, bueno, ez da posibilitzen aurrena jatzea, baina, bueno, nahi alare nahiko guztua. Baina, saria eramango duzu etxera, mailote berde hau? Bai, azkenen, bueno, nahiko regular ibilina ez, etapa lehiatzen horri ibiligea buru belarri, 3. postu horrekin gelditzena ez altxasuko egun hortan, pedalkolpe honakin bukau nula, eta, bueno, baina ardena ibei da, intza pozini joa. Esperantza dago zu bardenetan, Ales? Bueno, egunez egun hemen hobeto aurkitzen junez, así que, bueno, baina errekuperau aste honetan, eta han sensazio golaxe zaitzen duen. Eskerrik asko guztiari. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta zorionak, Igor Arrietarekin ari gara hemen kontutan.
bajando y yo había ido a rueda de mi compañero y que bueno, me quedaba San Miguel aún para volver a intentarlo y así ha sido. ¿Qué supone esta victoria para ti? Mucho, ganar la general, mi primera general en World Tour, mi primera general en general en profesionales, que sea aquí en el País Vasco, es increíble. Nos ha dicho Machín que el año pasado pasaste muy mal con las lesiones. Esto es una recompensa, ¿no?, a todo el trabajo que has hecho. El año pasado, justo a estas alturas, estaba entrenando por las mismas carreteras que hemos pasado aquí en esta Itzulia, porque venía a Vitoria a ver a Miquel Sánchez para intentar recuperarme. Y por las mismas carreteras, un año después he podido ganar aquí, entonces sin duda es algo muy especial. ¿Y a partir de ahora qué? ¿Qué tienes en el calendario? Bueno, ahora tocan las Ardenas y Romandía, sigue siendo bueno, un bloque bastante cargado e importante de la temporada y espero seguir con esta forma y poder conseguir grandes resultados. Gracias y enhorabuena. Gracias. Juan Ayuso, debutari itzulian, eta bai, iaz hor pazurdeko arazoekin zen, garai honetan hemen hasiera batean parte hartzeko abaitzen, baina jakin genuen ezin izango zuela eta Gasteizen dagoen mediku batengana gerturatuta hemen inguruan ibili zen. Entrenatzen Juan Ayuso, Igor Arrietaren taldekidea, Igor, ospatzera, ala? Ospatu beharko da itzulia. Bai, azkenean irabazi dugu, oseak ospatu beharko da gaur. Oso ondo Igor Arrieta eskertzen dizugu, unaino etorri zana eta esan dagoa, zorionak. Eskerrik asko. Igor Arrieta Uarte Arakilgo semea, UAEn, gaur egun UAEn, bere 3. itzulian, esan da bezala, lan handia eginda da Igor Arrieta, eta hemen beste gonbidatu badugu. Euskaldunik onena, podiuma zapaltza ez du lortzen, zapaldu behar du, dabilen bezala, zapaldu behar du, harrapatu behar du. 6. Pello, Arratsaldeon. Hau, Arratsaldeon. Eta hau zaporea zer moduzkoa, 6. postu horrekin. Gehiago espero, etapa hasieran egon gara berbetan, eta, bueno, pixka gehiago espero gendu, mentzat etapa edo podiuma sartzea. Eta, bueno, azkenean, Euskaldun honena saria. Euskal Herrian dauden maila kontutan eukinde, ez da gutxi bez, Afizionatuetan, Pello, edozein herritako lasterketa irabazitak gustora izaten zineten, orain profesionaletan ez? Bai, konformatuko gara horrekin, eta, gainera, pixkat puntotxoa falta izan jat, kalitate puntu hori, freskura puntu hori arraten erantzun alizateko, baina gero ikusi dut, sentsazio honekin bukatu hotela etapa, eta horrek, itxaropen puntu bat emote hozte, Ardenei begira behintzat. Kalitate puntua falta izan zaizu edo sasoi puntuen, nola zaude sasoiari dagokionez? Sasoi puntuz bebai, pixka nire burua engainatu nahi izan dut, etxeko lasterketa izan da, neure burua konbentzitu puntu honean netorrela, baina egize da, Paris-Niza osteko entrenamenduak ez direla honenak izan, Paris-Nizan puntuz kanpo ibili nintzen, asko sufritu behar izan daben aurretik erdi gaixorik joan nintzelako, eta horri buelta ematea kosta bainaten. Eta entrenamendu aldeltik ez da izan itzuli datortzeko biderik onena, baina hemendik nik uste ondo urtengo nazela. Denbora hasi, ondo hasi zenuen. Bai Valentzian, ala Emire Herrietan, bietan ibili zinen podiumaren jokoan eta Paris-Nizan. Ze arazo izan duzu Paris-Nizan, hain ondo zibiltzeko, Pello? Emiratutan oso sentsazio honekin egon nintzen, eta garaipenetik gertu, baina gero hori gaixo jarri nintzen, Paris-Nizara erdizka joan, eta Paris-Nizarako lasterketa batera euneko unez joatea, akats bat da, azkenean bertan gorputz asko sufriazten da, eguraldi kondizioak gogorrak izan ziren, eta handik ikututa urte nintzen, eta behar baino denbora gehiago behar izan naben egoerari buelta emateko, eta itzulia horregon da, pizkat gorputza behartu naben, behar baino gehiago, eta akaso azkenengo 10 egunak ona etortzeko aurreko egunak ez dira perfektuak izan, ez? Goruntza daramazun bide honetan Ardenak une aproposean tokatuko zaizkizu? Nik uste baietz, azkenengo bertan izan nazen guztietan ez dut lortu puntuan heltzea, baina aurton sentitze dute gutxiagotik gehiago orantza joan zela Euskal Herriko itzulian, ez deu gehiagizko desgazteri besuposatu, beste urte batzutan baino etapa errazagoak izan die, beraz nik uste dute puntu honean ateratzen zela hemendik. Pello abetzen nuen ikusiko, zindua zen lekuan joan da, hau da, mugimendua, burkare ingora jodu Juan Ayuso, Carlos Rodríguez, hartu zei gurpilan eskilmose ez da gai izan.
Ayusoren gurpilean erantzuteko. Harritu zaitu? Harritu zaitu ona llegatu eta ikusi duzunean zein izan den emaitza? Bai, bueno, harritu nau denbora tarte ikusteak, ez? Eta baita ikusteak arraten gora zelako erritmoa jarri da benez. Hori da izan da gehien bat niri falta izan zaidana, ez? Gero ikusi otatzeko taldean erreleboan ondo pasatzen ibili garela eta ez nazela guztiz indarrak aituta heldu metara, baina arrateko erritmo hori, ez da nire esku egon gaur. Eta izugan gora, Eskilmose azpi-azpitik bera hasi da erritmoa markatzen eta gainera jendea gogor astintzen. Horrek harritu zaitu, uste zenuen lasaiago, zurrago jokatuko zuela? Bai, akaso esan hori bere papela, ez? Nik uste, mai gainean eukabilkada jotzeko asmo zein da bela hori, pixkat itxura emateko gehiago, ez? Baina, gero Xabierrek esaten da moduan kukuak oker jodio, ez? Eta oker jodio? Eta oker jodio? Hortxe, lasterketa buruan etorri diren Carlos Rodríguez eta Juan Ayuso bien artean, elkarlana bikaina izan da, normala zen bestalde, saria bientza baitzegoen helmugan, eta alaxe, tartea ondo gizenduta ekarri dute, eta azkenean, Andaluziara gainera lekutxo egin du, segundo bategatik izan bada ere, bigarren postuan amaitu du Rodríguezek Euskal Herriko itzulia. Pello, jarraitu egin beharko da, ez? Podiuma zapaldu arte jarraitu egin beharko da, ze horrezko postuetan amaitzen duzu beti itzulia, koska txoietan sartea beste zertzeizu falta hemen? Bai, lastimaz, urte askotan ondo heltzenaz, ibilbide aproposak badekotez, baina beti zoze falta, ez? Hemen podiuma zapaltzeko, gero ikusten dugu Jon Izagirre bezalako ziklistak ia urtero hor podiumera igota, baina ez da erraza, ez? Hemen sekulako maila egoten da urtero, eta urton honenak faltan be, ikusi dugu zelako erritmo gondan azken egun honetan. Zan ere, Pello, eta txantxa moduan zeuk aipatu zenuen, nolabait ere, zuen belaunaldiak emaitza hobeak ez lortzearen arrazoia. Lehen Alberto Contador, Alejandro Valverde, Frun eta hoiek geneuzkan. Eta orain unbuemoko hau dauzkagu. Beti bada zerbait? Bai, guk profesionatara salto mon gendunien, pizkat denbora gehiago behar izan gendun leku aiteko, eta hemen pasatu eta jarraian ja ofizioakin datoz, ez? Eta ez da erreza, ez? Baina, nik beste bideo bat egin aben, pizkanaka maila goruntza joan da, eta, holan nire karrera luzatzea lortu dut, disfrutatzea urterik urtera, eta ez dut gehiago eskatzen. Zu geldoan egosten diren babarrunak ere, hobeak izaten dira. Hori da. Ez, eta garrantzitsuna da, egiten ari dena, oraindik, gorantzako joeran ari dela egiten. Eta urteak badoaz, baina Pellok ere, gora segitzen du. Bai, ez da norberan buruari jako limiteri jarri behar, ez? Ikusiko harton be zozer desberdin asmatzeko gaina zen, eta emaitza honen bat lortzen dutenien, pizkat presio puntu hori gainetik kendu, eta lasaitasun gehiagokin korritzea nik uste dut mesedegarri izango dela. Ze goia jotzea bizilega da, Pello. Lehentxeago, geroxeago, goia jo behar duzu, baina zorionez, oraindik gorako joera horretan zaude. Iazko denboraldi horren lekuko. Bai, eta nik uste dut ondino eskuratzeko aukera dekotezen helburu batzuk bete bari dekotezela, eta horrek buruan dekotezen bitartien motivazio bat izango dut. Zeintzu dira? Volturreko itzuli bat irabaztea, behingoz, nik uste tokatzen dela, eta hori da pixkat nire utxunea, oinarte falta izan jatena, eta espero dut noizbait lortu alizatea. Eta guk hori gozatzea, Pello, zuk podiuma lortzen duzula ikusiz, gozatzea, guk eskertuko dugu. Bai, eskerrik asko. Zuk bai, baina jakintzazu guk ere eskertuko dugula, jende askok bezala, baitak egu jarraitzaile asko dituzula, gero eta gehiago, bazter guztietan gainera, Pello. Eta hori, iruditzen zait, zeuk ere antzeman duzula. Bai, azkenean, nik uste jenteak apresiatzen da bela, ez horre pelotoiko zaharrak, ondino gerrarako goz egotea, eta ez errenditzea, eta gazteak naizta horre lotxaga betorri, batzuk horre sendo jarraitzen dugu, eta hori benik uste jenteak apresiatzen da bela. Eutxi goiari, Pello. Eskerrik asko. Eta ardenak onak izan daitezela.
Bai, mi esker. Bahrein Victoriuseko Gernikarra Pello Bilbao, aurtengo itzuliko Euskaldunik onena, 6. amaitu du Pellok aurten itzulia. Eta gure zeta guzten ari denunean, jendea txaloka du. Jendea nola maite duen... Ez da harritzeko abestalde, Usabiaga, ez da harritzeko abestalde. Uste dute gainera, eta ez daukagu geuk esan beharrik, gure ikusentzulek Pello Bilbao oso ondo ezagutzen dute, beti dakite zeinen adirazpen zentzudunak egiten dituen, uste dut hankak eta gorputza bakarrik ez, burua ondo jarria duela, helburuak aukeratzeko garaian kirol ikuspegian ere ez duela kerik saltzen, errealista da, errealitatea zintzo onartzen du, aitortu egiten ditu bere doainak eta gabeziak, eta hori jendeari ailegatu egiten zaio. Bueno, agur esan beharko dugu, Xabier? Bane, Maillota zer? Maillota, ez dakit erakusteko aukerak izango dugun. Maillota gogoratuko dizuet, lehiaketan parte hartzeko gaur egin dugun galdera. Zein txapeldun handik kateatuko ditu aurten giroa eta turra eta aukerak irudira. Binego, Pogačar edo Ebenepul. Hori esan da, zozketan Maillota hau, eta honen bestez, kito esan beharko dugu. Mendeurreneko itzulia, eroriko itzulia bezala geratuko da historian, eta Mendeurreneko itzuli honetan, podiumean, gailurrean, Maillota horiarekin debutaria Juan Ayuso. Amaitu horretik, esan behar dugu, bihar ondo garela, Arbietako klasiko handiarekin izango garela zuzenean. Bestez, Xabier, kito, hala? Arratsaldeon, eta bihar arte. Izan ondo, Jaun Andreo, gortxe duzue, garailea, txapela buruan, Juan Ayuso, esan dakoa, ondo garela, bihar itzuliko gara, Paridurruberekin. Arratsaldeon Eibartik.